mendika, bukaera, bai. Nik hau. Bai, bini, ez duan. Eta zu hasi, Ez dakizu. hori da, ba, egiten dugu, Hemen, Zu erdian. aixe gaizki. Hori galdetzen. Nire, Ni hori zuti jarri naiteke baita ere, eta problema. A ber, bai, zu pini, ekarri apurtzuet. ei, Eutxe mungutzu. bimenu imeldu Hemen dago bat, zatia. Zu Bai, Lena. Cristina. Bai, Orduan zu mentzaiten. Gero, Zu mentzaite. Lehena zea da. Eta ni naiz azkena, orduan. Baina hitz egin behar duzu Eta- lehen. Bai, bakarrik ez, posible duzu argazki bat. Ni, Untxe mongutzu. J. Pierre. Cristina. Bai. Juanita, Kondo. ez dakit lekurik aurkituko duzun, Ez dakit. Kondo. Orduan, nik aurrena esango dute, arratsalde honetan etorriak eta hori. Hau handikan etxuin behar dugu, etorri arte. bueno, bai, xeruz. Are, berea da. Baina gero ni, bai, baina gero hau da hasieran eta gero bukaeran, orduan. Gero, bueno. Belarri ona, Jean-Pierre? A ver, jarriko naiz bezala emiren Atzian, ja. Bai. Lander eta auzapezaren Bai. Ala gelditu behar, leheno pasatu dira eta ala gelditu behar, Bai. guain da. Auzapezak ere bai badaki hori, Jean-Pierre? Gaudela hor. Bai, abixau, volumena. Volumen abixau. Ale, begida. Argazkia, Beste bat. beste prentza. Indu klik. Bai, oso ondo. Pillo bat hain. Eskerrik asko hain. Ordena badakizuen. Bai. Zuke bai, Ni Jean-Pierre eta gero. Eta ni zuratxeti, eta zuneratxeti, eta bide azkena. Hoxe. Beraz... Nik ja ez dut erakurko. Por cierto, hau nola izaten da? Nik ez dakit. Generala. Atzo egiten eta nioia, masatik atokatzen. Joseba, listo gaude? Joseba, listo? Generala, Ozego generala. Bai, baina, eta etxun. Eta auzapeza ez da, No, bajatu. Jean-Pierre, auzapezak badaki. Baina auzapeza. Hola, itxita, ez hau apizkat. Aurreaka. Hau ez da irakurri behar, Kroka. Txirriki txarraka, baina hori da oso jarbitarra, oso... Hankatarteko, bizikleta nola, hankatarteko txirriki txarraka. Nuna gazu hori? Txirri txarrata. Marlaska, eskeria masina. Abedia oso jarbiko, osea, masina eta... Da, masina, gauza bat, masina. Arrantzaleen.
Prentsa. Prentsa, sud-oest. Sud-oest. Emakumea? Bai. Bueno, ba, esan behar Hendaiakoa. diogu oso posi gaudela bere Ah, bai, artikuluekin. erran dit. Edith, les félicitations du comité d'organisation pour l'article dans Sud-Ouest. Ni esker. Eskerrik asko. Zongi, oso polita. Oui, chica. Arratsaldean, bideo, Nerea. Ezin dezu krema bazkaltzakun, botellio bat hemen inguruan. Ez, jan dugu besugo. Dogada. Belita? Dogada txikia. Hau zen un broma. Dogada. Orain, broma zen. Besugoarena broma zen. Ikusi, Això? Familia, eskerrak familiak kabida betetzen dituzte. Aldeontan ere alda. Nahi, zerretorren lehen lerrora. Lehen lerrora, otoi. Bai, lehenengo. Esanko, hemen. Txitsua, klaso egiten du, Turri. Bueno, ordua, ja 5 minutu, Nola egin behar dugun, elangarritza hartu behar balin badu, nola egin behar dugun omenaldia, bera gabe. Bazekien. Ani baso, ani. Egunon. Egunon. Abegira. Izatez jauna. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Lander. Arratsaldeon kutien. Lander falta dugu. Eta nun jan dezu hori? Zera da hori? Ondartzan. Niko bitartekoa. Ondartza. Hor, udalezeko... Zena udalekua. Zenun ondartzan. Egunon. Ni joan naiz... Nahi, ez galdu. Bai, aspiko. Zenga ibili da, lagoizian.
Bueno, arratsaldeon eta ongi etorri guzioi, Usapez jauna eta lagun guziak, ongi etorriak 8. irakurraldi honetara. Irakurraldiak aurten Asier Etxeberria oroitarazi nahi du. Guk behintzat gogoratu nahi dugu, berak eskaini zigun laguntza. 2012an pentsatu ginuen bere liburua Inesaren balada irakurtzea, eta kortesiak eskatzen duen bezala, oroitzen naiz, Gema ere oroituko da, biak joan ginela bere gana, galdetzera, ea prestote zegoen edo nola. Eta orduan guri zurikerieri bat ere gabe, esan zigun, hori tontokeri bazala, irakurtzea hola, ze ahi ginen gu PNV-ko emazteak bezala, edo ze horrola, arratsaldean merienda garaian hor, holaxe bota zigun. Eta gu atera ginen, parrez, baina alare oso erabakita irakurraldiarekin segitu behar ginuela. Eta bere liburua irakurri ginuen, eta bera etorri zen, eta oso goxo gainera portatu zen gurekin, parte hartu zuen, irakurri zuen, eta ez bakarrik hori, ondoko urtetan ere, oroitzen naiz, etorri zela irakurtzera, eta urtero esaten zigun, ez gehiago deitu, ni ez naiz etorriko gehiota. Bai, zu etorriko zea, etorren urtean ere deituko zaitugu eta etorriko zea. Eta taka, etortzen zen. Hola pasatu da gure harremana, holakoa izan da arekin, eta azkenean goxoa eta maite izan dugu, bizi izan duguna gure Asier Etxeberriarekin. Eta oroitu behar da baita ere, 2012an beraz bere liburua irakurri genuenean, bukaeran berak hartu zuen hitza eta irakurri zigun Inesaren baladaren segida izan zitekena. 2 orrialde zituen idatziak, eta garbi horrere, zurikeriari bat ere gabe, esan zigun, hasi naiz hau idazten, baina ez dut bukatuko liburu hau. Zeren lan asko eskatzen du honek, eta alferregia naiz ni, itxasoko iztegia bilatzeko tauta hori, eta ez, utziko dut, ez dut segituko liburuaren idazketa honekin. Eta hola gelditu ziren 2 orrialde haiek, eta 2 orrialde haiek gure eskutan gelditu ziren, eta orduan pentsatu dugu omenaldi xume bezala, gure artean, antolatzaileen artean, 2 orrialde horiek irakurtzea zuen baimenarekin. Orduan, orain gu izango gea irakurle. Eta beraz ongi etorriak berriro guztioi. Asier Etxeberriaren omenez. Inesaren balada liburuaren segida. Inesaren egada. Atxamarta izan zen ontzian ikasi nuen lehenengo hitza. Tresna baten izena da atxamarta. 3 edo 4 atxamaren itxuran eginiko kako burinezko bat, soka duena amaiera eta txalupa, endor edo bestelako zerbait ontzira erakartzeko balio izaten du. Horixe dauka itsasoko bizitzak, mundu berri bati dagokion, hiztegi oso bat ikasi behar izaten dela lehen da bizi, edo zein pauso eman baino lehen. Jartzen duzu eskua ontziko zen nahi lekuren gainean, eta berehala esango dizute hori, edota kontuz karrelean. Ekarri toleta, edo erraman arrastelua. Soka, egur eta tresna bakoitza badu bere izena, eta edo zerk sekula entzun gabeko beste izan bat hartzen dute itsasoko bizitzan. Esan liteke beste hizkuntza bat ikastearen antzekoa dela
ontzietako bizimoduan hartu behar den lehenengo lana. Lehorreko izen bat erabiltzen baduzu itsasokoaren lekuan, eskifaiakoek berehala esango dizute lehortar alu bat bezala eta sentituko zarrazikin, alfer edo lekuskanpo dagoen norbaiten antzera. Nire aholkuak baten bati balio badio, ez dezala ontzi barruan soka hitza aipa sekula. Ez dago sokarik ontzietan, denak txikotak baitira. Eurria goitik behera bustitzen bazaitu, ez esan blai eginda zaudenik, ple eginda zaudela esan behar duzu, eta zilar pusketa bat eskutatzen baduzu txoko batean, kantxu batean edukiko duzu gorderik eta ez gordeleku batean. Txoriak ere ez dira sekulan pausatzen haien egadatik. Tipatu egiten dira. Jada ez zara inoz oso pozik egongo. Txol pozik baizik. Ontziko tresnaren baten izena ez baldin badakizu edo ez baduzu orain arte ikasi, emango dizut urrea balio duen gomendioa. Erabil ezazu masina hitza. Berdin balio baitu hitz horrek zurezko tresna baten izendatzeko. Ezagutzen ez duzun edo zein gauzari dei ezaiozu. Ez duzu algararik piztuko ontziko biztanleen artean. Eta irean edo ur gaine ez badakizu segur, kaioa, kulizka, enara, kurlinka, dei iezaiozu marlaska. Asmatuko duzu horrela. Behar zaio erreparatu atzerritar eman nahi ez baduzu itsasgean. Gogor bat, pertsona baino luzeagoa. Berez, arrain handiak edo txalupak hurbiltzen laguntzeko, baina esango nuke ikusi ditudala peioten agindupeko gizonak kroka erabiltzen 1001 maneratan. Inoiz ezpata edo lantza gizako, noiz nahi borra legez ere bai, emateko arerioari buruan danbada, eta zergatik ez esan, ikusi ditut etsaiaren begiak euren lekuetatik irteten tresnaren muturreko kakoaz tiratuta. Karrakelaren haragia orratzak oskoka tresna beldurgarria izan daiteke erabiltzen dakienaren eskuetan. Eta peioten eskifaiakoek bazekiten, bai horixe, inork gutxik munduan bezala. Baina ez nadin azkarregi aurrera. Berezkoa dudan oldar honek eramaten nau beti konturik izugarrienetara. Sarturik naizen honetan ere, zaldiak abiatzen zaizkit barnean galopan. Ez dut nire umorearen olatuari eusten ikasi, oraino. Baina ez nuke nahi inor nirekin nahas dadin. Ezen munduan baldin bada norbait borroka eta odolaren egarriz dabilenik, emango nioke berari ederki salda horretatik beretik. Donibanen itsasoratu nintzen egunean esnekin bezala dakitorain. Ez dela tristura handiagorik, aiztoaren haua norbaiten aragitik ateratzen ikustea baino. Ez dela ezer gizonak gizonari, hausiki egiten dioneko samina berdinduko duenik. Finean, borrokarik nahi duenak egin bezaberak. Eta ikusiko du hobe zuelak, kalapitatik urrundurik eta arbolape goxo baten bakean etzanik. Eta iztegia eta izkera saia badira itsasoan, ontzietako bigarren lana ez da asko zerrezago. Ez da lan bat ere erraza izate. Ez lehen aldia bintzat. 12 kainoi eta 70 gizonez hornitua. Tartean neu, mutil gaztearen azalpean eskutatutako neskatila. Ontzia ingelesa zen jatorriz. Peiotek bere iesaldietako baten Playmoutheko portutikan ebatzia. Garai hartan, Piego Boloñeko indarren buru, eta hark eman zion baimena Peioti. Ontziari bere izena eman eta itsasora abiatu zedin.
eta antze balea ikaragarri batean bizkarrera igota. Iturria medikuaren kaina erakutsi zidan Pepinek. Hauxe duk Nikolas gaurtik aurrera irelekua. Hor dituk medikuaren tresnak eta belarrak. Hor, ebakuntzetarako maitzoa eta han eskailerape hartan ire oantzea. Txikiegia izango zen gela hura geroago gertatuko ziren guztiak han barnean konpontzeko. Baina urte hartan handi egin zitzaidan erizaindegia, oso handi. Eta harritu egin nintzen itsasontzi baten barruan zuraz egindako arrain itzel baten barnean nola zitezkeen egon hainbeste kantxu. Ustegabeko, batzuk gizonen atsedenerako, besteak zutautza eta arma gordetzeko, zukaiak egin eta bazkaltzeko. Soilik kantuetako batek zeukan izkiriaturik atean hemen sartzen dena ez da bizirik aterako. Gure kapitainaren ganbara zen, pelo komandantearena, izan ere Oxero generalaren badua, naiz eta denok kapitaina gora eta kapitaina behera jarraitu. Kantu eta soko bakoitzak bazuen bere buru eta arduraduna. Pepinek sukaldean agintzen zuen bezalaxe, eta Aikuiuk armategia. Halaxe zegokidan neuri erizaindegikoa. Ospital txiki bat eta gailuz hornitua. Bisturi eta laban ongi zorroztuak ziren gehienak. Oial txuri garbien gainean jarrita. Baita ere balak ateratzeko balio zuten gakoa. Orbanak josteko orratz eta ariak. Baina dardara baten jarri ninduena beste tresna itzel bat izan zen. Zerra handi moduko bat. Pentsatu nuen ez nuela adorerik aurkituko neoiz, baldin eta egunen batean, marineletako baten zango edo besoko ezurrak moztu beharretan aurkituko banu nire burua. Pentsatu nuen lan handiegian sartua nintzela bapatean, eta nire ausardiaren gehiegiak ekarriko zizkidala azkar edo beran, ondoriak eta nahi gabeak. Ohartu nintzen, Eskefaiakoek koba deitzen ziotela nire erreinu txikiari. Guztietan argitsuena izan arren, 3 leihatila zituen zabalik estriborrera, eta atemoduko handi bat ere gainean, kraskoko argira zabal zitekeena. Izutu egiten zituen hango usainak marinelak. Menda, kamamila, azeri bustan, opio eta bestelako landare lehor guztien usainak. Bereziki pika beltzaren usainak zituen izutzen. Beste batzuk alkitran, mundrun eta naslik esaten duten horren usainak. Euskarak ere bai baititu 1001 manera gauza berari izen desberdinez deitzeko. Ontzien pitzatuak estaltzeko bai, baina zauri, zango eta beso ebakietako isuriak eteteko ere erabiltzen da oraindik ere pika beltza. Urtzen duzu sutan, isurtzen duzu zauriaren gainean, eta erre egiten du inguru guztiak gaitzari bidea itxiz. Korda sendoz loturik behar izaten da eduki zauritutakoa halakoetan. Pika beltzaren mina ez baituia neork eramaten alko nortea eta zentzu oro galdu gaberik. Hala ere, ez da munduan bera bezalako sendabiderik. Azkar eta ondo konpondu nahi denean zerbait. Begietako zuloak ere estali izan ditut nik pika beltzaz. Begia galdu arren, behintzat, handik sar daitekeen gaitz eta odol isuriei bide oro izteko. Itxu utzi izan dut jendea, bai, baina bizirik behintzat. Hanka edo besamotz ere bai, baina arnasa biriketan zutela utzi ditut nik. Horixe baita azkena gizakiak galdezakeena, arnasa. Pertsona hortik aurrera ez baita deus.
erioren ximaur ez bada, ondar eta hauts. Askotan pentsatu izan dut, neuk ere Inesa Indazubikoa baizik ez naizen eskatila mondu honek, hobenuela noizbait bi begia galdu banitu, borrokan edo bestela itsasoan edo lehorrean. Hobenuela bi begi hauen zuloak pika beltzez beteta eta itxu. Ikusitako izugarrikeria guztiak ez bainituen ezagutuko horrela. Eta ene barrua eta bihotza izanen ziren gaur gurin eta esti gozoaren senide, eta ez harri gogor eta diamantearen. Horra. Landerrek baditu hitz batzuk, beraz, leku hautziko dugu. Hori da. Bonika, eskerrak eman dizkiot Akelarreri. Orain dela gutxi, egin ziaten Asier omentzeko eskaintza, eta niretzako kriston sorpresa izan zen. Oso azkeneko momentuko kontua izan zalako alde batetik, eta beste alde batetik nire liburuaren irakurketa eta Asierren omenaldia biak uztartzea oso ideia goxua eta oso ideia nola esango nuke, oso idea maitatua iruditu zitzaizkidalako, ez? Niretzako Asier persona berezia izan da, nire bizitza bat profesionalean eta nire bizitza literarioan. Asier lankide izan nuen, urteetan Euskal Telebistako Sautrela literatur saioan, eta Asierrek gauza ikaragarri pila erakutsi zizkidan, orain esan da behar bada, bizkat zuri edo ez, irudituko zaizuen arren ez da. Nire Asierrek irakatsi zidan telebistaren teknika, lehenik eta bin, zenik telebista ez duen ezagutzen, artean, nik telebistan gidoilari ibilitakoan nintzen, inoiz ez telebistaren tarramankurua nire eskuetan hartuta, alegia programa bera hartu eta editatu, telebista programa bat, edo dokumentala bat, edo filma bat, edo bideoklip bat izan daiteken puzle hori nola osatzen zen, nik Asierrekin ikasi nuen, ez zian berak zuzenan irakatsi, gauza asko bai, benik Asierren ondoan ikasi dituen gauza hori guztiak, eta nire zeregina, nire lana momentu honetan, nire bizitzan hori da, hori hortara dedikatzen naiz nagusiki, naiz da nire bokazioz idazlea naizen, eta benetan Asierri zor diot ni oraintxe bertan profesionalki naizen zati handi bat, ez. Ez hori bakarrik, Asier niretzako beti izan da idazle bat, eta figura mediatikoa, ni idazle izan aurretik zegoena, ez? Eta niko gogoratzen dut, Asier aurrez aurre topatu nuen aurreneko aldia izan zala Durangoko azokan, egin zen presoen aldeko ez dakit zertan manifestu bat, edo idazleen kontua zan, eta han geunden idazle mordo bat. Han Durangoko azokatik atera ginen dara kanpo aldera, eta zegoen maitxo bat, eta bildu ginen bat idazle. Azukaren barruan geundenak dena sakabanaturik ez da. Eta nik Asier banekin hortzan, baina ni Asier inoiz aurrez aurre topatu gabian nintzen. Eta gogatzen dut, hilana jarri nintzela bere atzean, Asier kristo mutil puska zan, kristo mutil katxarroa zan. Horren ikusten nuen Asierren panazko amerikana batzen dut, panazko amerikana bazukalako, eta buelta ematzuenera esan zian. Aiba, garro, zen modu zabil. Eta bera bazukan, ez egin da ez, oso eminentea zan, oso formala zan, horan transmititzen zizun alako, Asier agurtzea zan instituzio bat agurtzea ezela, ez? Eta kaixo Asier esan nion, eta hor bertaina hitz egiten hasi ginen, eta hor ezagutu genuen, ez? Elkar. Eta nik aste honetan idatzi testu bat, Asierri buruzko testu bat idatzi dut, okasiorako berezik idatzi dudana, eta bukatu nuenean testua, izan nuen sensazio izan zen, testu hau idatzi nuen, baina beste testu bat guztiz ezberdina idatzi nezakela, ez? Edo beste bi.
edo beste 6, edo beste 10, edo beste 20. Sensazio nukan, idazten dizakela 20 testu erabat ezberdinak, ez? Hainbeste zirelako Asierrek ukitzen zituen, edo Asierrek gurekiko zauzkan adarrak, ez? Eta hainbesterainokoa zelako Asierren izara poliedrikoa, ez? Asier oso tipo autentikoa zelako, ez? Zerukan harreman bat berarekin, nire horrelako naiz gainera oso irikia eta oso zuzena, Toran nire Asierrekin aserretzen nintzen, maiz. Edo aserretzen ginen, eta gero konpontzen ginen berriro, eta berriro aserretzen ginen, eta berriro konpontzen ginen. Eta, bueno, aserre, ez ginen iniz aserretu, ez da, baina, ez da egit, ez? Ez genukan problemarik gauzak zuzen esateko, edo beste hainbat personekin izaten dugun problema hori, ez da, pixkat diplomazia edo deitzen dugun hori, ez da, bueno, alako batean gauzak ez esateko, garbi eta zuzen, ez? Eta Asierrek guatzet azkeneko novela hau publikatu nuenean, arekin elkartu nintzen da santzian. Uste dut zaidak ire novela, baina asko zehobiak idatziko dituk. Eta Asierre bazakan puntu hori egiazkoa, ez? Berak pentsatzen zuen, ongi zegoela, baina asko zehobea idatzi nezakela, esan egiten zuen, ez? Ezen zuria zen zorten, ez? Eta testu bat idatzi eta irakurringo dizuet, hauxe idatzi dut badako, baina esan dizuet leheno ere, irakurri nezakela beste edo zer, honen kontrakoa agian, eta arek ere jasoko lukela nik Asierrekiko sentitzen duana, ez? Bueno, hauxe da testua. Zentzu handia dauka gaur hemen, Hendaian, Mugan, euskarazko liburu baten bueltan gabiltzala Asier Etxeberria gogoratzea. Literatura eta herrigintza biak lotzen dira ekimen xume eta eder honetan. Literatura, letrekiko pasioa eta herrigintza, euskaraz mintzoen nazioa sendotzeko eta zabaltzeko xedea. Biak baitzituen gogoko Asierrek, eta biengatik nekagaitz jardun baitzuen bere bizitza guztian. Bai, Asier zirikatzaile bat izan zen, zirikatzaile elegantea esan dezagun, ez zen politikaria. Bere kulturak ze behar zuen detektatu eta martxan jartzen zuen segituan. Eta ez zuen erreparorik alor batetik bestera jauzi egiteko. Ibili zitekeen letretan, sukaldean, ibili zitekeen telebistan, dokumentalgintzan, kazetaritza idatzian, blogetan, sare sozialetan. Gauza ederren miresle sutsua eta defendatzaile amorratua zen. Sinetxita baizegoen, horixe, edertasuna, bikaintasuna zela gure aberriaren etorkizuna. Bai, politika ere bai, baina geu, sorkuntzan genbiltzanok, sorkuntzan jardun behar genuen sinesmen osoa zuen. Eta hori ahalik eta txukunen, ahalik eta lehiakorren egiteko grina ikaragarria zeukan. Artistak bilatu eta bere ingurura biltzea zuen gustoko, animatzea, xaxatzea eta gogoz betetzea. Ez dut erraza ahaztuko bere etxeko mahaiaren bueltan bildu ninduen lehen eguna. Privilegiatua sentitu nintzen, bai harrera ederra egin zidalako eta bai ark ala sentiarazi nahi ninduelako. Enpresa handi bat zen beretzat euskalgintza eta horretan zenbiltzala ikusten zuenean, enpresa eder horretako parte sentiarazten zizun. Jarraizen ezan, ezen ezan amore eman. Izan ere, sorkuntzaren mundua gogorra, txiroa eta esker txarrekoa baita. Bide bat bakartasunezkoa, arantzaz betea. Bazekien arkori eta bidea urratzen laguntzearren goxo hartzen zintuen. Amorratu egiten zuen utzikeriak, ertainkeriak, zabarkeriak. Sumindu egiten zen nolanai egindako gauzekin. Erasotua sentizeraino sumindu ere. Gaizki egindakoak bere komunitatearen kontrako lehergailu txikiak bezala hartzen zituen. Nahikoa desprestigioa ez, eta gainera hau jan beharra, esaten zuen. Barre egiten nuen bere moko fin horrekin, ulertzen nuen, eta konpartitzen nuen sentimendua, neurri batean mintzat. Beti esaten den gauza bada, norbait joaten denean, bere utxunea betetzen zaila izango dela. Hala da, maite ditugunak maitatze utxez uzten digute utxune bat senda ezina. Baina Asierren kasuan fabrikatutako esaldi horrek zentzu erraldoia hartzen du. Zeren
Eta beste garai bateko gizona baitzen, entregatua, abertzalea, eskuzabala bere ekinean, urratzailea eta eraikitzailea. Bere esku hutsez, dozenaka zera sortu zituen geure hizkuntzak autopistak izan zitzan. Geure hizkuntzak balioz ezan komunikatzeko, bizitzeko, gozatzeko, harro egoteko, erakusteko eta errafirmatzeko. Nola ordezkatzen da hori guztia? Adiorik ez Asier eta barka Laudorioak. Martin eta aita haserretu izanak, noski, zer ikusia izan zuen ugartetaren etxe aldaketarekin. Kontu bitxia izan zen. Eguerdia zen eta ia, astebururu bezala, eltzekada handia prestatu zuen Martinek denontzat. Aitak ere lehenago esanazion Martini Xabik entzun zuenez, ez hitzak atzamarrak elzean sartu. Batek ohitura hori zeukan eta bestia atzetik ibiltzen zuen, ohitura bazter zezan. Baina hortik, eskuetara hel zitenekin, ez zuen inork ere pentsatuko. Banazko galtza berdea zeraman Martinek, kuadrozko alkandora gorria, beti erabiltzen zuena. Eta pozik zirudien bertsoekin sukaldean, elzean burruntzalia sartu eta ahora eraman zuenean. Une hartan bertan sartu zen aita sukaldera eta bitan pentsatu gabe eman zion ukabilkada. Xabi, sukaldean sartu zenerako lurrean zegoen Martin, bere galtza berdeak babarrunez zirpristinduta, sabaiari begira. Tarte bat iraun zuen argazkiak ala, hain zuzen argazki bat baliz bezala. Martin lurrean, aita bere parean zutik, ukabilak estutuz eta Xabi atean, Martinen aurpegiari so. Zeren bazuen alako keinu bat tokiz kanpokoa edo. Zeruari begira zegoela zirudien, egoera ura ez zen beste gauza gozoago bat buruan. Kuluska bota horretik, sofan etzanda izan hori ohi zuen keinua zen, Xabik adineko jendearengan maiz antzematen zuena. Eta Xabik ongi ulertu zuen, edo hori uste zuen behintzat. Zaharraren keinua, gauza txarrak gertatzen zizatzkioenean, burua beste zerbaitetan jartzea. Bazekien gauza txarrei aurreiteko bide ona zela, negarrik ez egiteko aproposena. Errukia sentitu zuen. Desio zukeen Martin lurrean galtzak babarrunez zirpristinduta ikusi ez izana. Elzekariek zirpristindutako borrokaldiari esker, Etxeberria lortu zuten ugartetarrek, beraz, eta gainera auzo berean, txiroa zena, baina, behintzat, ezaguna. Harrigarria, lau gela zeuzkan, baikotzarentzat bana. Bizitzan estreinakoz gela bat izango zuen Xabik. Hasieran,
Bere ohe tolesgarri berdeak besterik ez zegoen, baina formikasko alzari urdin batzuk oparitu zizkioren guztia. Ezen sinestekoa. Elkarren artean, oren ondo ematen zuten altzarik betetako gela ura, beretzat izatea. Idaz maia zeukan altzarien artean. Ez zen maia, trampa zen. Eseri, ireki liburua, irakurri inoiz ere ulertuko ez duzun hitz mordo hori, egin ariteka matematiko konpondu ezinezkoak. Erabilitako maia zen bestetik. Nor izan ote zen mahai hartako maizter bere aurretik? Eta aurreko ura imaginatu zuen bere aldarte berberean, kuadernua zabaldu eta ezin jakin nondik hasi. Oe, tolesgari zaharra leio aldamenean jarri zuen amak. Eta oea tolestuta geratuko zela zirudien haren, bere ala tokatu zen ura irekitzea. Etxea lehen errefusiatua azaldu zenean. Norbait, etxean hartzea ez zen batera araroa, beraiek ere, antzera ibilitakoak baitziren ordura arte, besteen etxean. Alakosea zen iparraldeko bizia ura. Denak denen etxetan, beti joan eta etorrian. Niko izena zuen maizterrak. Etxean boladatxoa emango zuela, esan zion amak, bere gelan hartu beharko zuela. Antzuak izan ziren protestak. Agian protesta izatera ere iritsi ez zirelako finean, Txabik, Nagia eta Jakinmina biak baitzeuzkan. Kontua gelakidea proposa izaten zen, ez izatea tipo baldarra, edo helduegia, edo isilegia. Ama, ohe tolesgarria askatu eta maindireak jartzen ari zen. Lagundu iezadazu izkina hartan. Xabik ez zuen purrustarik egin. Etxeko lanetan laguntzeak heldu sentiarazten laguntzen zion eta. Niko iritsi zenean, Xabik sotoko ilunpean ikusi zuen. Larruzko poltsa eskuan zeramala, pixka bat izuturik behar bada. Meharra eta beltzarana zen, bizpairu eguneko bizarrarekin. Ez nengoen seguru ate hau izango ote zen, esan zuen sartzearekin batera asperen eginez. Jaka aulkiaren bizkarrean utzita, egongelako mailan eseri zen. Zer edo zerrian nahi alduzu? Ez, mila esker. Garagardo bat? Ados, esan zuen arrausika. Garagardoa mai gainean jarri eta aldamenean eseri zen ama. Josemari gerosiago etorriko da, argitu zion. Ongi da. Garbitzeko arroparik bal daukazu. Zerbait bai, baina ez nuke enbarazurik egin nahi. Zen barazu eta zer, ekarri ona arropa hoiek. Xabi eta Nagore begira zeuzkatela oharturik, amak gela erakusteko gonbidapena egin zion mutilari. Han lasaiago desegingo duzu poltsa. Ederki, esan zuen Nikok. Korridoretik gelara abiatu ziren, patinete gainean joan zitzaien atzetik Xabi. Xabi, ez ibili horrekin etxean. Mutilak ohe gainean jarri zuen poltsa, eta besoak erorita geratu zen begira, irribarre erabez. Belarrian azka eginez esan zuen. Gela ederra daukak, eta begira gero. Hor egiten aldituk lanak. Sorbaldak jaso zituen Xabik, eta erantzun zuen nahiago zuela lurrean etzanda. Kontua egitea duk. Orain esan duzu egia, sartu zen ama. Mutil azkarra da, baina alfer xamarra, beti esaten zuen gauza bera.
Ongi zekien Xabik izatekotan kontrakoa zela, saiatua baina ergel xamarra. Une batez, pentsatu zuen nolako zaputza hartuko zukeen amak egiaz jabetuko balitz, noizbait ustezko seme azkarrura zinez motela zela esango baliote. Zure semea zera ergelera batekoa da. Zesan nahi duzu? Uste genuen alferra zela, baina okerragoa da, ez du ulertzen. Amaren negarrak. Malgulkiek karranka egin zuten iritsi berriaren ipurdi azpian. Uz dezagun Niko bakarrik. Leio aldera begiratu zuen Nikok. Atea itxi zuen amak. Aitak harrera hotza egin zion mutilari. Zaplada bat bizkarrean. Jarriaiz? Bai, txikiaren gelan. Josten ari zen gortina jaso zuen amak. Jostorratzak metalezko kutxa batean gorde zituen, gainerako ari eta orratzekin. Telebista aurrean zeuden haurrak deitu zituen afaltzera, eta sukaldera abiatu zen aurrei mahaia jartzeko aginduta. Ezpalak eta zerrautsa zituen aitak hileen artean eta lepoan. Galtza urdinak eta eskuak belztuta. Aulki gainean utzi zuen jertzea. Ezer adi tranquil, esan zion, eta komunera joan zen eskua garbitzera. Porru patatak zerbitzatu zituen amak. Nahi duk, aitak ardoa eskaini zion Nikori. Hartuko dut pilar bat. Hanpetipu esan zuen Nagorek. Amari lerdea zerion alaba frantsesez entzutean. Xabiri ez horren beste. Koiara hotsa plateretan. Gero, kontatu zien mekanika ikasitakoa zela, fresatzaile, baina ikasketak amaitu aurretik utzi behar izan zuela etxea. Pena zuela, baina jadanik ofizioa bazekiela, bere aitak delineatzaile sartu nahi izan zuela, baina berak uko egin ziola, ez baitzen mailaren aurrean geldi egotekoa. Nikok edalontzia ustu eta berriz bete zuen. Mekanika tailerra biltegi bezala erabiltzen zuela esan zuen ondoren. Handik hartzen zituela txakurrei botatzeko piezak. Eta astea ematen zuela koipez goitik behera narrastuta, salbu eta igandetan San Mamesera joateko apaintzen baizen. Gustuko dut futbola? Aitak. Ibilitakoa nauk, Sestaon, baina zintzoek bakarrik egiten ditek aurrera. Neuk ez diat isilik egoteko balio. Sestaon ibiltzeko izango huen zer edo zer. Kaltzontziotan lo egiten zuen, hanka zuri finak agerian. Mutila zigarreta eskuan eseri zen kuxinaren gainean, kea sabaira botatzen. Xabi gauaren erdian esnatu zenean, leihoparean zutik ikusi zuen Niko. Gortina baztertuta iluntasuna zelatatzen. Laster deskubritu zuen Xabik gauero pizten zela gelakidearen egarria. Aurraren arnasa baretu orduko, besoa luzatu eta leihoa zabaltzen zuen atzmamilekin, eta botila usten hasten zen urrupaka. Oean ezin mugitu geratzen zen Xabi, sorginkeria arraro baten gatibu. Hasieran ez zuen gertatzen zena ulertzen, baina goizean ohe tolesgarriaren azpialdean botila etzanta ikusi zuenean ulertu zuen Nikok eskutuan edaten zuela. Eta eskutuan edaten zuenez ura gaizki zegoela, eta horren bestez sekretua zela. Maizter berria legez kontrako zera horretan deskubritzeak konplize bilakatuko zuen beldur zen. Behar bada, bestearen lotxaz lotxatzen zen. Besteak deskubritua izatean erakutsiko zuen auleziaz izu. Noizbait, zutitzen entzungo zuen, aurretik pasatzen ikusiko zuen ohetik,
gorputz mehar beltzura, oin puntetan gelatik iesean. Egon gelan irudikatuko zuen, aitaren altzarian botila berritzen, eta altxor berriarekin bueltan gero. Noizbait, bidaia luzatu egingo zen, eta Niko sofan etzanda deskubrituko zuen botila eskuan lo, kaltzontziotan hankazabalik zurrungaka. Beti niniak bustita izango zituen, Xabik sorbaldatik inarrosita esnatuko zuenean, eta begira geratuko zitzaion une batez, irri etxi bat erakutsiko zion, eta biak azkar bultatuko ziren gelara. Mutil jatorra aiz, esango zion, ez aiz salataria, eta berriz hasiko zen zurrungaka, inoiz esnatu izan ez balitz bezala. Biharamunean, ametsetako pasadizoa ahaztuta izango zuen, edo hala jokatuko zuen, eta Xabiri matematikako buruketak askatzen lagunduko zion pazientzia handiz. Zenbakiak hitzak bezalakoak dituk, hitz egiten ditek. Hobeduk haiek ulertzea. Haiek ikasten jardun ordez. Ikasten saiatzen baiai zerotu egingo haute. Ulertu eta ikasi. Biek ziruditen ezinezkoak Xabiren hiztegi laburrean. Horren bertzetan harrapatu zuen egongelan lo, noizbait baldintza jartzeko zilegitasuna izango baizuen Xabik. Utzi egin behar duzu, zin egizu. Utzi, zer? Edaria. Zin egiten diat, ez jaut aitaren aurrean konpromiso batean jarri nahi. Eta Niko kontrolpean zeukala pentsatuko zuen Xabik, harik eta telefonoan aurkitu zuen arte, ilunpetan ahopeka. Hitzak moztuta ateratzen zitzaizkion, erreguka ari zen. Esa edazu, zergatik etzara etortzen? Xabik ezin zuen ikusten ari zena sinetsi. Aitak akabatu egingo zuen. Gurasoen gelara begiratu zuen, itxita zegoen atea korridoraren beste muturrean. Atea zabaltzen irudikatzen zuen Xabik, aitaren figura txikia, eskuarekin buruko xerlo bihurria behera ekarri nahian. Telefono zizketan harrapatuz gero, zangoetatik heldu eta balkoitik bera botako zuen Niko gizajoa. Mutila ikusten zuen sofan eserita, gantzontzilotan, kokoriko jarria, telefono eskuan. Golua sorietako bat erretzen. Esadazu, noiz etorriko zara? Eta mukiak irensten zituen herri eta jasandako aur negartearen modura. Niko gelara itzulitakoan ausartu zen Xabi. Entzun zaitut telefonoan. Neskalagunarekin ari ninduan. Orduan etorriko ziren aitorpenak, eta okerrago izango zen. Bien arteko sekretuen zuloa are eta sakonagoa izango baitzen, astunagoak kateak. Gerrara bidaltzen gaitiztek, baina inorkeztik geure bakardadea kontutan hartzen. Bakardadea duk zigor guztien artean ankerrena. Erdilotan entzungo zuen Xabik, inoiz antzeko zerbait sentitu ote zuen asmatu nahian, izeba miruren etxeko arratsalde elurtuak akorduan. Herriko neska ederrenetakoa duk Edurne, eta ik inoiz ikusiko duan ipurdirik gogorrena dik, baina ez dik etorri nahi. Ez zidak erraten, baina ez dik etorri nahi. Agian ezin du, ez dik nahi. Eta gero esango zion. Maitasuna amez gaiztoa duk. Ez egin kasu maitasuna zongi esakaritzen diren horiei. Dena gezurra duk, bihotza txiki eginda utziko dik, ausartzen baiaiz, ies egin nahiko duk, ire buruari 1000 kontu errango dizkiok, baino ezingo duk amore eman. Ahaztu egin nahiko duk, baina zenbat eta gehiago saiatu, orduan eta gehiagotan etorriko zaik burura. Tarteka loak hartzen zuen, eta handik gutxira entzun zuen. Xabi, loa lago? Ez, segi, eta Nikok. Kristo, nolatan geratzen lo hain erraz, nahi nikek doain hori niretzat.
Asteak eman zituen horrela. Supituan gizondu egin zela sentitu zuen Xabik, gizonen sekretu ezkutuenak ezagutzen zituela. Bazuen harrotasun pixka bat, baina izua gailentzen zitzaion. Nikok ez baitzekien, Xabik berak zekien bezala, aitak bere gaueroko festak deskubrituz gero hartuko zuen sumindua. Amarekin hitz egitea ere burutik pasatu zitzaion, maiz geratzen baitzen ama afalostean Nikorekin, eta bazirudien harreman ona zutela, baina ez zen fio, eta gainera, bera ezen salataria. Oiana akorduan zeukala, neska bat maitemintzeko nola jokatu behar zuen galdetu zion behinola. Eta Nikok esan zion bere lagunekin ongi konpontzea zela sekretua. Oianak ez du lagunik, esan zion Xabik. Orduan ireak egindik. Berdin dio. Berdin zaik? Bai. Orduan ez dago maiteminduta. Zorioneko haiz, apartatua di orain, berandu baino lehen. Gero esan zion. Maitasuna da jakintzaren bidez sendatu ezin liteken gaixotasun bakarretakoa. Esan nahi diat, zientziak ezin duela minaren aurka ezer egin. Ez zagok ez txertorik ez ezer. Maitemitzen baiz, txala egingo dik mundu guztiak. Baina minez hasten baiz, orduan inor ez duk itaz akordatuko. I jakingo duk milaka gizaseme izan dela i bezala lehenago ere. Mundua bezain zaharra dela ire gaixotasuna. Mundu guztia sendatzen dela, baina horrek ez dik ire oinaziak amustuko. Berdin segiko duk zakur baten pare sufritzen. Lo egin ezinik jaikida aita alako batean. Harrapatu du mutila sofan. Botila erdi utzik, telefonoa eskuan. Gau honetan Xabi ez da maitale sufrituaren joan etorriez jabetu. Harik eta aita egongelan garrasika entzun duen arte, beranduegi. Apenas bere izten dituen hitzak, baina mutilaren negarra entzuten du. Haiene triste horiek eta aitaren boz sumindua, galdezka. Telefono hitza hilegatzen da hormaren bestaldetik. Horixe da hitz gakoa. Denek ezagutzen dute, eta Nikok beste guztiek bezalaxe, aitak telefonari dion beldurra. Egongelatik itzulika ibiliko da aita. Mutilaren hizketaldi horiek zein informazio helaraziote duten asmatu nahian. Bere etxean, supituan irekitako arrakala handi hartatik zer ikusi edo zer sartuko den jakiteko irrikaz. Xabi egongelako ateraino hurbildu da oin puntetan. Zenbatetan esan dia telefonorik ez ukitzeko, konturatzen alaiz arriskuaz? Ezin nion eutsi. Ez nauk bakarrik bizi, txikiak ditiat etxean, ez alaiz konturatzen? Bai, okerra gorduan. Zeoartzen ez baiz, ez duk irerrua, tontoa aiz. Baina ohartzen baiz, orduan ez aiz tontoa. Orduan sasikume traidore aiz. Xabik norbait sumatu du korridorean. Ama dator. Bere parera iritsitakoan buruarekin alde egiteko keinu egin dio. Gelara itzuli eta ohean eserita geratu da, atea itxi gabe. Nahikoa da, entzundu amaren hotsa. Denak esnatuko dituzue. Apur batez solasean jarraitu dute hirurek, eta ateak entzun dira ondoren. Norbait komunean sartu da. Iturria, beste ate bat, aitaren ahotsa. Niko sartu da gelan, eta ohean etxan da estuleginez. Oheratzean lehioa zabaldu du, beti bezala. Ahotik hartzen du airea, tarteka sudurretik botatzen du, eta gero, arnasa hartu gabe geratzen da, eta mihia kliskatzen du. Zer esan dizu? Ongi portatu haiz, Xabi, kaka indiat, lasai, bai, baina kaka indiat. Biharamunean beti bezala esnatu dira denak ikastolara joteko. Aitak, gau osoa esna pasatu izanaren keinua dauka. Begirada nahazia. Elastiko batekin eta txandal frakez jantzita, balkoiko leio parean, kortina bastetuta kanporantz begira. Arratsaldean ikastolatik itzuli direnean, Niko ez dago. Ohea eginda aurkitu du Xabik, maindireak aldatuta. Mutila irudikatu du ohea egiten, buskak biltzen, etxeko atetik irteten beste etxe batera joateko.
Behinolako agur erabe hauek errepikatu eta berriz zerotik hasteko. Nora joan oten zen. Lehen egunetan presente izan zuen Niko, faltan hartzen zituen haien historiak eta maitasunari buruzko azalpenak. Geroz eta garbiago zeukan, azaletik ikusten zena, baina kontu serioagoa zala maitasuna. Ia, aberria zenbait, inguruan ikusten zuenagatik. Denak zeudelako iparraldean aberriak ekarrita, baina denak maitasunaren zain, baita Xabi bera ere. Oianaren topo egiten zuen bakoitzean, Nikok esandako guztiak lotzen zituen barnean, nabaritzen uholdea gero eta handiagoarekin. Gutxika, ordea, Niko ahazten hasi zen. Bere gelako ohe tolesgarria, ohe utz zoia bilakatu zen. Han inoiz inor bizi izanez balitz bezala. Bere bizitzak, bestalde, bizitzarronta zirudien. Haur bat gehiago zala sentitzera iritsi gabe, ia besteen pareko sentitzen zen. Ikastolara joaten zen, gutxi gora berak moldatzen zen gainerakoekin, arratsaldetan oiana ikusten zuen eta munduak bizitzeko toki aproposa dirudien. Orduantxe gertatu zen Txominena. Arratsaldeko 8:30 kolpetik ireki da Xabirren gelako etea. Eta ama, negarrez oiuka sartu da. Lurrean belauniko ikusi du. Xabi, etxanda dagoen ohean jarrita burua. Aurpegia buruziaren kontra eskutaturik. Zotinka, Txomin entzun du Xabik. Argiago ezin, etengabe. Ari baita ama ohearen kontra Txominen izena oiukatzen. Baina Xabiri beste gela batean balego bezala llegatzen zaizkio oiuok. Amaren aurpegia ikusi duenean konturatu da, ez duela ama ura ezagutzen. Malkoek eta mukiek bustitako aurpegi ura, espantu sokertua. Ez du ezagutzen. Une batez elkarri begira geratu dira, eta Xabik gogoa izan du amaren begiak atera eta begi zuloetatik barrura sartzeko. Han, barruan ama nolabait konsolatzeko moduren bat aurkituko duelakoan. Zer egin dezake bestela? Sentimendu berria eta raroa da. Bestearen mina sendatzeko premia jasan gaitza. Ia, bortitza, eta ezina. Eta orduan sartu da aita. Ura ere malkotan. Eta Xabik ezin izan du kanporantz begiratzen jarraitu. Eta negarrez hasi da bera ere. Eta zalapartaren erdian izan du abagune bat hirurek, malkotan eskaintzen duten ikuskizuna sohartzeko eta pitin bat lotsatzeko. Une horretan bertan konturatu zen Xabi, bizitzan lehen aldiz, heriotzaren esan nahia zein zen. Izaki baten desagerpena, amaiera, eta haren utxune alabeharrezkoa. Aitona Pakoren heriotza oroitzen zuen, urtebete lehenago gertatua, eta hark beregan utzi zuen ostasuna. Apenas ikusten baitzuen Aitona, eta beraz, haren utxuneak ez batzeukan ondorioa berezirik beretzat. Sentitzen zuen nolabait edozein egunetan agertuko zela etxean. Bere ausentzia luzen ondoren egin izan zuen bezala. Baina une hartan argi agertu zitzaion Txominen ausentziaren pisu zehatza, betiko faltan hartuko zuelako susmo beldurgarria. Areago, ausentziaren oinaze konkretuaz aparte, heriotzaren beraren zentsu berri bat azaldu zitzaion. Amaieraren drama, baina ez bizirik geratzen ziren guztientzat, baizik eta hildakoarentzat, existentziaren ari auskorra, eta horrek, bere horretan, beste zerk baino min gehiago eragin zion. Aita zutik dago, besoak
dilindan, aurpegia estali gabe negarrez, amari eta semeari begira. Gotzonek burua gelan sartu eta eskua amaren bizkarrean jarri duenean eta altxatzeko esan dionean zerbait esatearren, ez une hartan altxatzea ekintza garrantzitsua delako. Minaren antzespena da Xabiren begietan agertzen dena, eta ezin du ikuskizuna penagarria dela burutik kendu. Zutitu eta sukaldera joan da. Oskailutik esnea hartuta, kakao esnea prestatu du eta telebista aurrean eseri da. Esnea edan eta telebista ikustera. Kantuan ari da gizon bat, txano beltzez eta alkondara loredunez jantzita. Azpian azaldu da izena, Manolo Escobar, eta beherago voz en directo. Kantua ezaguna egiten zaio. Ama sartu da egon gelan, jada pitin bat lasaitua, baina begiak handi eginda sudurra gorrituta. Harriduraz zo egin dio, eta Xabik segituan ulertu du une batetik bestera telebista itzali eta ohera joateko aginduko diola, baina ez dio ezer esan. Aita da toratxetik, alkandora galtzetan sartzen eta amari zerbait esan dio, Xabik ulertu ez duena. Kantua entzuten ari da eta. Sentitu du hori dela behar zuen gauza bakarra, kakao esnea eta telebista, gauza ederrak dira hoiek. Aita erailketaren lekura joan zenean, amak argibide batzuk eman zizkien, baina ez asko. Xabirentzat ordea nahikoa izan zen Txomin bere etxeparean akabatu zutela entzutea, akabatu erabili zuen. Autoko bi gizonak oroitzeko eta zergaitik jakin gabe ondorioztatzeko hiltzaileak bi gizon horiek izan zirela zalantzari gabe. Aurkikuntzak dardara batean ipini zuen, baina ezen ezer esaten ausartu. Zentzu batean heriotzaren errudun izan zitekeen bi gizon berri sekula inori emanez izateagaitik. Zergaitik ez zuen sekula esan Txominen etxe alboan auto arrotz bat zegoela bi gizon arrotz susmagarriakin? Nola izan zen hain arduragabea? Baina ja eginda zegoen. Pala bat izan balu, antxe bertan ehortziko zukeen bere burua. Escobarrek telebistan kantuan segitzen zuen, baina ordurako alferri zen, ez zuen Txominen heriotza eta bere ondorioak burutik kentzea lortuko. Hurrengo goizean, sofan esnatu zen, lo geratu zen eta antxe utzi zuten. Sofa behintzat lehor zegoen, eta harrigarria bazirudien ere, ez zuen Txominen heriotza gaueko begiekin ikusten. Aspaldi gertatutako zerbait bezala baizik. Sosegaturik senditu zen, eta are gehiago lasaitu zen, ama batetik bestera zeregin pratikoetan murgilduta ikusi zuenean. Arropa zikina bazter guzietan aurkitzen zuelako marmarean. Haurrei etxea jasotzeko laguntza eskatzen. Xabi, ohea! Txominen etxera joateko oinez abiatu zirenean, nekez pentsatuko zuen Xabik txango txiki ura betiko gordeko zuela bere memoriaren une alaien zakuan. Baina Xabi etzen triste egon behar zenean triste, eta pozik egon behar zenean pozik egoten zekien horietakoa. Eta goiz hartan, otsaileko eguzki hotzak agurtu zuenean, ongi senditu zen bide bazterretik, oinez amaren, gotzonen eta nagoreren aldamenean, haien hizketa gaia ezinbestean Txominen heriotza izanaren. Amak haurrak lasaitu nahi izan zituen. Gertakari haiek isolatuak zirela argudiatuz. Espainiarrek ezin zutela bide horretatik jarraitu. Baina nagorek zergatia galdetzen zionean, amak etzekien zer erantzun. Eskandalu handi egia da,
esaten zuen amak. Hura arrazoi sendo edo behin betikoa balitz bezala. Baina esaldia amaitu orduko, zabaltzen zen isiluneak salatzen zuen, han inork ez zeukala segurutzat jendea hiltzen jarraituko zuten edo ez. Xabi aho bete horz geratzen zen, anai-arrebak termino horietan hizketan entzuten zituenean. Baina era berean aho senditzen zen. Gauza horietaz aritzeak bere gizon bilakatzeko helburutik gertuago jartzen zuelako. Agian horixe nahi dute Espainiarrek, esan zuen Gotzonek. Eskandalua. Ez, eskandalua ez, zuzendu zion amak. Espainiarrek izua sortu nahi dute. Eta gero, Aitonapako hasi zen hizketan. Eta kontatu zuen bizitza osoa izuturik igaro zuela. Gerraz eta gerran sofritutakoaz hitzik egin gabe. Eta hala hil zela, mutu, kesurik egin gabe. 3 urteko gerra eta 40 urteko isiltasuna esan zuen. Hoja, izuaren boterea. Orioko malda amaitu eta Txominen etxera gerturatzen hasi zirenean, ikusi zuen Xabik Maider. Lajuzko jakaz jantzita, espaloian eserita. Korapiloa egin zitzaion sabelean. Urrutitik ikusi zituen Maiderek, eta begira geratu zitzaien. Zaila zen aurpegiark zer adierazten zuen edo zer adierazi nahi zuen, edo behar bada zer eskutatu nahi zuen asmatzea. Bainan han zegoen, eta une batetik bestera parez pare egongo ziren, eta zer edo zer esatea tokatu zitzaien, eta Xabik etzekien zer esan zezakeen hantxe bertan, Maideren aurrean. Negarrez asigabe. Eskerrak ama han zegoen eta bere naturaltasun guziarekin neska besoetan hartu zuen. Orduan ikusi zuen Xabik lurrean, Txominen silueta klarionaz margotua. Karrera irabazitako siklista bezala zituen besoak. Koraka, ukondoek angelu zuzena osatzen zutela, eta bi hankak luze-luze, oinak bajurantz okertuta. Etxera begira zeuzkan besoak. Erraz irudika zitekean etxera ies egiteko Txominen ahalegin zapustua. Azken unera arte bizirik ateratzeko izango zuen esperantza, eta lujera amiltzean izango zuen izua. Hain zuzen, amak lehenago aipatutako izu huraxe zen, klarionezko silueta haren bidez Txominen gorputik Xabiren baitara igarotzen zena. Eta han ostatu hartuko zuena betiko, arkakukuso hilezkor baten gisan. 3 urteko gerra eta 40 urteko isiltasuna. Bala galduek aitaren otoan egindako zuloak erakutsi zizkien Maiderek. Zulo haiek Txomin etzen beste norbait akabatzeko sortuak izan balira bezala. Gora eta behera egiten zuen errenkada batean zeuden balak otoaren albo batean, eta hatz erakuslea haietan sartu zuen Maiderek, zuloa zinez zuloa zela erakustearen. Hamabi zulo denera, jende mordoa hurbildu zen goiz hartan Txominen etxera. Autoa etxe parean utzi eta korrika abiatzen ziren barrura.
Jendeak korrika ikusteak soseguz betetzen zuen Xabi. Bazirudielako kalteak konpontzenko lagitasunak zirela haiek. Eta horrek heriotzak erremedioa izan zezakeelako sentimendua pizten zion. Bat-batean, horren beste, jenderen lagitasunari esker, bizirik agertuko zen Txomin. Alkandora urratuta, hileak ajotuta, nahas baina bizirik. Baina lagitasun antzuak diren. Autoa etxe parean lasai utzi eta oinez joan ordez jendea korrika erortzen zen. Baina horrek ez zuen ezer aldatzen. Gero Ainara agertu zen, eta oihu egin zuen iritsi begiak agurtzeko. Aitaren heriotzaren berri izango ote zuen galdetu zion Xabik bere buruari. Neskak eskumuturrarekin ezpainertzetik erortzen zitzaion lerdea xikatzen zuen bitartean. Xabik musu eman nahi zion, baina beldur zen, ez ote zion neskari ez zekienaren berri emango. Zer zekien eta zer ez, misterio handia zen. Bizikletak hartu eta etxe inguruan zegoen lur azpiko igarobide batera joan ziren. Maiderrek eta Gotzonek zigarroak errenai zituztelako. Eta han azaldu zien zekien guztia. Aita bere lagun baten etxean Realaren partidua ikusteko atera zela. Irten aurretik zerbait aipatu zuela, egun haietan auzoan jende susmagarria ugari zebilelako. Xabik ongi zekienez, eta irten orduko motor batean zihoazen bi lagunek tiro egin ziotela metraietaz. Autotik etxerantz korrika amildu zen, giltzak eskuan besoak etxerantz zituela, salto egiten hariko balitz bezala. Orain ez dakit zer gingo dugun, esan zuen, ezpainak dardarka. Eta denak isilik, zer erantzun eta zer egin jakin gabe. Etxera itzuli zirenean, han segitzen zuen Txominek klarionezko siluetak. Baina autoa gainetik igarotzen zirenez, ertzak urratzen hasiak ziren. Bizikletarekin gainetik pasatu ziren aurrak ere, eta gero itzulia egin zuten eta berriz pasatu ziren. Baten batek marrazki makabro hura ezabatzeko agindua eman izan balie bezala. Txominen heriotza giroa gaiztotu zuen iparraldean, bereziki Hendaian, eta zehazkiago Ugartetarren etxean. Zaila zen galera hura onartzea, are zailagoa etor zitekeena asmatzea. Horregatik pasatzen zituen aitak arratsaldeak gortina baztertuta leiotik kanpora zelatan, etxetik irteteko adoririk gabe. Aurrek beren bizitzarekin segitzen zuten, ahal zuten neurrian behintzat. Zailena Gotzonentzatzen, tematuta zegoelako punkia izaten, eta mugimendua geroz eta ez ezagunagoa zenez, eta geroz eta ospetxarragoa zeukanez, etxean ezin baitzuten semearen erabaki ura eraman. Kalean, eskean eta mozkorkerian ibiltzen zirela konbentzituta zegoen aita. Printzipio hori gabeko jende gaizkilea zela, drogazalea eta euskalo zer gehiago. Gotzonen estrategia dena ukatzea zen, ez ikusiarena egitea, baina laguzko jakan zintzilik zeramatzan kate horratzek eta militarren botek ez zioten oharkabean pasatzen laguntzen. Jarritzak hilea ganoraz, esango zion aitak. Idea horazteko imintzio erabea egingo zuen Gotzonek. Horrela ez zaiz etxetik irtengo, ago segur. Goizeroko matrakak ziren. Zer dut bailean, sasiak horixe daukat. Eta orduan eskuak urez bustita joango zitzaion ama anaiari eta behartuta horatzuko zizkion buruko zastrakaiek. Anaiaren kopetan beharra urtankak izuriz. Gero, autobusean kristalaren horrean naraztuko zituen beriz. Punkien narazkeria neurtua berazkuratzearen. De repente Gotzonek bere ganatu zuen etxeko areta osoa. Sartzean, irtean, delituaren bila ibiltzen zitzaikion eiza sakurak. Iaso galtzak, jari gerekoa
kendu erze zahar hori. Dena zen ezegokia bere jantzkeran. Zergatik hoa horrela jantzita? Arlotea ematen duk. Nola jantzita? Galtza estuak bota zahar horiek ilea horatzu gabe. Neura erara jantzten naiz. Ire erara, ez diat uste ire era denik. Ire era propria, esan nahi diat. Jantzi horiek dituk ire lagunen pare ibiltzeko modua. Ipi horien pare eta ik badakit. Ni ez naiz ipia, esan zuen Gotzonek segurtasun harigari batez. Ez, eraiz. Aita, ala jantztea gustatzen zait. Azaldu zion Gotzonek bi atxemarez elastikoari helduta. Eta ala jantzten naiz kitio. Ba, gazki jantzten aiz. Bedo nire manera da. Ire manera edo beste horiena. Norena, ipi horiena. Ni ez aiz ipia eta ez naiz ipia sekula izango. Ez da baida antzu amaigabeak. Ez ziren nekatuko, baina Gotzonek miresgariki ez zuen amore emango borrokarako prest zegoen. Isebaren galtza bakeroak ilixibaz busti zituenean. Orduan guda rosteak matxinatu egin ziren gupidarik gabe. Sua piztu zen etxean. Baina nontziko uretan sartu zituen galtzak. Lixibaren etiketari zo egin zion aretaz. Lixiba ote zen egiaztza zearen eta likidoa izuri zuen galtzen luze osoan. Gutxika hasi ziren orban zuriak agertzen. Lagutu egingo hau zaharrak irigari zion Xabik. Baina dena ongi pentsatuta zeukan Gotzonek. Galtzak mutxilan eramango zituen, otobusean azken hilarean ezari eta aldatzeko. Lagunek algarak egingo zituzten emaitzari begira. Inbidiazko bareak gara jaietan joera baitzen berrikuntzaz ekartzea. Haurak osteko manera bereziak asmatzea. Eta Gotzonek bazuen horretarako gaia. Lagunen agurtzeko moduan ikusten zuen Xabik. Denek nahi zuten bere aldamenean. Baina iritzi zen Gotzonek otobusean lo hartu zuneko eguna. Nunda Gotzon, galdetu zuen aitak. Denek otobusera zo egin zuten. Gidari ikusi zuten koridoretik atzerantz. Eta Gotzonen ezuztekoa ark esnatu zuen. Zer du horrek galtzean, galdu zuen aitak. Gotzon otobusetik jazten ari zela. Inork ez zion erantzun, etxera bidean balak ziruditen aitaren begiak Gotzonen aurpegi izutuan. Sudurrapean, belloak belsten hasi zitzaizkiola ikusi zuen Xabik. Gizontasunaren ailegatzen hasia zela alegia, baina gizon sistrin bat besterik ez zuen ematen, aitaren herrietaren aurrean. Ezin zion ordea ezer leporatu. Aita garai ezina zen. Nahikoa egiten zuen anaiak ura alzuen moduan desafiatzen. Ezen gutxi, aitak bihurrikeria eta traizioa hitzak ezberdindu behar zirela zion. Aurrek bihurrikeriak egiten zituztela bai, hori hala zela eta hala onartu beharra zegoela. Baina beste hau etzela bihurrikeria, traizioa baizik. Zeukaten ondasen apurra ondatzea zelakoa.
eta hori onartezina zela. Pronto abil, etxean daukagun apurra komun zulotik bota dezakela uste baduk. Printzipio kontua duk, printzipioak ez badituk, ez aiezer, oiuka esan zuen. Ezerrez ez izatea kondena baino, gotzonen autua izan balitz bezala, gotzonek ezer ez izateko ahalegin gaiztoa egin izan balu bezala. Xabik noble hitza oroitu zuen. Aitak errugbiarenkin beinola lotutako printzipioa ezin urratuzko ura, eta izu sentitu zen oso. Berehala etorri zitzaizkiolako bere azken errugbi partidoko gertakariak aitak zorionez ezagutu ez zituenak. Guraso guztiak zelaiaren bueltan zeuden. Gurasoak izan ohi duten ilusio mugatu horriekin, bere aurrak ikusteko irrikitan, eta bere aurrak besteak baino hobeak direla egiaztatzeko xede utzarekin, zelaira zuriz jantzita irten zirenean. Hendaiako errugbi taldeko kolorea zuria baita. Xabik lerroaren erdialdean jokatzen zuen, zentroaren eta hegalaren artean. Talento edo prestakuntza berazirik eskatzen ez zuen postu batean. Han non, ezer ez egitea ez baitzen deigarria. Partida osoa eman zezakeen batetik bestera baloiaz ahastuta. Partiduan zegoelako itxurak egiten, baina egon gabe. Errukbilariak erraldoi eta basatiak ziren harentzat. Beren buru arerioaren oinetara botatzen zuten ura plakatzearren. Ameskeria zen hori, Xabirentzat. Ez zen inorren oinetara, noiz eta urkoa harineketan zioenean sekula botako. Beste taldekoak ikusi orduko berriz, aldageletara itzultzeko irrika sortu zaio Xabiri. Hendaiarrak baino are handiagoak eta zitalagoak baitira. Ez dira aurrak, errubian aritzeko espresuki sortutako enborra baizik, pikorrez betetako aur handikote bibotedunak. Partida hasteaz batera konturatu da lehia trabatua izango dela, jadena jokatuko dela aurrelarien artean. Lasaitua hartu du, kasik partida ikusiko eseria eta guztiz egin liteke. Han, beste buturrean, oiuka eta haieneak entzuten dira. Buruak buruen kontra jotzean egiten duten sarata kamutsa. Tarteka, lerronasko joera dauka jokaldia, baina bat batean eten eginda, jainkoari eskerrak. Polita da, lerroaren erdialde ertain honetan egotea. Bengoagatik abantaila da erdipurdiko izatea. Amari begiratzen dio noizean behin, zeina Isabelerekin baitago. Beinola izeba mirurenetik hendaiara autoz eraman zituen emakumearekin. Eta haiek irri egiten diote arrotazunez. Orduan, lasterraldi txikiak egiten ditu Xabik, lasterraldiak egitea egokia eta zinbestekoa balitz bezala. Baina halako batean, iritzi da jokaldia harengana, eta ez taldekien eskutatik, arerioaren eskutatik baizik. Meletik baloia atera eta sistuan lerrotik atzeratu dute. Jokalariek zelaiari metroak jaten dizkioten bitartean. Ohartu orduko, hementxe dauka mutil kankailu bat aurrean. Justu, bera dagoen tokitik lerroa usteko asmoarekin. Xabik eskuak zabaldu ditu.
besarkadatzeko keinua eginez. Eta... Mutilak aixe egin dio izkin, haundia bezain harina baita. Trenaren atzetik balioa bezala hasi da Xabi, atzetik korrika. Eskua luzatu du elastikotik heltzearen, baina bere atz mamiek oinekin eta takoekin talka egiten dute. Plakele, plakele! Garrasika entzundu Serge, estaria urratu beharrean. Plakatzeko alegia. Jauzi egiteko oinetara. Kankailoaren oinak ordea garia xehatzeko makinak dira. Xabik berehala ulertu du ezingo duela gelditu. Eta orduan ideia bat izan du. Ez da legezkoa, badaki, baina behintzat lasteraldi zoro ura geratuko du, entxegoa ekiditeko. Ardezaken erabaki zentzu duna da, dudarik gabe. Erabaki guztiak nahiko txarra direla kontuan hartuta. Beste aukera joatean ustea da. Kankailoak loria irabaziko du, zoriontsu izango da egun batez. Baina hain justu zorion puska hori da Xabik beretzat nahi duena. Izan ere, zorion zati berbera da biontzat. Zatitu ahal izan balute, utziko lioke joaten, baina zorion zati horrek jarbe bakarra izan behar du, eta sari preziatu egia da, inork doan eman dezan. Eta beraz, Xabik ostikoz zango trabatu du mutila. Eta hirian egan atera da ura. Eta hirian dagoela atzera begiratu du. Eta Xabik kankailuaren agidurari erraparatzeko denbora izan du. Enbor handi ura lurrera erori denean, Xabik dardara txiki bat sentitu du oinetan. Lurraren kontra amilutako mutila, enborra edo noblezia ote den zalantzatan geratu da Xabi. Ze gertaziteken ura izatea noblezia, inoiz lortu ahal izangoz ez zuena. Lokatzetan marmar batean datzana. Bere buruagatik errukitu egintzen Xabi, epailia kanpora bidali zuenean. Baina pozik sentutu zen aita han etzegoelako, eta bazekielako amak etzula inoiz ezer esango. Etzen horrubira inoiz itzuli. Baina orain aitaren ahotan traizio hitza entzuten ari zen bitartean, partidu hura etorri zitzaion gogora. Eta segundu batez imaginatu zuen zer zen une horretan gotzonen burutik pasatuko zena. Aitaren printzipioen amaraun beti zailegia. Tradiziorik makurrena hala ere handik aste gutxira iritsi zen. Eta guztiaren erruduna, ni dios, ni patria, ni errai zioen elastika izan zen. Gotzonek batek daki nundik ateratakoa. Zata samarra zen eta zuruz betea. Gotzonek etxelakari zuenean, inok ez zion arretarik jarri. Zertzen ba esaldi hura. Beste esaldi bat gehiago. Ateraldi barrigarri bat, asko jota, baina inor ladatzeko xaloegia. Aitarentzat izan ezik. Zer daukako hori datzia? Elastikon? Bai. Ni dios, ni patria, ni errai. Ederra esaldia. Beno, esalduk ederra. Bai. Benetan esaldi biribila. Platerak eskuetan zituen Gotzonek, sukaldera eramateko asmotan. Egon adi, esan zuen aitak. Badakik zer den aberria. Nungoa naizen, nungoa zaren. Eta, ez da ez inongoa? Neu? Beno, mundutorra naiz. Mundutarra, Kristo maitea, mundutarra. Bai. Eta mundua aberria duk edo zer? Mundua da planeta. Baina zer duk
auzoa, etxaldea, herria, estatua, nazioa, ez dakit. Begira ezak, gauza bat esango diat. Aberria duk jendea, ire etxekoak, ire bizilagunak, ire kuadrilakoak, baita hipioiek ere, inguruko jende guztia, hori duk aberria. Eta aberria ez duk paradisua, sinetxi egidak, ondotxo zakiatori, baina are eta okerragoa duk baten batek zapaltzen bau. Zeren norbaitek zapaltzen bau, orduan ire inguruko jendea hasiko duk bizitza galtzen, erbestera ies egiten, preso erortzen, eta orduan ire aberria berez txarra zen ura oraindik eta kaskarragoa izango duk. Pentsa ezak, infernua ere izan daitekek. Baina ire infernua duk, ire jendea duk, eta beraz ire infernua ulertzen aldidak. Bai, esan zuen Gozonek lurrera begira. Eta zer diot? Ez dakit, ados. Gauza bat egingo diagu. Ik kamiseta hori orantxe bertan erantzi egingo duk. Eta jakindakoan orduan azaldu egingo didak. Eta azaltzen badidak orduan itzuli egingo diat. Masailak gorritu zitzaion Gotzoni. Aitaren doinuagatik bazekien ezela eskaintza bat, agindua zela. Agindu serio hoietakoa. Bai ala bai, bete beharrekoa. Platerak mai gainera itzuli eta elastikoa kendu zuen. Arekin pilota bat egin eta aitaren aldamenean utzi zuen. Zain egongo nauk, esan zion aitak. Gotzonekiko setioak sendatu egin zuen bi anaien arteko harremana. Normala zen, Xabik haulekin elkartzeko joera baizekan, eta beren bizitzan lehen aldiz, anaia nagusia ataka estu batetik pasatzen ikusten zuen. Baina antzegoen bera, superheroi kaparekin anaia laguntzeko. Eta alatan, harremana are gehiago estutu da. Gotzonekin supermerkatura pilak erostera jaitsi den egunean. Zigarro bat erretzera joan behar diagu aurrena, esan dio Gotzonek. Enperadorearen bulebarretik behera jaitsi ondoren. Erretzera? Entzun duenean Xabik biengan pentsatu du, noski. Zigarreta bana erreko dutela alegia. Sasi batzuetan ezkutaturik, Xabik era natural batean hartu du zigarroa eta era natural batean piztu du. Zer arraioari haiz? Galdetu dio Gotzonek. Erretzen, bezala. Utz dezagun gauza bat argi. Orain, aita bezala hasiko aizala. Xabi, asmatiko aiz. Konturatzen ala aiz horretaz? Ez nauk moralazari. Niri ongidakik bostasola bakoitzak zer egiten duen. Baina nire anaia aiz. Eta gaixotasun bat daukak. Iretzat pozoia duk tabakoa. Xabi jabetzen da, bai, baina ez dago horren mozolo geratzeko prest. Ez zidak kalterik egiten. Nola puta ez dik ba kalterik egingo? Ire burua akabatu nahi duk edo zer, Kristo? Eta orduan gauza harrigarri bat gertatu da. Gotzonek zigarroa kendu dio Espainietatik eta itzali egin du. Gehiegi maite haut hiltzen usteko. Ezin du entzundakoa sinetsi. Maite duela esan ari zaio anaia, bere anai punki madarikatua. Olazti, Zumaia, Bergara, Astigarraga, Bermeo, Gasteiz, Ikastegieta, Aramaio, Busturia,
Tafaia, Basauri, Portugalete, hainbeste herri zegoenik Euskal Herrian, eta herriak asko baziren, zer esan izengoitiez. Hortzaputa, hankaputa, taio, txapiz, txuria, katxu, txapela, totela, xarra, xerpas, stein, beltza, gogor, amalau, txirlas, tapatxulos, peru, marrantas, denak ezberdinak eta hala ere, denak ari simple batek lotuak. Xabiren begietara denak baitziren, nola edo hala miresgarriak. Zeren eta Xabik aitaren begietatik ikusten baitzuen mundua, eta haren miresmena bere egiten zuen. Aitak lagunak miresten baitzituen, inor miresten bazuen. Zer suertea lagunek. Horregatik erabaki zuen arratsalde gogaikarri batean bere erakunde armatu propioa sortzea Nagorerekin batera. Pailazo hiltzaileak edo bere laburduran PHK. Ereserkia ere egin zion Nagorek, musikarako doaina zeukala baliatuta. Gu gara pailazo hiltzaileak, Euskadin sortuak jarraitzeko borroka. Ereserki perfektua zen, ukabila zutunik kantatzeko ezin egokiagoa. Eta erakunde armatua edukita, agian inoiz bera ere errefuxiatua izango zen, aitaren lagunak bezala. Arazoa erakundea sortu eta berehala etorri zen. Zer egin zezaketen bururatzen ezitzaiela ohartuta. Armarik ere ez zeukaten. Uda zen, eta orduak ematen zituzten etxe azpiko bankuan eserita. Zer egin ziteken Euskadi askatzeko armarik eta ezer gabe. Xabik ideia bikain bat izan zuen. Ken ditzagun autoetako bandera frantsesak. Patinetean, errepidetik zijoan batean bururatu zitzaion. Auto batek klaksona jo eta haren atzealdean Frantziako ikurra ikusi zuenean. Eta hain iruditu zitzaion ideia apartekoa, ze arrebarekin konpartitu ordez, oianarekin konpartitza erabaki baitzuen. Hilabeteak ziren neskatilarekin egon besterik desio ez zuela, eta aitzakia perfektua zen. Baina neska ieskorra zen, eta ieskorra zenez, haren etxe inguruan zelatan ibiltzea beste aukerarik ez zitzaion gelditzen. Noiz irteten zen, nora joaten zen, noiz itzultzen zen. Beti baitzebilen ara eta ona gurasoekin. Etsigarria zen. Elkarren segidan eraikitako etxe multzo batean bizi zen oiana. Eta haren etxea bi aldeetatik zelata zitekeen, aurretik naiz atzetik. Eta biak ziren puntu garrantzitsuak. Atzealdea bezala aurrealdea. Atzean bere gelako leihoa zegoelako eta aurrealdean etxeko atea. Aurrealdean autoa zegoela ikusiz gero, atzealdera joaten zen, eta neska leihora noiz aterako zain geratzen zen. Asko luzatzen bazen, aurrealdera itzultzen zen, autoak hor jarraitzen zuen ikusteko. Oso zaila da etxe bat zelatatzea. Egunak behar dira, baina are zailagoa da baten batekin etengabe egoteko premia izatea. Besteak antzeko ezer sentitzen ote duen jakin gabe. Eta erantzuna ezezkoa dela susmoa denean, are zailagoa. Eta galdetzeko aukerarik gabe gainera. Zeren eta Xabi sentimendu horietara iritsi berria zen, erauntxia bizia izanik ere, etzekien zer egin zezakeen barruko har gozo eta aldi berean samin eta alferrikako arekin. Bazekien, ordea, oiana sentimendu haietan nahasirik zegoela, hark ez jakin arren, eta ura guztia neskari esan arte, ez zuela bakerik izango.
Ez zekien ezer maitasunari buruz, baina zekien apura oso ongi zekien. Nola nahi dela, bazituen hitzak baino premia handiagoak, esate baterako eskuen premia. Neska ukitzekoa. Neska ukitu nahi zuen bai, baina ezekien nola eta ezekien non. Oztopo zailena, Oianaren astola gabezia zen. Oztopo zailena eta mingarriena. Baina bazuen esperantza txiki bat. Eta esperantza horrek pailazo hiltzaileak izena zuen. PHK. Horretarako, Oiana ikusi behar zuen ordea. Eta aspaldian ez zuen ikusten. Horregatik, egun hartan, Oianaren gurasoen autoa ondartzaraino jarraitzea erabaki zuen. Zinez ondartzara ote zioa zen jakin gabe. Egia da hasieran ez zuela autoa segitzeko inolako asmorik. Autoa ikusi zuen auzotik ateratzen eta haren atzetik abiatu zen. Autoa gertuagotik ikusi beste asmorik gabe. Autoak segituan utzi zuen Xabi atzean, baina eguraldi edera zegoenez, ondartzara zioa zela ondorioztatu zuen. Bazekien, gainera, ondartzaraino zeukaten 5 kilometroak denak zirela maldan behera, eta horrek emena eman zion, segituan ailegatuko zen. Ordu bete inguru, Hendaiako espaloi mehar zuloz beteetan irristatu ondoren iritsi zen ondartzako kasinora, izerditan blai. Eta ura ikusi orduko jabitu zen. Ondartzak bere buruan eta ondartzak errealitatean zein ezberdinak ziren. Jandetza zegoen luze zabal osoan, milaka lagun, denak bainu jantzitan. Nola aurkituko zuen inor erlauntza hartan? Ondarretara jaitsi eta ondarribirako norabidean oinez hasi zen. Patinetea eskuetan hartuta. Behin abriko, behin xokola, entzuten zuen opiltsaltzailea oiuka. Bidasoa aldeko morura iritsi aurretik konturatu zen. Ordura arte, gehiegi pentsatu gabe ari baitzen agian, Oiana eta bere gurasoak ikusiko zituela eta izutu egin zen. Ezingo zuen azaldu nolatan zegoen han. Zer esan behar zuen? Une batez galitu zen ondartza zabalegiari so. Zer egingo zuen ikusten bazituen? Ezingo zen horbildu? Urrutian geratu beharko zuen zelatan edo. Haur batzuk beste haur bat lurpean sartu eta ura ondarrez estaltzen ari ziren, barreka eta deia darka. Hauraren burua baino ezen geratzen urpetik salbu. Tapale la cabeza, esaten zuen batek, eta beste batek ondar mordoska bat jarri zion buru gainean. Para, hijos de puta, esan zuen mutilak amoratuta, eta denak barrez hasi ziren berriz. Patinetearen gainean eseri zen Xabi. Bere besoai so egin zien une batez, eta bere bilo horituak ikusita aho sentitu zen. Benga, sakame, esan zuen mutilak erreguka. Orduan, beste mutiletako batek plastikozko kuboarekin estali zion burua. Eskutaleku perfektua iruditu zitzaion Xabiri. Lurpean sartu eta buru gainean kuboa jarri. Baina umea garrasika hasi zen. Marikonez! Aurretako batek kas-kas jo zuen kuboaren gainean eta esan zuen. Hay alguien? Te voy a matar, te juro que te voy a matar. Eta beste berriz, vámonos, no hay nadie. Aurrei malkoak ateratzen zitzaizkien barreka. Eta agian barregarria zen. Baina Xabik kezka bakarra zeukan buruan. Zertara joan zen araino. Oiana ikusten horbildu ezingo bazuen. Andre bati ordua galdetzeko ausardia izan zuen. Ordu bat zela esan zion. Ezingo zuen inoiz bazkaltzeko ordu gora etxera iritsi. Oizen maitasuna, arazoak. Oiana irudikatu zuen, eta haren ama, eta haren aita eta izpa, denak ondartzarako mai mehar hoietako baten bueltan eserita. Ara, ura ez alda ugarteren semea? Bai. Zaida bakarrik ondartzan patinetearekin. Nire bila etorriko zen, beti dabil nire bila. Giza gaixoa.
Ondartzatik irten eta iturri bat bilatu zuen Xabik. Gizon lodi baten zakur beltza izen iturritik edaten, 1000 arrosaz burdina igurtziz. Duzma, esan zion gizonak. Aldamenean, sinar emazte pare bat zegoen emakumea, sinarraren oinei ondarra toaliarekin garbitzen. Gizona, so. Emakumeak, oinak egunero garbituko balizkio bezala. Ura edan zuen, eta eserita geratu zen atxeden hartzen. Pasealekua jendez gainezka zegoen, baina denak zibiltzen prisari gabe. Familia bat gelditu zen Xabiren aldamenean, eta umetako batek Xabiri goiti begiraso egin zion, jakin minez. Konturatu altzen bere bakardadeaz. Palatera, zuen amaren notarretik eta tokitik muitu gabe kolpe txikiak eman zizkion pilotari. Regarde, papa, esan zion aitari, eta aitak erantzun zion. Komianik noa? Zein zoriontsu zen mutila. Xabi, etxerantza biatu zen. Bidean, aitzakiren bat aurkitukote zuen esperantzarekin. Izan zuen denbora. Herriko espaloi zigizagatsu eta zuroz betetakoetan etxerauko bueltan. 2 ordu. Jokin, izeneko maister berri bat iritsi zen etxera udarekin batera. Gizon lasaia eta arduratsua izaki, ohitura berriak ekarri zituen. Ani kloderenean lanean jarraitzen zuen amak, eta han hasi zen ez geroztik, etxean kakao esnea eta galletak afaltzen zituzten. Afari azkarra eta erresa. Jokinekin ordea, ohitura horiek amaitu egingo ziren. Afaltzeko mailan zamaua zabaldu behar zen, eta barazkiak afalduko zituzten gehienetan. Patata fraituak astean behin, eta altzenean arraina. Agintzeko modu sotila zeukan. Denek haren erara egingo zituzten gauzak, ia oarkabean. Behar bada, poliki hitz egiten zuelako edo berak ezarritako arauak zentzuzkoak zirelako. Aitari berdin zitzaion. Bere handu etxeratzen baitzen, beti gozez, eta ark berdin jaten zuen batsuri zopa edo xerra. Jokin ailegatu zenezkero, etxeko begi guztiak gotzonean xamatik aldendu eta Xabirenean pausatu ziren. Jokin bere alau hartu zen. Xabi goizan goiz etxetik irten eta ezer egin gabe ematen baitzuen goitza. Etzen eskolan lanen kontua bakarrik, etxeko lanena baizik. Etxean denek lagundu behar zutelako. Ua egin, gela eta egon gela bildu, hautsak kendu. Lan asko zegoen etxean. Asteburuetan, gotzonek, nagorek eta jokinek jasotzen zuten dena goizero. Eta egun hartako jatekoak adosten zituzten. Ia solasa baliz bezala proposatzen zituen gauza horiek jokinek. Samurtasuna galdu gabe. Agian horregatik bihurtzen zen nabarmenagoa Xabiren asolagabekeria. Hala sortu zen jokinen eta bi seme alaba nagusien arteko konplizitatea. Eta ez etxeko lanari zegozkiona bakarrik, baita bestelako kontuetan ere, bereziki politikan eta irakur gaietan. Zeharo baztertuta zegoen Xabi. Amorru pixka bat sentitzen zuen etxera iristen zenean, naiz eta bere lehentasunak argi eduki. Hobe esan da, bere lehentasun bakarra, oiana. Gainera, borondate kontua izan balitz, baina ez zeukan horrekin zerikusirik. Desesperazioa zen gaixotasuna. Gustura aldago jauna bere morroiek prestatu dizkioten jaki gozoekin,
galdetzen zion Jokinek bazkaltzera eseri orduko. Eta Anaia Arrebek barre egiten zuten. Oso barregarria baitzen, benetan barregarria. Eta bazkal ondoren, ez kezkatu maiestatea, zerbitzariek jasoko dute berorren maila. Eskandalurako arrazoirik handiena, ordea, dutxa zen. Xabi egunero dutxatzen baitzen bitan, goizez eta gauez. Eure buruarekin aizen garbi zalearen erdia baintz, etxearekin ernegatzen zitzaion Jokin. Arrazoia zeukan, baina Xabik garbi egon behartzuen, garbi sentitzeko. Etzitzaion buruti pasatu ere egiten, etxetik dutxa hartu gabe ateratzea. Etxetik atera orduko izerditan hasiko zela jakin arren, eta eguna handikona, Oianaren etxe aurretik, Oianaren etxe atzera, bueltaka eman eta gero dutxatu gabe ohera sartzea erez. Horrela sortu ziren Xabiren izengoitiak, Fino, Lis eta Super 10. Sekulako algarak egingo zituzten horren kontura, eta Xabik ahal bezain ongi eramango zituen, naiz eta ia gauza guztiak eramaten zituen nahiko gaizki. Fabrikatiz etorkion akatsa zen, malinkoniarako joera sendagaitzura. Oianarekin sendatu nahi eta ezintzuena. Fededuna zela, Urase zen Jokinen berezitasunetako bat, gauero otoitz egiten zuen. Maister guztiek bezala, Xabiren gelan lo egiten zuenez, susurlaka entzuten zuen arratsetan. Ez zuen luze jarduten, eta laster hasiko zitzaion isketan, baina inoiz Fino, Lis edo Super 10 esan gabe, bakarka zeudenean oraindik eta jatorragoa baitzen Jokin. Ik ez alduk otoitzik egiten. Ez, egin beharko uke. Zergatik, Jainkoaren gandik gertuago egoteko, baina nik etzakit otoitzek egiten. Nik irakatsiko diat. Hobe ez, zergatik, ez dut Jainkoaren gandik gertuago egon nahi. Esango ziokeen, Oianaren gandik gertuago egon nahiko nuke Jainkoaren gandi baino. Baina ez zion esan. Jakin nahiko zuken, Jainkoak gustuko arropak izaten ote zituen egunero janzteko, frantsesez ikasi gabe jakin ba ote zekien, edo futbolean beti azken geratzen ote zen. Atxari eskerrak, Xabik bazekien Jainkorik eta antzekorik ez zegoela. Jainkoari buruzko kontu guztiak apaizen asmakizuna zirela. Eta Xabik atxak bezala pentsatzen zuen, bereziki Jainkorik inoiz ikusi gabea zelako eta ohitura zeukalako ikusten zituen gauza sinesteko kontatzen zizkiotena baino. Ez zegoen alde horretatik Jainkoarekin etsaitasunean, noizbait agertuko balitzaio sinetsiko zuen. Ideia horrekiko beldurrizpi bat bazuen hala ere, denek lotzen baitzuten Jainkoa agertu aditzarekin, ia mehatxua balitz bezala. Ez zuen inor bere aurrean agertzedin desio, are gutxiago bakarrik egonez gero, adibidez gelaren iluntasunean. Zerbaitek beldurra ematen badazion, zerbait agertu zitekelako ideia zen. Aurpegi bat, izaki bat, mustroak. Batzuetan gauaren erdian figura bat ikusten zuen eta maindirepean sartu behar izaten zuen. Eta han ere izututa egoten zen. Harik eta inork ezer egiten ez ziolo egiaztatzen zuen arte. Orduan zerbait lasaitzen zen, baina ezin esan beldurrik pasatzen ez zuenik. Gauetan komunera joateko ere beti izaten zen agerpenen beldur. Eta korridorean inor agertuko balitz kontuz agerpenekin, Jainkoarekiko beraz ez zuen simpatiarik. Ura ere mustruan eta sorginen gixara agertu hoi baitzen. Ezin alzuen etorri jende arruntaren moduan, etorri eskeleretatik igo,
atean kaskas jo, sartu eta kitxo. Ez ba agertu egin behar. Jokinen egonaldiak utzitako gauzetan garrantzitsuena Beatlesen kasetak izan ziren. Liluraz begiratzen zituen haien argazkiak, eta bereziki ederra iruditzen zitzaion beti launaka ibiltze hura. Zinez, zerbaiten partaire sentitzen zirela erakusten baitzuen irudiok. Eta izen bikain horiek, Paul McCartney, John Lennon, George Harrison eta Ringo Starr. Ezin zen izen aproposeagorik eduki, kategoriako giza seme bat izateko eta zoriontsua izateko. Bere sentimenduekin ezer egitea zaila egiten zitzaionean, orduan zetorkion hoberen ikasete haiek entzutea. Ez egon munduan bere sentimenduekin, bere minarekin, kanta horiek baino lotura estuago zeukan ezer ere. Gainera, kanta haietatik edertasun bat hartzen zuela pentsatzen zuen. Eta une horietan oiana konkistatuko zuen ziurtasuna itzultzen zitzaion berritz. Gero, ordea, ezekien edertasun hura oianari nola erakutsi behar zion. Hori zen zailena. Langitza errezagoa zirudien sinaurri bati arrainak harrapatzea erakusteak. Lizeoan, astean, erabakitzuen Xabik bere buruari ugarte deitura jarri barziola. Denek hala esan ziezaioten. Goizeko 6etan autoa argi gabe geratu zen, hotz zegoen eta kristalak lurrunduta zeudenez, 3 seme alabak eta aita autoan zeuden beste mundu batean balaude bezala. Adibidez, izarrontzi batean espazioaren erdian. Norri biriduk hemen? Galdetu zuen, bolontarearen azpiko atetxo bat irekita. Zinaren barruan 11 kable eta fusible baitzeuden, txikiak eta kolore askotakoak. Isilik geratu ziren atzekoak. Ez duk inor ibili, ederki, bakarrik hausten dira gauzak, magiaz. Eskuarekin kristaldeko gandua kendu zuen aitak, eta zerumugura begira geratu zen, aterabidearen baten bila seguruen. Argi gabe joan beharko dugu, ez dago besterik, autoa errepidera sartu orduko, ara non ikusi zuten polizien autoa. Ostia puta, esan zuen aitak, opeka. Poliziaren autoak argiak eman zizkion eta aitak eskua lehiotik atera zuen. Esanez bezala eskerik asko. Eta poliziek ere auto berrendik keinu egin zioten. Esanez bezala lasai gizona. Kaguendio bota zuen aitak eta zelaragailua baruraino sakatu zuen. Xabik ezin zuen sinetxi autobus kaskarrak eramango zituenik kanboraino. Latorizko zera zahagura martxan jartzeko gai izango zenik sinestiak ere zaila zirudien. Dozena bat ikasle eta guraso batzuk zeuden geltokian zain. Xabik eneko agurtu zuen, pozik zegoen alako erronka baten aurrean laguna izateagatik. Haren ama ere, izaskun, beti bezain lirain eta alai zegoen. Geltoki bakoitzean aur bat edo bi igotzen ziren autobusera, eta denek bilatzen zuten laguna bazuten eta ez bazuten, lotsaturik esertzen ziren, alaitasunik gabe, eta denek ulertzen zuten sorterik gabeko aurrak zirela. Lagunak beste lekuetatik, beste autobusetan joaten zitzaizkiolako ikastolara, eta horrek ikasturte osoan bidaia bakarrik egitera kondenatzen zituela, edo okerragoa zena lagunak egin behar izatera. Urruña, Doniban Eloizune, Senpere, Ainoa, ilunpean zeharkatu zituzten herri bakartiok, hango etxe txikiak, teilatu gorriak, patisserie, boulangerie eta izen arraroko denda guziak. Xabik paneletan jartzen zuena ulertzeko ahalegina egiten zuen alferrik, eta tarteka enekorekin eztabaidatzen zuen. Surnivel eta Leben zer ote ziren. Tarteka lo geratu zen Xabi, burua kristalaren kontra. Kanbora iritsi zirenean, bide bazterrean geratu zen autobusa, eta
haur guziak hartxintxarrez betetako bide batetik joan ziren etxe handi zaharra zegoen tokiraino, izan zitekeena zaharrentzako egoitza, hotela edo beste zerbait, baina inola ere ez ikastola bat. Baina uraxe zen ikastola. Etzen eraikin funtzionala, geometrikoa, hotza eta itxusia, baizik eta etxe bat. Donibane loizunekoaren tantkerakoa, baina askoz ere handiagoa. Bere balkoi, zuaitz, lore, apaingarri, teilatu eta zera guztiekin. Ikastola izateko egokitutako eraikina zen, lehendik beste zerbait izandakoa, eta jatorri ez ezagun hark, noski, esamesa handana sortuko zuen ikasleen artean, denak ere makabroak. Aurre aldean, eskailera itzel bat zeukan, ahizkoa, dotoregia, eta atea ere arku formakoa zen, egur sendokoa aparta. Barrura sartua hala zabaltzen zen hala, zorua xake taularen gisakoa, eskailera egurrezkoa, nekazari giroko irudi bat osatzen zuen beiratea, hal osoa kolorez zipristintzen zuena. Gaztelua ere izan zitekeen. Agian Dracula bera agertuko zen, kapa errestan, letaginak bistan eta espainako doletan. Irakasleak Kristina zeukan izena, eta Edith Piafen kopia zirudien. Haren melena beltza, espain eta azazkal gorriak, ahots garratza, aurrak makilaka hartzeko itxura zeukan. Koardenoak zabaltzeko eskatu zien denei, eta lehen horrian beren izenak paratzeko. Xabik izena idatzi eta berdez azpimarratu zuen, izenaren soiltasuna edertzearen. Orduan, gauza beltz bat azaldu zen bere horrian, ogi papur txiki baten tamainakoa. Zorria zen. Poliki eraman zuen eskua burura, ilea koadernoaren gainean nahasteko. Zorrien hotela astindu zuen, nonbait, beste bi zorri erori baitziren. Letra larriz, esan zuen Edith Piafek, horriaren erdian idatziko duzue eskuara. Odol arrasto niminoa utzi zuen, zorriaren gorputz xeatuak horri laukidunaren gainean. Azkazala galtzetan garbitu zuen. Zorri bat zuan, xuxurlatu zion enekori, odol arrastoa erakutsiz. Zorri bat? Begira, eta berriz astindu zen hiladia. Ilea. Geldi, jolas garaiari aire hartzea esaten zizaion. Gogaikarria esen une bakarra Xabirentzat. Eraikin inguruan baziren belardiak, zuaizti txikibi, gorderik ibiltzeko txoko ugari eta nahi zutenentzat patinetean ibiltzeko maldatxo bat ere bai. Lehen egun hartan, denak zebiltzan erabe, nor bere tokiaren bila. Batzuk, zuaiztian jarri ziren, gerizpean, eta ikasturte amaier arte, antxe iraungo zuten, tokia bere ganatuta. Beste batzuek, etxearen atzealdean hartuko zuten ostatu, eskailera batzuetan edo, auskalo, toki diskretuagoren batean, eta haiek ere ez zuten inoiz ere bere ganatutako espazioa abandonatuko. Mutiletako asko zelaira joan ziren, baloia nork ekarriko, zein taldetan eta noren aurka hariko ziren jakin aurretik, buruan ziurtasun bakara zeukatela. Ordu erdiko, atzenenaldian, futbolean harritzea, euri naiz elur, txingor naiz izotz. Beste batzuek,
etxean lapurtutako zigarretak trukatuko zituzten lagunekin, eta beste puntako sasi aldera joango ziren erretzera, etxeko gaiztoen zeremonian parte hartzera. Orduan, erabaki zuen bere buruari Ugarte esango ziola. Aurrerantzean esango aldidak Ugarte? Galdetu zion Enekori. Handi plantak egin nahi dituk, Enekok bazekien hastia izaten. Esango didak Ugarte ala ez didak esango? Enekok kartak atera zituen. Jokatuko diagu? Ugarte esaten badidak, bai. Esan diat, baiet, ez didak esan. Orain esaten diat. Zer esaten didak? Benga, esan edo ez diagu jokatuko. Ugarte, pozik? Bai, baina ez ezak ahastu gero. Esperantza zeukan izenak gauza asko aldatuko zituela bere bizitzan. Etxetik, 45 kilometrora zegoen autobus geltokira joaten zen aita seme-alaben bila, baina etxera ordez zentrora eramaten zituen Handaie tabernara. Taberna baruan zer egiten zuen, misterio bat zen. Kartetan aritzen zela esaten zuen Gotzonek, eta itxaronaldia partidaren arabera luzatzen zela. Ea aitak karta onak ikusten dituen gaur. Autoa, Handaie zen parean utzi, eta aldentzen ikusten zuten aita, tabernaren baruan galdu aurretik. Gero, autobaruan denbora pasatzeko gauzak asmatzen zituzten. Baina asmatzeko gauza handirik ez zegoenez, hipotesiak egiten jarduten zuten denborarik gehiena. Zorteko egunetan, 10 libera usten zizkien, azkarritarako zer edo zer eros zezaten. Gainontzean, asperduraz gain, goxea, pairatzen ematen zituzten orduak, purrustaka eta han geratzeko arrazoiak ezin ulerturik. Argientzako etengailuak kable sorta batetik zintzilik zegoen, baina konponduta. Agure zahar bat igaro zen auto aldamenetik eta barrura begira geratu zen harritu antzera. Zer dik horrek? Gotzonek. Eskuaz, kaixo esan zion Nagorek. Agureak alde egin zuen, eta Xabik galdetu zuen. Ikusi duzueten gailua? Kabletatik zintzilik dago. Aurreko eserlekura pasatu zen, eten gailua eskuetan hartzeko. Aldabil, galdetzeaz batera sakatu zuen, aurreko autoaren atzealdea argituz. Klik, sakatu zuen berriz. Miraria zirudien kable sorta horretatik ez zegonik ateratzeak. Klik, sakatu zuen berriro, eta 3. klikean argia betiko itzali zen. Zer du? Nagorek liburu bat irakurtzen ziar duen, jaramonik egin gabe. Zer du zerk? Gotzonek. Argi hau etzabilek. Zebilean zer egin diok? Ez diate zer egin, sakatu besterik ez. Sakatu, geldi egotea huen Aita etortzen denean, ez zuen ezer honik iragarri Nagorek. Gotzon handik metro gutxira zegoen okindegira joan zen askari bila. Eta 3 anai arrebentzako Shipster kasa banarekin etorri zen. Pareko tabernan zerbitzaria bakarrik zegoen,
keinu aspertuarekin kanporantz begira. Zaldi lasterketak telebistan. Barraren atzean zerbait bilatzen hasi zen, barra garbitzeari ekin zion gero. Jokiek makila mehar eta luze batekin jotzen zieten zaldiei. Gehienetan zaldia azkarrago joatea lortu gabe. Zenbat eta motelago, orduan eta azkarrago jotzen zieten zaldiei. Jakin nahi nuke, esan zuen Gotzonek, ze arraio egiten dugun kotxe zaharronen barruan zain. Horixe jakin nahi nuke. Go gaitutanago, esan zuen Nagorek. Etzait inoiz gertatu, esan zuen Gotzonek, baina etxeko lanak egiteko gogoa pizten ari zait. Zergatik ez gara oinez etxera joaten, bota zuen Xabik. Gotzonek sorbaldak jaso zituen. Kristo, esan zuen Gotzonek, ez dut ulertzen. Zergatik ez gaitu etxera eramaten, re Dios. Gu etxera eraman eta jetxe dadila gero nahi badu partxitxean jokatzera. Orduan galekoen kontua aipatu zuen Nagorek. Nire ustez, aitak lagunekin egoteko premia dauka. Baina ez da ausartzen autoarekin hortik zehar ibiltzen, baten batek autoazpian bomba jarriko ote dion beldurrez. Horregatik usten gaitu autoan babesteko. Babesteko nor? Galdetu zion Gotzonek. Bere burua. Nondik atera dun olako txepelkeria? Nik etzakiat. Bakarrik esan diat, igual horregatik dela. Hirurak isilik geratu ziren, eta Xabi errudun sentitu zen aita gorrotatzeagatik. Nagoreren azalpenak logika osoa zaukan. Burua kristalaren kontra jarri zuen, eta pentsatzen geratu zen. Tarteka, patatu frigitu bat ahoan sartzen zuen bitartean. Baina etzen inolako ondoriotarat iritsi, eta etzuen asmatu bere sentimendu gaizto hura gainetik entzen. Zentroko etxeen atzean eskutatzen hasia zen eguzkia aita azaldu zenean. Segurtasun uala ipintzen ohi baino denbora luzeago eman zuen aitak, sudurretik arnasa ozen hartzen zuela. Gero, argiak pizteko etengailuari sakatu zion. Ez ziren piztu. Klik, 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 tematu zen. Norri bilida hemen. Inork erantzuten ez zuela ikusita berriz ekin zion. Norbait ibili da. Argia konponduta utzi ditut nik, nor ibili da. Tabernako gizonak autorantz begiratu zuen jakin minez. Xabik haren begiekin topo egin zuen eta berriz entzun zuen. Espaidazu esaten nor ibili den, esaldia etenda geratu zen trumoia dakarren odei baten antzera. Behatxuren bat edo zigorren bat asmatzeko zaitasunak irudikatu zituen Xabik. Pentsamendu bitxia zen, denak zeuden une hartan aita bezala seme-alabak zigor egoki baten bila. Krimena txikia zen ordea, eta seguruen aita madarikazuak botaz baretuko zen. Suminduta emango zuen denbora puska batean, ezer esan gabe egongo zen afalorduan, eta purrusta batean joango zen ohera inor baino lehen. Nor izan da, Gotzon? Gu hemen atzean egon gara. Nire ama puta izango zen. Autoa martxan ipini eta bizkor rabiatu da. Bihurguneak azkarrago eta traketsago hartzen ditu. Bortizkiago, balazta ere indarrez zanpatzen duela. Segituan iritsi da hori ora. Xabi korrika batean abiatu da pilotalekurantz. Oiana han ote zen, ote dabilen ikusteko. Utxik dago ordea. Bere lehiora begiratu eta argia pizturik ikusi duenez, araino urreratu da.
Une batez pentsatzen jardun eta gero, hartxintxar bat bota du kristalaren kontra. Gortina baztertu du Oianak, atza ahoan jarria daukala. Harrituta so egin dio leihoa ireki duenean. Zer ari zara? Ikasten? Jaitsiko altzara? Ezin dut. Oian apalategiaren zati bat, karpeta batzuk eta zerbait zintzilik. Izan litekeena poltsa bat edo jertxe bat. Xabik badaki gainera, idazmaia ere leiho aldamenean daukala. Hartxintxarra bota orduko baztertu baitu Oianak Gortina eta leihoa zabaltzean aurkiak zoruaren kontra egindako zarata entzun baita. Arrasto gutxi horiekin neskaren gela nolakoa den asmatzen saiatu da. Eta bihar, Xabik ez du etxitzeko asmorik. Etxerako bidean, Oianaren leihorantz begiratu du berriz. Hantxe dago neska oraindik. Xabik atzera begiratu duela ikusi duenean, eskua altxatu du adio esateko. Une horretan argiak piztu dira Orio auzoan. Gaua da. Amak Levi's markako lehen galtzak erosi zizkionean haiekin lo egin zuen Xabik. Gauaren erdian esnatu zen, jokin ez iratzartzeko gelatik aztamuka atera eta komunean sartu zen ispiluan begiratzeko. Eta ipurdian egokitzeko zeukaten manerak liluratu egin zuten. Gerra atomiko batek ez urratu edo igatu. Eskolen denekitz egiten zuten galtza haiei buruz. Distintzu batzuk edukitzea, goimailako jendearen atean kaskas jotzeko modukoa. Eta galtza berriekin jantzita zioalako, pozik sentitzen zen larun bat hartan, Irungo merkatu txikira joan zirenean. Horregatik eta merkatu txikian, amak opilez eta txokolatezko bonboiez betetako poltsak erosten zizkielako. Kiloka saltzen ziren horietakoak. Ez ziren bikainenak, baina oso gustura jaten zituzten bata bestearen atzetik. Ez ziren bikainenak, baina oso gustura jaten zituzten bata bestearen atzetik. Auto ilara luzeak izaten ziren mugan larun bat goizetan. Autoetako askok zama potoloak eramaten zituzten sabaiari lotuta. Eta poliziek apartatu egiten zituzten xehetasunez arakatzeko. Beste askok ez zuten pisu berezirik eramaten, baina berdin apartatzen zituzten. Uneko poliziaren senaren arabera, susmoren bat hartuta edo. Autoarekin ilaran jarri orduko isiltasuna nagusitzen zen auto barruan. Isiltasuna susmorik ez pizteko lagungarri izango zelakoan. Isabelek esaten zuen, hona hemen Europako inbuturik ez duena. Eta gero solasean nahasten ziren Isabel eta ama, muga hartan, naziak eta guardia zibilak elkarri eskua emanda ibili ziren bezala, zebiltzala orain Frantziako eta Espainiako poliziak. Frantziako poliziek arreta hundirik gabe so egiten zieten pasaportei. Baldin eta kasernan bazeuden, ez baitziren beti han izaten. Metro batzuk aurrerago egoten zen Espainiarrena eta han bestelakoa zen giroa. Poliziak pasaporteak aztertzen zituen, baina ondoren aztertu ez balitu bezala hasten galdezka. Norenak dira aurrak, nondik zatozte eta halako galdera antzuak. Amak esaten zuenez, ez zuten jakitearren galdetzen, galdetze hutsak errespetua eta ikara eragiten zituelako baizik. Zuk badakizu, haiek galdetuz gero, inoiz emango ezin dituzkeen azalpenak emango dituzula. Eta haiengana iritsi aurretik, zure buruan, mamitzen ariko zara irain sorta amaigabe bat, galdetzen hasten direnean, zinez pentsatzen duzuna esateko. Baina unea iritsitakoan, hotzan erantzungo diezu, ez daukazolako beste erremediorik. Botere horrekin txoratu egiten dira poliziak. Arrazoia zeukan amak. Xabik
ongi igartzen zuen poliziarekin hizketan ari zen jendearengan humiltasun bortxatu hura. Polita zen ikustea Isabelek nola aditzen zion amari. Eta haren begirunearen bitartez egiaztatzea ama uste baino pertsona jakintsuagoa zela. Zeren amak politikaz gutxi hitz egiten zuen etxean, baina ez etxetik kanpo. ¿Los niños son suyos? No, de la señora. Poliziak ez du egin zuen, ukabila ahau parean jarrita. Está bien, sigan. Eta eskuarekin keinu egin zuen, alde egin zezaten presatuz, kaserna parean nahita enbarazu egiteko geratu izan balira bezala. Autotik atera eta Irungo kaleekin mira eginda geratzen zen Xabi. Hango tailer mekanikoekin batik bat. Xelebrea zelako, mono urdinez jantzitako langileak kalean lanean ikustea. Bere sorterria ekartzen zion akordura irudi hark, bereziki etxe alboko txatarreria. Hendaian ez zegoen alakorik. Hendaiako kaleak garbiak ziren, ez zegoen koiperik, ez zegoen zaratarik. Irun bizitzeko tokia zen, baina baita lanerakoa ere. Gainera, kromoak, kanikak, miniaturazko autoak eta tankerakoak erosteko denda mordoa zegoen Irunen, eta Hendaian ez. Señoras, bragas a 100, última oportunidad. Erosten ez bazenuen, etzen entzuten ez zenuelako. Amaren eskutik, etxeko txapinen eta galtzontziloen prezioak negoziatzen ziarduen bitartean, Hendaiara inoiz ez itzultzeko gogoa sortu zitzaion Xabiri. Horeretara itzultzekoa, beren betiko bizitza berreskuratzekoa. Eta une hartan bertan oroitu zuen. Nolabait, bera zela Hendaian egotearen erantzuleetako bat. Berak, ez Nagorek, ez Gotxonek. Esan baizuen baietz. Herria ustea, lagunak ustea, ingurua ustea, eta osoa eta lagunak, eta bomer txikleak eta guztinen argazki zaharrak ustea. Aukera ona izan zitekela. Eta nolako damua zeukan. Señoras, que me las quitan de las manos. Taberna zulo batean, txibia jaten eseri zirenean, bi sentimenduzkook areagotu besterik ez zitzaizkion egin. Joateko irrika eta erruduntasuna. Antxe ikusten zuen bere arreba. Hark, ohi zuen bezala poliki jaten. Eta azken 3 urteetan bere gelan, bere liburuarekin, baina bere lagunik gabe emandako ordu guztiak oroitu zituen. Dena bere erruz. Etxera bueltan berriz ere mugako hilaran zein zeundela Xabik galdetu zuen. Kasernatik kasernera bidea zein herritakoa da, Espainiakoa edo Frantziakoa. Espainiako aduana pasatzen dugunean Frantzian gaude, erantzun zuen amak. Baina lehen Frantziakoa pasatu dugunean Espainian geunden. Egia da, esan zuen amak. Nagorek esan zuen. Orduan, zein norabidetan zoazen, Frantzia izan liteke edo Espainia. Agian eremu neutroa da, ez Frantzia eta ez Espainia, esan zuen Isabelek. Ba Euskadi, bota zuen amak. Xabik pentsatu zuen kasernatik kasernara zijoan asfalto eremu txikia zela Euskadi. Porlan zati txiki hori besterik ez, baina horren ordez esan zuen. Eta orduan zergatik ez gara ona bizitzera etortzen, baina inork ez zion erantzun. Frantsesa ikasteko hilobian egongo nauk, esaten zion Xabik enekori. Batetik 20 zenbaketa erabiltzen zen liseoan.
Nota osonak ziren 14, 15, 16, 17. Eta zer izanik ez 18, 19 eta 20. Xabik diktaketetan -43 eta -47 eta halakoak ateratzen zituen. Eta susmoa zeukan, halako nota lotxagarria jartzean Andereño Genevievek plazer txiki bat sentitzen zuela. Eta plazer horren maila bere etxipenarekin lotuta zegoela nolabait. Gotxoni eta Nagoreri aldiz ongi zijoakien, eta horrek are eta gehiago txartzen zuen Xabiren bilakaera akademikoa. Nagorek eta Gotxonek jartzen zuen neurria, eta denak iritsi behar zuen haraino. Kontua zen Xabik ez zekiela haraino nola iritsi, eta inork ez ziola pistarik ematen. Lan gehiago egiten zen denek erabiltzen zuten formula, eta Xabik buruz jakinarren ez zekien lan gehiago egiteko formula zein zen. Lana egitea ez zelako alegina bakarrik. Ez zen sakupizu bat jasotzea, edota hondartzaraino patinetez joatea. Zen aldarte bat, patxada bat, konzentrazio bat. Berak ez zeukan zerbait alegia. Geratzen zitzaizkion irtenbide bakarra zen ahalik eta kalte gutxien hartuta ondorioak pairatzea. Aterkia zabaltzea eta berokia jartzea. Eta horretarako bideon bat zen trampa egitea eta gezurrak esatea. Noten liburuzka jasotakoan amaren sinadura imitatuz liburuzka itzultzea, adibidez. Baina motza da gezurraren bidea, bereziki ikastolan. Naiz eta Xabik amets egiten zuen ama ahaztu egingo zela notekin, ez zen halakorik gertatzen. Eta liburuzka galduko banu, ideia bikainak izaten zituen liburuzka desagerrarazteko. Zorion une txikiak ziren haiek. Baina segituan ondorioak etortzen zitzaizkion gogora eta berriz etxitzen zuen. Eneko eta Xabi autobusean zijoazen, noten liburuzkek eskuak erretzen zizkietela. Zenbat gutxi dauzkak? 6. 6? Txarra haiz. Zenbat dauzkakik? Nik 4. Enekori belarriak gorritzen zitzaizkion bere liburuzkan boligrafo gorriz idatzitako gutxi guztiekin. Eta bat egin zuten eskolaren eta gurasoen arteko bitartekaritza haiek egin beharra bereziki krudela zela pentsatzean. Beren bekatuen mezulari bortxazkoak izatea lasgarria zen. Eta horregatik sentitzen zituzten liburuzka haiek erre edo lurperatu eta itsasoratu beharreko zerbait bezala. Ekintza sinplea izan zitekeen, baina ez ziren ausartzen. Azken batean, bazuten esperantza bat. Gurasoak astuko egingo zirela. Ikasturtea amaitu eta uda hasiko zela eta denak hondartzara joango zirela Olagarro bila eta inor ez zela notez arduratuko. Hura zen Xabik gehien mamitzen zuen hipotesia. Eta hipotesiari hel zekiokeen amak ez ustean, ia oharkabean notengatik galdetu izan ez balio. Ezen Xabik espero zuen bezain tramite gogorra izan, luzez hausnartutakoa eta grabea. Xabik uste baitzuen ama etxeko mailan eserita egongo zela, sarritan izan ohi zuen keska aurpegiarekin eta esango ziola. Eser zaitez, hemen, serio hitz egin behar duguta. Une ikaragarria, baina ez zen ala izan. Eskuan aldizkari bat zekarrela etorri zen egongelara
eta beste edozer esan izan balio bezala bota zion. Xabi, ez dizkidazu notak ekarri? Ahotsak halako salotasuna erakusten zuen Xabiren trikimailuekiko ezezagutza erabatekoa, semearekiko konfiantza natural bat. Eta hain zen doinu estia ezin izan baitzuen egia esan. Oraindik ez dizkidate eman. Aldizkaritik burua altxatu gabe segitu zuen amak, eta Xabik ahopeka esan zuen. Ekarriko dizkizut ematen dizkigutenean. Ados. Gau hartan, begirik ezin bildu geratuko zenoean, mihiseen artean korapilatzeraino itzulika. Zer gertatzen zitzaion? Simplea zen. Ezin zuen gezurraren pisua jasan. Egiak bezala, gezurrak ere hitzak dira. Baina hitz hutsak izan arren ezin zituen jasan. Konponbide emango zizkion. Baina espero izatekoa zen, amak horren beste gutxi eta oso gutxi ikusita sekulako iskanbila sortuko zela. Esperantza galduta zegoela, ideia zoragarria izan zuen tupustean. Lehenago ere egina zuen, ez horren kontu larrietan, eta frogatuta zeuzkan formulaaren onurak. Gozama guztia, bizkarrean zeraman pisua bildu, eta antzerki pixka bat besterik ez zuen egin behar amaren aurrean, amak bere ibilbide akademikoa beste begi batzuekin ikusezan. Kontraerasoa zen. Ama eta Jokin elkarrekin aurkitu zituen gauaren erdian jaikizenean, egongelako mailan eserita, ke-odei baten artean. Dena esan zien, ahalik eta modu sinisgarrienean negar eginez. Sentitzen zuela, baina ez zuela deus ulertzen ikastolan. Frantsesa munduko gauzarik zailena zela eta txominengan asko pentsatzen zuela. Beldur zela, aitari ez ote zitzaion berdin gertatuko. Horrengatik esan dizut gezurra, ez dudala oraindik noten liburuzka jaso. Antzerkiaren erdian zegoela uhartu zen. Antzerkia uste baino egiazkoa zela. Esaten zituen guziak benetakoak zirela. Ustez serio ziarduenean, baino egia handiagoak eta bortitzagoak. Esku bat sentitu zuen sorbalda gainean. Ezekien norena zen, baina negarrez egitu zuen. Negarrez ari zela ia ahaztuta, aspaldiko uhaldeak askatzen ari balitzaizkio bezala. Ur zaharrak ziren, likatsak, uherrak, eta haiek irtetean garbitu egiten zela sentitu zuen. Amaren ahotsa entzun zuen, Jokinenarena gero. Lasaitzeko, dena konponduko zela, inork ez zuela aita akabatuko. Sosegu apur bat hartu zuen Xabik. Bazekien dena konponduko zela, inork ez zuela aita hilko. Hori sinetsi zuen behintzat. Zergatik ez duzu lehenago ezer esan, galdetu zion amak. Ez dakit. Gero amak promes bat egin zion, lortuko zuela frantsesa ikastea eta besteen erritmoa egokitzea. Zu mutil azkarra zara. Nola egon zitekeen ama horren oker? Inork ezin du 6 hilabetetan hizkuntza bat ikasi, Xabi, esan zion. Gotzonek eta nagorek bai. Gotzonek eta nagorek ez dakite frantsesa oraindik. Pitin bat aurreatuagoak daude, baina asko falta zaie. Orduan plan bat egin zuten. Arratsaldero etxean gotzonekin eta nagorekin batera frantsesa ikasteko. Hiruren artean harin ikasiko duzue. Bai ama, esan zion Xabik, arratsaldeak aitaren autoa barruan pasatzen ditugu taberna aurreran. Arduratuko naiz ni horretaz, ebatzi zuen amak azkenean. Zertxo bat erlatsatzen hasi zenean ikusi zituen Xabik paper haiek guztiak mahain gainean. Kolarekin eta guraixeekin eta plastikozko paperarekin batera. Segituan ohartu zen zerbait arraroa ziardutela.
Jokinen argazki txikiak sakabanatuta zeudela main gainean. Zertan ari zarete galdetu zien Xabik, lotara joan gabe. Jokinentzat pasaporte bat egiten. Argazkiak aldatzea besterik ezen kontua, argazki zaharrak kendu eta berria ipini. Adrián Gómezen pasaportearena jabea. Nacido en San Sebastián el 21 de septiembre de 1957, hijo de Genaro Gómez y Cecilia Martínez. Amaren trebezia liluiragarria zen, erremetxeak kentzen ari zen. Nor da ba Adrián hori? Zigarroaren kea jaurti bitartean erantzun zuen amak. Bere izenarekin zer egiten ari garen ez dakien norbait? Gomez jaunaren argazkia so egin zion Xabik eta amak arrazoia zeukala pentsatu zuen, ez errezekienaren aurpegia zeukala alegia. Eta nora joan behar duzu horrekin, galdetu zion Jokini. Arriskurik ez dagoen tokiren batera. Enekoren aita atxilotu eta deportatu egin zuten. Telebistan eman zuten albistea. Emilioren argazkia atera zen zuri beltzean. Aita zutik zegoen telebistaren aldamenean, eta tarteka madarikazioren bat esaten zuen. Gamatxo putak umiak. Cabo Berdera bidaliko zuten Emilio, beste errefusiatu batzuekin batera. Espainiaren eta Frantziaren eta Cabo Berderen artean hitzartu berri zen akordio, acuerdo trilateral bati esker. Horixe azaldu zuen telebistako esatariak. Albiste ezin hobea da borroka antzen baitzuen. Xabik dena jakin nahi zuen, gaitik atxilotu dute Emilio bezalako gizon jatorra. Zer gertatuko da bere familiarekin? Eta Enekorekin? Zer da deportazioa? Autoaren azpian sartu zuen aitak burua eta zerbaiten bila ibili zen une batez. Gero, eskuarekin hurbiltzeko agindu zien denei eta autoan sartu ziren. Autoaren haize kontrakoa lausotu egin zen eta aitak garbitu egin nahi izan zuen esku aurrarekin. Alferrik ari zela konturatu zenean, gotzoni eskatu zion zapia pasa zezan. Belztutako zapi zaharra hartu zuen gotzonek, baina aitaren aurpegiaren aurreko zatia besterik ez zuen garbitu. Atzarekin nun gehiago pasatu behar zuen adierazizion aitak. Hor, bereago, eskuinera, hor, gorago. Enekoren etxera iritsitakoan, pareko aparkalekuan utzi zuten autoa. Beinola estanda egindako bombak utzitako zuloa porlanez beteta bazegoen ere, ondo nabari zen betetzeko erabilitako masaren kolore ezberdina. Surf dendako erakusleioa ere konponduta zegoen, baina denda itxita. Nahi zuenean irekitzen omen zuen Bisentek. Enekoren etxean dena zegoen hankaz gora. Arropak nun nahi, matarazak, maindireak, sukaldeko ontziak, lujikara jasandako etxea zirudien. Izaskun ez zegoen, Eneko bai, bere gelan, eta beste zenbait lagun ere bai. Xabik gerora jakingo zuenez, Emilioren senideak zirenak. Helduek elkarrik josala egin zioten ahoa estutuz, poliziak Emiliorekin batera, hitzak ere eraman izan balizkie bezala. Enekoren ondoan eseri zen Xabi. Nagorek lujean zeuden liburuak jasotzen zituen bitartean. Joan egingo gaituk hemendik, esan zion Enekok. Aitarekin joango gaituk. Benetan? Eta nahi alduk?
Nola ez diat ba aitarekin egon nahiko? Isilik geratu ziren lipar batez, eta gero enekok esan zuen. Ikamika aritu ditu ma eta aitaren senideak. Amak ez dik joan nahi. Tira, ez dit nik joaterik nahi. Zergaitik ez? Ikastolan jarraitu behar omen nikek. Ikastola munduko gauzarik importanteena balitz bezala. Irritxiki bat egin zuen. Frantsesa zein zaila den jakingo balu. Lagunak belarriak gorrituta zeuskala ikusi zuen Xabik. Larritzen zen guztietan bezala. Xabiri 1000 galdera bururatu zitzaizkion, baina bereziki bat. Zer egingo dut nik, eneko gabe? Hori baitzen une hartan bere kezka nagusia. Baina horren ordez galdetu zuen. Abioiz joango haiz? Nola nahi duk, txalunpaz? Urruntzago, kala? Bederatzi mila kilometrora, nola dakik? Bazekiat. Ezin diat imaginatu zer den abioi zibiltza, mundiala behardik. Gizon batek burua sartu zuen gelan. Asia laiz puskak biltzen, ez, ba asia di, oraintxe. Lagunaren oean pixa egin zuen egunaz horitu da Xabi. Xabi sesele pipien lakam. Nola gogorotatu zuen egun hartan eneko, baina beste oroitzapen argiago bat gordetzen du. Izaskunek hori eta gero prestatu zion kakao esnea. Oso ondo oroitzen da Izaskunen hile luze ederraz, eta haren txeraz. Eta ez dakiz zergatik, baina ez du nahi Izaskun handik 9.000 kilometrora joan dadin. Munduan desio duen azkenekoa Uraxe da. Baina badaki alaber Izaskunek eta nekok aitari segituko diotela. Ura nora, haiek ara. Badaki ez dutela inoiz bakarrik utziko, amak eta beraiek aita utzi ez duten bezalaxe. Igual bisitan etorriko aiz inoiz. Enekok pentsamenduak irakurri dizkio. Imaginatzen? Buah! Ezekiat, zenbat balio duen abioiak. Asko balio aldu. Pila bat. Handitan orduan, lanean hasitakoan. Ordurako bueltan egongo gaituk. Alde egiteko ordua ailegatzean, aitaren ahotsa entzun zuen, korridoretik zetorrena. Bazioala esanez. Aurraren garaia zen, baina Xabik ez zekien nola egin. Nola esana dio 9.000 kilometrora doan norbaiti. Zutitu eta gelatik irten zen. Han zegoela, eskua altxatu eta agur egin zion lagunari. Besterik gabe. Laguna hantxe zegoen, ohean eserita oraindik, atera begira. Eskua altxatu zuen arkere, eta agur esan gabe, astindu egin zuen eskua airean. Hala baina, sototik irten zenean, enekoren ahotsa entzun zuen, goitik zetorrena. Ugarte! Oio egin zuen. Eskaileretan behera saltoka zetorren, pausoak entzuten ziren. Tori esan zion, aitaren autoaren burdina zati errea zen. Jendez gainezka dago plaza. Aldameneko gela ilun baten barruan aldatu dira dantza egiteko 8 lagunak, pozik eta urduri. Lehen lerroan, Xabiren bikotea egingo duen neskak, pantxikak, leiotik kanpora so egitean gaztigatu die. Ez da sinistekoa zenbat jende dagoen. Arratibelek, gerrikoa eta abarketako lokarriak estutu dizkio Xabi. Dotore dagoela adierazi dio, baina Xabik bestela ere badaki dotore dagoela. Ez dela bere bizitza osoan horren dotore jantzi. Ez da noski bere burua dotoretzat duten horietakoa. Baina ezinezkoa da jantzi zuriz eta txaleko marradunez dotore ez egotea. Horregatik egiten du dantza Xabik, dotore egoteko eta ez airean ibiltzeko. Dantza egitea bere pasioa ez den arren, marka gisa jarri du Arratibelek. Erantzukizun handia da. Pantxikak eta Xabik egiten dutena errepikatu behar izan baitute atzekoek. Aurrekoak okertzen badira, atzekoak ere bai. Ezpata dantza egingo dute lehendabiziko emanaldi honetan. Dantza arresa da, zailtasun berezirik gabea. Dantzaren amaiaren ikurrinari bueltak eman beharko dizkio Xabik berak. Eta arresa da hori ere,
ikusgarria izateaz gainera. Neska mutilak belauniko makurtuta eta ikurrina haien buruen gainean egan, kolore gorri dizdiratzu horrekin. Nondik atera duzu txalekoa, galdetu dio Pantxikak. Izeba miruk egin du, ez dago gaizki. Ama eta nahi arrebak ez daude, hegoaldera joanak baitira. Pena dauka Xabik, nahi luke haiek ere lehen saioa ikustea. Aita hortze da gordea. Elkartetik atera eta dantzaria jende artetik igaro dira plazaren erdira. Txaloka hartu dituzte. Txistulariak hasi dira, aurreneko pausoak pitin batraketz egin dituzte, baina segituan konpondu dira. Aiz egiten du Xabik, badaki zertan ari den. Ezin esan liteke bere buruarekin harritutaz dagoenik. Bizitzan lehen aldia baita jende aurrean halako zerbait egiten dula. Pantxikari zo egiten dion bakoitzean irriz itzultzen dio begirada. Dantzaren amaieran ikurrainari itzuliak eman dizkio Xabik. Makila luzea du, astuna dirudi, baina ez da inbestekoa. Airean edatu da oiala, itsasoa balitz bezala. Txalo egin dute denek. Plaza utzi dutenean festaren aurkezpena egin du esatariak. Agurtu ditzagun gazteak txalo bero batekin. Bizkarrekoak eman dizki arratibelek. Endaiak azkenik bere dantza baduela ospatuz eta honen estreinakoagatik zoriontzu. Oso ongi kuadrilla. Baina aita serio samarra saldu da elkartera. Goazen etxera. Ez gara pixka bat geratuko? Ez, etxera. Autoa martxan jarri du, hitzik egin gabe. Zergatik ez du ezer esaten. Azarre dagolako? Baina zergatik dago azarre? Ama eta anai arrebak hegoaldean daudelako agian? Litekena da. Etxera llegatu direnean, aitak zakar esan dio. Ez diat nire bizitza osoan inor horren traketz dantza egiten ikusi. Aitaren ateraldi klase hori ezagun aspalu txatzetan ari dela pentsatuko luke Xabik. Hain ez ustean harrapatu du. Ondoren, aita komunera joan da eta eskua garbitu ditu. Horra, erreza izan da, 2 segundu aski dira gauzari terriblenak esateko. Ez da zertan hitzaldi luzatu behar. Laburtzeko gaitasuna da hori, esan eta kito. Orain ulertzen du aitaren iseltasunaren misterioa. Aitak, pisu basekarren bizkarrean eta etxean sartu orduko, Sama semearen eskuetan jartza erabaki du. Orain, Sama semearen bizkar gainean dago, baina semeak ez dakiz ere egin dezakeen harritzar horrekin. Lapikoa zutan jarri du aitak, Xabi sukaldearen erdian dago, zer esan ez dakiela. Dena da Sama berarentzat, horregatik ezin du mugitu. Ken hitzak arropa hoiek? Xabi bere gelara abiatu dago ibeldurik, baina iritzi denerako astu zaio zertara joan den, eta hoe gainean etzan da. Beste oin batzuk nahi lituzke, hobe dantzatzeko moduko oin mekaniko batzuk. Lotsatuta dago, baina ez dantza gaizki egin izateagatik. Une batez, sikiera, une batez aurkakoa pentsatu izan duelako baizik. Nolatan izan da Ainarroa? Bere burua irudikatu du plazatik airoz ateratzen, txalo zaparradaren estia daztatzen. Eta orain, izakiri txikiena sentitzen da. Nola uste izan du Lorilla ura bere dantza kaskarrentzat izan dela? Astelenean, dantza taldea utzi egin behar duela esango dio Arratibeli. Ezin gaitu utzi, Xabi. Iaiz gure marka. Ezin du jarraitu. Nolatan? Ezin dut. Adarra jotzen ari aiz. Ez nahi txantzetan ari. Zertara zatorrek zaputzura, hau. Ezin dut segitu, esan dizut. Astelenero, dantza eskolara joateko itxurak egin zituen Xabik. Etxekoek uste zuten dantza segitzen zuela, baina Xabi txingudi badiara joaten zen. Hangu zuaizti batera. Zaharrak bere zakurrekin paseatzen eta maitalen erabeek elkarri musukatzen ibiltzen ziren toki bakarti hartara. Hantxe, aldamenean, mundu gerran aberriaren alde eroritakoen oroigarria dago. Mors por la patrie. Eta zirrara sentitu zuen Xabik.
jakinarren monumentuan aipatzen den aberria etzela berea. Izenak irakurri zituen Robert Abadi, Josep Maria Agirre, Jan Altxate. Aurrera segitu zuen Txomin Elizegiren izenaren bila. Naiz eta argi euki, Txomin etzela Frantziako aberriaren alde hil. Etzekien zergatik, baina zerrendan Txominen izena aurkitzea espero zuen. Elizaburu abizena bai, baina Elizegiren arrastorik ez. Eta halako batean, Elizegi ordez, berea topatu zuen, Ugarte. Manuel da harrian zizelkatua dagoena, Manuel Ugarte, eta orduantxe ohartu zen, etzela inoiz bere aitona hilaz akordatzen. Luze jardun zuen, haren izena oroitzeko aleginean, baina nahi gabe gogoa aitarengana joan zitzaion eta lehengo eguneko eszena berritu zuen. Goazen etxera. Eta aita hitzik esan gabe autoan eta aitaren gaitzespena zakarra etxean. Ez diat nire bizitza osoan inor horren traketz dantza egiten ikusi. Zer esan nahi ote du dantza gaizki egiteak? Bere burua ikusten du berriro plazaren erdian. Arratibelek irakatsitako pauso simple haiek errepikatzen. Eta berak eskuineko hanka altzatzen duenean, gainerakoak eskerrekoa altzatzen. Saiatzen da pauso bere onera ekartzen, baina beti ari da okerreko hankarekin. Plazan barrez ari da denak, atxamarrez seinalatzen Xabiren pauso beti desegokiak. Osego handeiez de la Grande Guerre irakurri zuen harrian. Grand Guerre. Ba ote dago gerra txikirik? Dantza utziz geroztik, gehiago estutu zuen Gotxonekiko harremana. Gotxoni ez zitzaion dantza gustatzen, folklore hutsa zelako, tradizionalistaren kontua, eta Xabik berdin pantzatzea behartu zuen bere burua. Erabakita zeukan hori bera esango ziola jendeari. Utzi zion bai dantza egiteari. Tradizionalisten kontuak dira horiek. Tradizionalistak zer ziren arrastorik ez zeukan arren. Eta hala iritsi zen anaiarekin estrainekoz kontzertu batera joateko aukera. Etxean gezurra sakatuta gero. Oinez jaitsi ziren Oriotik Donibane Loitzunerako errepidera. Kasik mugaraino, eta autostop egin zuten. Urruñarako malda igo zuten, poliki-poliki. Tarteka atzamarra erakusten zutela. Oinez urdebete inguru zeramatenen geratu zen furgoneta bat. Hegoaldekoak ziren, musikariak. Kontzertura zijoazen haiek ere. Jotzera, ez, ikustera. Xabik ezin zuen sinetxe halako sortea izan zezakeenik. Zein taldeko ato zarete? Galdetu zuen Gotxonek. Zaramakoak. Zaramakoak? Bai, ostia. Xabik etzekien zaramakoak zeintzu zien, baina anaiaren harridura eta ezusteko berbera azaldu zuen begiruneagatik. Zaramako batek zigarreta eskaini zion Xabiri eta honek hartu egin zuen. Estulka errezuen, bularrak estanda egingo ziolako beldurrez. Anaiaren zeharkako begirada salatzailea sentitzen zuela. Gauez, ailegatu ziren kontzertua izango zen fabrika zaharrera, eta belardi batean autoa utzita jende multzoa zegoen aldera hurbildu ziren, litroko garagardoak edanez. Batzuek gandorrak zituzten, beste batzuek galtza tirantedunak. Maukari gabeko elastikoak, koloretako ileak, larruzko botak, larruzko jakak. Askok eta askok margotuta eramaten zituzten jakak bat zirkulo batean bildua. Punk no dit. Sex Pistol, Yuka Yusuf. Zaramakoak normal samar jazten ziren, oialesko botinekin eta galtza bakeroarekin, baina garbi. Besteen aldeaz airoz. Gotxonek ere itxura hori eramaten zuen gutxi gora bera, punk txukunarena.
Xabi zen joko hartan aparte zegoen bakarra, txandalarekin. Zaramako musikaritako batek jaka bat utzi zion, bomber bat. Etzekien jaka betiko utziko ote zion, eta alaba zen, kontzertua hasi aurretik, norbaitek garagardua paratu zion eskuan. Urrupa bat lapurtu zion botilari, eta harrotasunak etzion garrastasuna sentitzen utzi. Hala ere, hurrengo tragoak suduretik arnasa hartu gabe edan zituen, zaporea ekiditearren. Neska batek frantsesez hitz egin zion, mutil ederra zela esateko. Ziklisten prakez jantzita zijoan, ileak gorriz tindatuta. Zubai neska ederra zango ziokeen, zoruan solua egin eta eskutatzeko gogoak utzi izan balio. Merci, merci, kile minon. Ordituta sentitzen zen Xabi, naiz eta ikuskizunak bazuen zerbait legez kontrakoa. Edozein unetan aita azaltzera joango baliz bezala. Mutil bat lurrean eserita, burua belaunen aurtean makurtuta, beste min mutil borrokan, botila bat airetik, mirari inori jo gabe horma baten kontra lehertu zena, morrosko bat elastikori gabe bizkarrean tatuaia zantar bat erakusten. Kontzertua hasteko orduan, laguntalde baten zen Xabi, eta Gotzonek nonbaitetik ezagutzen zituela. Txantxak egiteko manera antzeman zitekeen, eta elkarri jotzen zizkioten bizkarrengokatik. Punkiak, zaratatsuak baitziren eta zabarrak, baina lagunkoiak eraberean. Txukun jasten zen jendea, baina arretatsuagoa ziren Xabirekin. Eta horrek postu egin zuen, eta posak egarria eman zion, eta gero eta ordituagoa sentitu zen. Perruinier Noir taldekoa oholtzan agertu zirenean estanda egin zuen fabrikak. Zaila zen nor kantatzen zuen jakitea. 11 lagun zeuden oholtza gainean. Denak pailasoaz mozorratuta. Ez ziren ohiko pailasoak ordea, beltzez eta arropa zaharrez jantzitako pailasoak abaizik. Zen zuen ahotik, besteak sekulako saltoak egiten zituen. Apatze, apatze, horro egiten zuten. Apatze, apatze, jendeak arrapostu. Dantza moldeak ez zuen teknika berezirik eskatzen. Nahikoa zen aldamenekoari bultza egitea, baina itxura eginez. Bultza gabe, bultza egitea, alegia. Beste garagardo bat. Neska ilegorriak atzetik harrapatu zuen Xabi. Besoekin inguratu zuen eta musu eman zion. Bizitza osoan sentitutako zirrara handiena. Musikak une batez aldegin eta zarata desagertu izan balitz bezala. Neskaren haragi ezearen igurtzia zen bere gorputzarekin lotura zeukan gauza bakarra. Beste guztiak soberan. Eztarritik zua jaurtitzen zuen gizona, lurrean etzanda gitarra jotzeko kapaz zen beste ura, oholtzara igo eta handik salto egite zuten dozenaka gazteak, irreala zen dena. Orduan, neska sorbaldetatik heldu eta birararazi egin zuen Xabi. Ez didazu musu bat emango? Kontuz, emakume bat, emakumeek sexualitatea daukate. Musuak hortaz ez zuen bere bizitzako beste musuek izandako zigor gabetasun berbera izango. Amaitu zen musuak jolasa ziren garaia. Musu serioa zen neska eskatzen ziona, eta hain zuzen seriotasun horrek liluratzen eta izurtzen zuen Xabi. Baina irrika gailendu zitzaion lilurari
eta musu eman zion. Musu esan zion neskak. Pakonza. Oin puntetan jarri behar izan zuen Xabik, eta neskak nahi zuen bezala eman zion. Espainiak Espainien kontra, Espainien zaporea sentituz. Neskak mia ahoan sartu zionean erotu egingo zela pentsatu zuen. Korrika alde egiteko tentazioa izan zuen. Zorabiatuta zegoen. Dardara moduko bat zuen belaunetan, baina ez zuen alde egin nahi. Antze gelditu zen. Eta nola ongi jakin gabe, berak ere neskaren ahoan zeukan mila. Une gozo horretan, Xabik denbora ere izan zuen zertan ari zen pentsatzeko. Nire lehen musua ematen ari nauk. Eta baita ere pasadizo hura nola kontatu behar zuen erabakitzeko. Ik ez daki zer den emakume bat musukatzea. Haren mia ire ahoan sartzea. Ik ez daukak ideiarik. Garagardoari tragoa lapurtu zion eta ez zen esan gabe geratu. Utziko aldidazu beste bat ematen? Neskak algara egin zuen, eta baietz esan zion, nahi zituen guztiak eman ziezazkiokeela. Zer gehiago eskatzen ahal zion bizitzari? Polita zen ordituta egotea, erabakirik hartu behar ez izatea. Eraman egiten zuten batetik bestera, edatekoa ematen zioten, erretzekoa eta tarteka zugen musu luze bat. Kontzertua amaitu zen eta kanpoko freskotasuna sentitu zuen Xabik. Petril batean eseri eta antze egon ziren berriketan. Gero, auto baten barruan zegoela konturatu zen, eta handik gutxira lastaira baten gainean lotarako pres. Neska bilatu zuen bere aldamenean, baina neskaren ordez gotzon zegoen, aho zabalik lo. Biharramunean zupituan esnatu zen, ikara batean eskua mandire gainean jarri eta bustita sentitu zuen. Txiza egin zuen. Anaia esnatu eta gertakariaren berri eman zioenean, lasaitasun harrigarri batez hartu zuen berria. Lasaitu adi, hermano, ez duk ire errua. Matrailezurrak zorroztuta zituen hile nahasiko punki baten etxean zeuden. Miseak kanbiatuko ditiago eta kitxo, esan zuen Charles izenekoak, tinkietepa. Charlek bateria jotzen zuen. Kontzertu batean ezagutu zuen anaia. Giro ona zeukaten haien artean, baina ez zen arrarua. Mundu guztiak baitzeukan roi ona gotzonekin. Frantsesez hitz egiten zuen. Horrela ikasi zuen gotzonek frantsesa horren azkar. Lan guztia zituelako frantziarrak, alprofak. Gozaritarako tomate zuko aterazion Charlek. Haiek garagardoa edan zuten. Beldur zen, gotzonek esote zion denen aurrean adarra joko, neskarekin musutan ibili izanagatik. Baina gotzon mutil fina zen, bazekien noiz jozezaken adarra eta noiz komeni zen isilik egotea. Etxera bueltatzeko errepide bazterrean jarri zen zirenean, gotzonek atzamarra atera zuen eta esan zion. Ez duk bidai hau errez ahaztuko, finoliz. Xabik bazekien atuetako jende guztia zijoala bere jaka berriari begira. Ezin zien ezer leporatu. Munduko jakarik ikusgarriena baitzen. Lepoan orbana zeukan amari opari zioten zakurrak. Lepo jarri zioten izena, zakur arrunta zen. Amaik arrazaren arteko nahasketa horietakoa, eta nahiko txoriburua. Gehiagizko poza eta grina zeuzkan. Ez zuen jaramonik egiten, eta etxean
kaka eta txiza egiten zituen. Goizetan kaka mokordoz josita egoten zer egon gela. Zinez gaitza, zirudien zakur bakar batek horren beste kaka egin zezakeenik. Eta hori arazo ikaragarria bilakatu zen Xabiren buruan. Noizbait azaldu baitzitekeen oiana. Gorrotu zuen etxe utzi eta likitz hartan bizitzea, ezen bere maitearentzako etxe duina. Ordura arte oiana ez zen etxean inoiz azaldu, ez da txirrina jo eta ea jaitzikote zen galdetzeko ere. Behin edo behin etxe inguruan ikusi zuen, beti biltzen baitzen auzoan bizikletaz. Eta kasik ezinbestean pasatu behar baitzen etxe paretik, baina Xabiren buru larrituan ezen kasualitatea. Eta oiana handi pasatu bazen esan nahi zuen, akaso egunen batean txirrina joko zuela, eta sartzean, kakaura guztia ikusiko zuela lurrean barreiatuta. Eta orduan bere esperantza oro galduko zen. Beldurrak erasan da, goizetan alik eta lasterren altzazen. Eta banaka kaka mokordoak jasotzen zituen. Gero fregonarekin igurtzen zuen lurra eta ondoren balkoiko atea zabaltzen zituen, lurra lehortu eta kiratza joan zedin. Gorrotu zuen arkakusuz betetako zakur kirtenura. Eta are gorrotagarriago egiten zitzaionaren poz betirekoa. Haren ezkeron neurrigabea. Xabik esperantza zidukan, zakurrak kaka etxetik kanpo egingo edo egiten ikasiko zuela eta zakurra ateratzen zuen kaka etxetik kanpo egin zezan. Zakurra saltoko agurtzen zuen eta amarrazka egiten zion maitasun agertzearen. Bale lepo, esaten zuen Xabik, eta ainetik kentzeko bultza egiten zuen. Baina zakurrak ez zuen errefusatziura ulertzen, eta hortxe segitzen zuen bere arrosa irean dilindan zuela eskerrak ematen. Ateratzen zen eta batetik bestera zokoak esnatzen hasten zen. Orduan paseatzen zituen zakurrarekin batera eta bestera. Baina ezer ez. Nolakoa egingo zuen ba ezer. Dena gauez egina bazuen. Egunero gauza bera. Lepo izaitearen abantaila zen. Oianaren etxearen inguruan disimulurik gabe kuskusean ibil zitekeela. Eta neska lehiora irtenez gero harekin izketan gera zitekeela. Baina neskaren aita, Tomas, gizon zorrotza zen. Eta ez zuen alabak ikasteko tenorean denbora galtzerik nahi, eta lehiora irtetetea galarazi zion. Askotan elkarrizketak erdian uzten zituen oianak, eta kolpean isten zuen lehioa. Hormaren kontra itxasita geratzen zen Xabi, ezkutuan. Handik 2 edo 3 minutura oianak burua ateratzen zuen. Hor zaude? Xabi etzen mugitzen. Hor al zaude? Berriz. Hain zen musika goxoa. Hor zaude hura. Aitak batzuetan alboko gelako lehiotik burua ateratzen zuen. Baina ez zuen sekula Xabi ahapatzen. Azkar eskutatzen zelako hormaren kontra. Gizonaren arnasa entzun zezakeen, animalia bat bezala usnaka. Enkontrua aietarik esperantzaz beteta itzultzen zen Xabi. Legearen mugaren bestaldea neskarekin konpartitzeak gehiago lortuko zituelakoan. Baina gero bizitza erreala ilegatzen zen neskaren abstentzia luze haiekin. Eta berriz zapuzten ziren bere ilusio antzu guziak. Auzoan bueltak emaiten eta pilotalekuan zain egoten zen Xabi goiz-goizetik. Batzuetan oiana ikusi gabe joaten zen bazkaltzera. Eta bazkaldu bezain laster lehioan geratzen zen hura handik noiz pasako,
eta zain egoiteaz eta zain egoteaz gogaitzen zenean, etxetik irteten zen berriz, inoiz akitzen ez zitzaion esperantzarekin. Oianak aldiz, irten ordukoa aurkitzen zuen Xabi. Irten orduko Xabiren 1000 begietako batek ikusten zuelako, pilota lekuan ez bazegoen etxe aurrean egongo baitzen, edo bestela bere etxeko lehioan zelatan edo zain. Kontzertuaren ondoren, Oianarekiko sendimenduak aldatuta zeuzkan gainera. Jada ez zuen hura ikustearekin asetzen. Desioa ate joka senditzen zen, eta sendimendua areagotu zitzaion etxean Imanol kantariaren mea kulparik ez diskoa aurkitu zuenean. Desioa ate joka senditzagotu zitzaion etxean Imanol kantariaren mea kulpatua aurkitu zuenean. Agian jokinena izango zen, baina ez zegoen seguru. Gauza seguru bakarra zen. Diskoaren azalean zizkiola begiak kendu. Gorputz mehar gihartsua zeuk emakumetu aurreko une lausoan. Haurzaroaren eta heldutasunaren arteko marra finean. Eskuineko eskua beherantz utzita zeukan, bainan dotore, balet dantzari batek bezala. Zizelkaturik agertzen ziren giharrak haren aragi erdoil kolorekoan, eta bereziki hunkigarria zen pelbisetik gerriraino zioan gihar fina. Zeinak zauria irudi baitzezakean, edo pintzelada perfektu bat. Baina zinez errotzen zuena bere kuleroen azpian haragi hanpatua zen. Argiaren maisutasunari esker nabardura sensual guziekin ageri zena. Kafe ale bat bezala, bi munuetan banaturik. Nahiko zukeen kitzikatuta senditu, baina mina zen nabaritzen zuena. Ukoa. Neska hura bere besoetan sekula izango ez zuen segurtasun gorrotagarria. Diskoaren atzealdean ageri zen argazkilariaren izena. J.M. Zabala. Aitak bezala izena zuen agian. Rosemary, edo behar bada John Milford, edo halako izen ingelesen bat. Izen hori gustatu zitzaion, John Milford Zabala. Etxipena handiegia zenean, soraio etzaten zen oean, eta jokinek oparitutako Beatlesen musika jartzen zuen. Bere logela familiara egiten zitzaion, zirikitu guziak ezagutzen zituen, eta ezagutza hark gogaitu egiten zuen. Lehiotik zintzilikatutako gortina parpailadunak, lorez apaindutako hormako paper belegiak, atearen helduleku inguruko zikinkeria lausoa. Horregatik, nahiago izaten zuen auspez egon, buruziaren kontra. Arropa garbitzeko lehun gailuaren usaia gustatzen zizaion. Beatlesen kantek mundu eskutu bat iradokitzen zioten. Eta mundu eskutu hura iruditan jartzen saiatzen zen arren, apenas lortzen zuen ezer ekartzea. Zirkuko pertsonaiak ziren
gehien irudikatzen zituenak, personai mozorrotu eta irrealak. Kutsu horixe zeukaten diskoko doinu eta zarata eta intzili horiek guztiek, zirkukoa. Baina ez zirku xalo edo xuri bat, zirku arriskutsu eta misteriotsu bat baizik. Musikaren irrealtasuna eta oianarekiko desira nahazten zizazkion. Baskal osteko tenore amaigabean, oean etzanda gelaren zirikitu guztia miragarrenez begiratzen zituenean. Aho biko espata zirudien sentimentu itogarri ark. Elzen zion tokitik elzen ziola, beti min egiten zion. Osabaren bisita ustekabekoa izan zuten ikasturtea amaitutakoan. Aitaren antza izanagatik dotoreagoa eta tenteagoa zen. Eta ez zuen buru zoiloa estaltzeko hile xerlo bat trabeska horrazten. Alde ederra. Renault 25 beltza zeukan. Atea itxigabe martxan jartzean telebistako kit autoa bezala mintzo zena. Gaztelaineaz. Atea irekita zegoela abisatu emanez. Izpilutik zintzilik danbor txiki bat zeraman. Ikurriñaren koloreak osatzen zituzten zingolek apainduak. Eta autobarruko lurruin fresko ura limoiaren zirudiena. Baina nolatan mintza daiteke auto bat, osaba? Xabik ezin zuen jakin mina eskutatu. Konputagailoa zaukak, barruan, erantzun zion osabak. Aginte maiari esku zarta txikiak joz. Frantziako turra iratiko basotik pasatzeko zerada eta artean eguna argitzeko zegoela azaldu zen osaba. Txirrindularien pasaera ikustera joateko gogoan Xabik baizik ez zuen agertu. Gotzonek eta Nagorek paso egiten zutela esan zuten. Ogitartekoak prestatzen laguntzeko jaikizen ama. Osabak boteillardua eta ogilabetik atera berriak main gainean utzi eta bi musu eman zizkion amari. Ikusteaz asko posten zela esan zion berritan, gazte eta ederra zehola. Aitak ardoa eskuetan hartu eta etiketari erreparatu ondoren sukaldera abiatu zen patata tortillan martxa zaintzeko. Faustino duek esan zuen osaba. Basakiat irakurtzen, erantzion aita sukaldetik. Aitaren atzetik sartu zen ama sukaldean. Utzi entzuntzen, neuk egingo dut. Sukaldeko markoaren atean, eskua jarri zuen osabak. Ez ezak enbarazurik egin, Josemari. Laguntzeko esaten zidak beti, eta laguntzen hasten naizen ero apartatu egiten naik. Aspaldi zen Xabik ez zuela aita horren aldarte honeko ikusten. Agian ari ere posta emango zion osabaren Renault 25 automatiken bidaiatzea. Enbragea sakatu gabe sartzen zituen osabak martxak. Aldiro martxaren zenbakiaren alboan zenbaki bat pizten zen. Horregatik eta txirrindulariak ikusi nahi zituelako, Xabik ez zuen zaputzik hartu bidaian bizpairu ordu eman beharko zituztela jakitea. Bizitza emango zukeen espazio ontzi apartatekoaren barruan autoaren oharrak entzuten eta argien dirdirari so egiten. Goizalban iritsi ziren iratira. Poliziaren kontrol batek egin zien agera. Aita eserlekuan uzkurtu zela ikusi zuen Xabik. Osabak lehioa ireki zuenean, mendatea itxita zegoela esan zien poliziak,
autoa behean utzita oinez joan beharko zutela gora joan nahi bazuten. Jendarme jaunaren sombreiruaren apaingarri urre kolorekoak gertutik ikusi zituen Xabik. Harrigarriagoa iduritu zitzaion, ordea, puntetan biribiltzen zen poliziaren bibote zirkuitsurakoa. Mahai eta ulki tolesgarriak eta poltsak hartuta abiatu ziren maldan gora. Eguzkia zuaitzen artetik sartu eta errepidea argiz betetzen zuela. Belar busti usaina zegoen, autoak bide bazterrean lo, banderak eta animoitzez betetako pankartak gainean paratuta zeuzkatela. Ale ino! Zabalgune batean geratu ziren, maldaren puntu hartara txirrindulariak nekatuta eta beraz motel eta sakabanatuta ailegatuko zirela iritzita. Xabik barraskiloan pare imaginatu zituen karreristak, malda piko hartan barruak usten. Zaintzaren luzea harintzeko, kartak atera zituzten, txintxonean aritzeko. Tarteka, aitak eta osabak lasterketari buruzko pronostikoak egiten zituzten, eta biak zeuden kabestain etzeneko batekin ilusionatuta, ura ordurako etapa irabazitakoa izaki, Evro izeneko erriska batean. Lantzean behin eskua burura eramaiten zuen Xabik, fagorreko txanoa baote zeraman egiaztatzearen. Ez zuen karrera aurretik pasatzerik nahi, bera txanorik gabe zegoela. Bazkaldu zituzten tortilla ogitartekoak eta zati bat ziklitztentzat gordetzeko eskatu zion aitak Xabiri, txantxetakoa zirudien doinuan. Osabak barre egin zuen, baina Xabik zati bat bildu zuen, baten batek eskutik hartu eta jateko baliatuko zuelakoan. Lehen ziklista ikusi zuten elastikoan Panasonic Shell idatzita atzetik motor bat zekarela. Bizikleta urdinean maldan bera zijoala zirudien, zeraman abiadarekin naiz eta sudurretik behera izerditantak isurtzen zituen. Oinekin intxaurrak apurtzen balioa bezala, indarrez sakatzen zituen pedalak mutil ile horiak, eta menda usaineko arrastoa utzi zuen urrundu zenean. Haren atzetik, beste bizpairu etorri ziren, are abiada biziagoan, eta osabak oiu egin zuen. Hor dator Lutxo Herrera, begira egio zue, beltzaran txikiura aspaldilko laguna balu bezala. Café de Colombia irakurri zuen Xabik karreristaren elastikoan. Lutxo izena omen zeukana zutik jarri zen orduan, bere hanka lur kolorekoen gainean, eta ugartetarrei so egin zien zeharka. Airean zijoan aurrekoaren bila. Handik puska batera, etorri zen tropela. Ezinezkoa zirudien burdinazko engranajeen zarata egiten zuen karrerista saldoaren erdian inor bereiztea, baina aitak eta osabak tarteka izenako jugatzen zituen. Hortxe doa ino, antxe gorospe, begira Perico Delgado, kolore biziko masa bat baizik ez zuen ikusten Xabik. Tropela igaro orduko ohartu zen Xabi zilar paperean bildutako tortilla euskuetan zeukala. Eta arekin zer egingo ote zuen hausnarrean ari zela ikusi zuen oraindik bazetozela beste karrerista batzuk moteltxoago. Sistem U idatzita zeraman sudur handiko siklista bati eskaini zion, ark erregua zirudien soa egin ziola konbentzituta. Karreristak tortilla zatia hartu zuen, baina handik metro gutxira bide bazterrera bota zuen berriz. Etxerako bueltan gertatu zen aitaren eta osabaren artekoa. Bordo Sanfanten zioen panela ikusi zuen Xabik, eta aurrean osaba entzun zuen gutunaren kontua aipatzen. Gutun bat bidali zidatek, banengoen bani, esan zuen aitak.
Zer esan nahi duk? Halako batean agertu haiz, 3 urte hiri berririk izan gabe, eta ez haiz alferrik agertu, ez duk inoiz ezer alferrik egiten. Niretzat ez duk samurra izan, niretzat ere ez. Ez nauk horregaitik bakarrik agertu, ongi dakik. Ez diat itzerdirik sinezten. Nahi nikek, baina ezin diat. Nik ezin nian iregatik deus egin, egin dezakek ordea. Okera bil, ezin diat. Nolatan ezin duk. Ez diat nahi, ez diat gezurrik esango. Ira nahian nauk, Jose Mari. Ze uste duk, erakundeak buleko badaukala, harrera gelarekin, idazkariarekin eta alakoekin, alako eskaria ikasu egiteko, zer mundutan biziaiz. Zera bidali baditek, ordainezak eta kabo arazoa. Ezagutuko duk haien gana iristeko modua. Mekauen Dios, ez daukak arazorik hilero txaiari irizergak ordaintzeko. Eta alako eragozpenak dauzkak ire herriaren alde berdin egiteko, eta abertzaleaiz, ni ez nagok zuen alde, ez nauk sekula egongo. Inork ez dikalakorik eskatu? Espainiako armadaren alde alago? Ez, baina ordaintzen diek. Eta ez ezertarako, ojo, Euskaldunen izan ibil daitezen ordaintzen diek. Baina ez diat irten biderik, nik enpresa bat zaukat, langileak, nominak, legearen aurrean makurtu behar diat. Aplika ezak, printzipio hori kasu honetan ere. Ni ez nauk zuen armak erosteko lanean ari entenditzen didak? Lanean? Inoiz lanik egin alduk ba. Zer duk iretzat lan egitea? Makina bat lan ezagutzen diat eta langile asko ere bai. Eta sinetzegidak, ezaiz langile bat. Horrexegaitik daukako auto, kalakari hau. Osaba, izilik geratu zan une batez, burua aldetara astintzen. Ezin diat sinetxi. Enpresa bat jaso besterik ez diat egin, eta orain mehatxuka zatozten igana, eta gainera hau aguantatu behar diat. Euk, jaso duk enpresa? Esan iezadak, Jose Miguel, noiz ukitu dukik adreiu bat ire bizitza santuan? Enpresa jaso egin behar duk jakina, eta bertan lan egin behar dik norbaitek, eta hoiek dituk langileak, eta hoien aldeari gaituk gu. Ire aberestazuraren zati bat eskatu diagu. Beno, eman ezak eta bakea, ez zaizkale gorrian geratuko. Ire lagunak dituk, Jose Mari. Lagun asko ditiat. Eta lagunak ez direnak ere bai makina bat. Baina ez nauk inoren gana kontu eske joango. Hortaz segur egon, sentitzen diat, baina ez nauk joango. Ez daukak lotxarik. Ez adi pasatu, boza goratu zuen aitak. Nik lotxa handia zaukat, handia gainera. 40 urten ez gintuan kapaz izan diktadore putaseme ura botatzeko. Asko lotzatzen nauk horregaitik. Ezin diat esan nire herriaz eta nire aberriaz harro nagoenik. Orain behintzat zerbait egiten ari gaituk. Agian oker gabiltzak. De acuerdo, baina zerbait egiten ari gaituk behintzat. Eta jende askok galdudik bizitza dagoeneko askok. Hiltzean Espainiaren pare jartzen ari zerete. Ez zarete konturatzen, baina hala duk. Lehenago behintzat, argi zegoen nor zen hiltzailea eta nor zen hildakoa. Orain ez, orain denak zarete hiltzaileak. Atza, osabaren gana zuzendu zuen aitak. Eta zeraiz. Iaiz autobez baten ikus bizi den jaun dotorea. Gutuna jaso orduko anaiaren gana laguntza eske datorrena. Orain arte, futbolean bezala aritu aiz. Partiduari kanpotik begira. Baina orain barruan nago eta horretaz jabetu beharko duk. Eta gerra ez duk kontu politia. Ez ala izire diskurso horrekin aspertzen, benetan ez diat sekula horren beste lerdokeria entzun. Begira, Alemaniarra baintz eta Alemanian gerra piztuko balitz, frontean egon beharko guke, bala eta bomba ekaitz handi baten azpian. Eta berdin beste edozein herrialdetekoa baintz ere.
gerra pizten duk eta gizona frontera joaten dituk. Baina gu ez gaituk herri serio bat, gu autonomia bat gaituk, eta horrengatik ez hau frontean. Bizitza erosoa daukak, patxadaz biziaiz, pilota partidak ikusten dituk eta apustutan aritzen naiz. Nik ez diat ire bizitza inoiz kritikatu, ire aukera duk, baina gerrak ire atea jodik, eta nik ezin diat ezer egin hori aldatzeko. Fronteko esperientziaren aldean oso zorionekua aiz, pensa ezak hori. Nik gerren aurkakoa izan nauk beti. Ez diat uste gerrarekin ezer konpondu litekenik, eta bik ez dite gerrarik egiten, biek nahi ez badute. Gu herri eredugarria izan gaitu horretan. Imagina ezak munduko herrialde guztiak geurea bezalakoak balira. Horixe du nire munduaren eta bizitzaren ideia. Gaixotu egiten nauk armak erosteko inori ezer ordaindu beharko diodala pentsatze hutsarekin. Aitak zigarro bat piztu zuen eta zerbait esatera zioala zirudienean, isilik geratu zen. Baiona 17, jartzen zuen panelean. Handik aurrera ez zuten beste hitz egin. Norbaitek atea zabaldu duela sumatu du Xabik. Ahots batzuk entzun ditu eta begiak zabaltzean gizon bat ikusi du. Begira dauka, baino berriz lo geratu da. Norbaitek ozen hitz egin du. Astiro zabaldu ditu begiak. Orain bi dira ikusten dituen gizonak, baina loak eraman du berriz. Leftua entzun du oiuka ari zaizkio. Orduan ikusi ditu pistola gizonen eskutan. Larruzko jakat dituzte, xingola laranjak bezain gainean poliz hitza idatzita. Salto batean jaiki da Xabi eta gizonen aldamenetik korrika joan da egon gelarantz. Egin du oiu gizonetako batek. Korridorean beste bi gizon daude, haiek ere pistolak eskuetan. Bietako batek besoak zabaldu ditu, aurra gelditzea arren, era kasik hostalarian, eta bekainak aurriduraz goratu ditu, hanken azpitik Xabik ihes egin dionean. Beste poliziak barre egin du. Nagor eta Gotzon sofan eserita daude, anaiari so egin diote azaldu denean. Besaulkian gizon buru soil bat dago, galtzerdi gorriak dituena. Eser zaitez hor, agindu dio buru soilak sofa erakutsiz. Hankak dardara batean sentitu ditu, baina ez dauka haiengatik kezkatzeko denborarik. Gotzon hizketan ari baitzaio, ia 10 minutu daramatela poliziak etxean, bera ahaztuta utzi dutela ohean. Isiltzeko agindu die buru soilak. Egonkelako mahaian aita dago, eta irudiluke aldamenean makinaz jotzen daukan gizonarekin lagunarteko hizketan diharduela. Eskuak bizkajera lotuak ez balitu. Atzak mugitzen ditu aitak. Esku aurretan azkura balu bezala. Xabi gelan sartzen sumatu duenean begiratu du, baina ez daki zer den esan nahi diona. Zigarreta bat eskatu du aitak. Buru soilak, zeina orain balkoiko leioan dagoen, zutitzeko esan dio Gotzoni. Emateko aitari ejetzen. Zigarreta ahoan jarri dio semeak. Txiskeroa piztu du bere aurrean eta aitak indarrez sakatu dio. Egongelako 3 poliziak begira dituzte aitak eta seme alabek. Biak ere gero eta trinkoagoa den kelaino baten bajuan. Poliziak aitari zenbat seme alaba dituen galdetu diola esan dio Nagorek Xabiri belajira. Eta aitak 3 esan duenean konturatu direla bat falta zela. Artean bere gelara sartu gabeak zirelako. Eta polizia buruak egieta egin die bere menekoei. Beheko espainak dardara egiten dio ajebari hitz egitean. Aria jostojatzaren buruan sartzean egingo lukeen moduan, Gotzonek zigarreta hauan sartu dio behiz aitari. Ez dio inoiz aita halako gozez ejetzen ikusi. Haujak Xabiren gelara era eman dituzte poliziek. Haietako bat geratu da burua
eta denako ean eserarazi ditu. Horman zintzilik dagoen realaren argazkiari begira geratu zaio polizia. Ai, Real Sociedad, esan du alaitasunez. Atza arkonadaren gainean jarri eta esan du. De pie! Atza aldameneko jokalariaren gana eraman du gero, zelaiateren gana. Luis Arkonada. Banaka eraman du atza jokalaritik jokalarira. Baina hilara amaitutakoan jokalari bat falta dela ohartu da. Izen bat soberan daukala, Olaizolarena. Agituta, geratu da. Posteja misterio bilakatu da. Ikerketa poliziala abiatu beharko du aurpegirik gabeko izena hori dagokion jakiteko. Aurrek ezer esateko asmorik ez dutela ikusita erantzi du. Ileu Olaizola. Gotzonek, nagikeriaz azaldu dio depie ez dela izena, gorpuaren jarrera baizik, dobu alegia. Orduan, poliziak, ortzoiak erakutsiz eta oinak lujetik altxatuz baje egin du. Beheko hilaran atza jarri eta hasi du. Uralde, Diego, Satrustegi, Zamora, López Ufarte, zerrenda amaitu duenean, Xabiren gelako beste ohea erakutsi dio, eta doinua aldatuz galdetu du. Nork lo egin du hor? Xabik esan dio hor ez duela inork lo egiten, eta berehala Adrian Gomezen izena oroitu du, eta amak jokini egiten lagundu zion pasaporteko gizonaren irudia datorkio. Post txikia dauka. Laguna ahiskurik ez dagoen tokiren batean egongo delako. Galdezka ari zaion gizonaren burdinazko eskuetatik salbu. Polizia emeki altxatu eta eskuak belaunetan bermatu ondoren nekez eta mesanotxeko tiraderatik betaurreko batzuk atera ditu. Jokinen betaurrekoak dira. Azkar ezagutu ditu Xabik. Norenak diren galdetu dio Xabiri. Ez duzu erantzun nahi? Xabik erantzun nahi du, baina badaki ez duela erantzun behar. Bi aukerak dira txarrak, erantzutea eta ez erantzutea. Izututa dago aurra. Aita eskuak lotuta dago egon gelan. Gizon horrek lotarazi dizkio. Norbaitek ahaztu ditu hor, esan du Xabik. Eta nola izena du betaurrekoak ahaztu dituen horrek? Xabik Espainiari oska egin dio. Anai arrebei so egin die, eta isilik eutsi dio. Gorputz osoa sentidezake dardara batean. Tube aleabek, papa? Tua osi? Galdetu dio, eta aitarekin joan nahi duen. Poliziak tiraderan sartu du, eskua berriz, eta Jokinen dukados pakete atera du. Levis markako galtzak ditu poliziak. Bihotza lokietan sentitzen du Xabik, baina ez du ezer esan eta ez du ezer esango. Aitarekin joan behar badu, gaitzerdi. Aspaldi da ez duela arekin itzerdirik trukatu. Ongi pentsatuta, aitarekin joatea desio du. Biak atzekaldean lotuta, poliziaren furgoneta urdin horietako batean, elkarren aldamenean, biak kantuan. Seguru dago, elkarren aldamenean baleude ez luketela beldurrik izango, ez aita eta ez berak. Atea zabaldu da, ama da. Arnaz estuka dator, lanetik, mazaila gorrituta. Poliziari galdetu dio ea zerari diren gelan itxita. Eta poliziak erantzun dio bere zain daudela. Amaren sudur zuloak mugitu dira, bortizki. Horren gutxi daukazuen ere senarraren kontra, nire aurra galdekatu behar dituzuela? Ez daukazue lotxarik. Aita lotzeko boterea daukan gizona, amaren aurrean horren uskur ikustea, horra bat batean superheroien pareko sentitzeko arrazoi bat. Denak eraman behar gaituzue, galdetu du amak. Hala badagoa zen, baina utzi nere aurrak bake santuan. Une batez sentitu du zinez ez dela bere aurrean dagoen ura guztia ikusten ari. Dena dela asmakizun bat. Ama ez dela gizonarekin eztabaidan ari. Aita ez dagoela egongelan dagoen keinu hotzan horrekin, erabateko babesgabeziarekin guztiarekin. Gizonaiek ez dituela inoiz ikusi eta inoiz ikusiko. Baina orduan poliziak dukados paketea tiraderan sartu eta ura itxi du.
bere eskuaren zainak ikus ditzake, bere larruzko jakaren lurrina usain dezake. Han dago gizona, bai, eta han baldin badago, esan nahi du bere aita egongelan dagoela, hileak nahasita eta oinutxik, jendez ezagunaren aurrean. Semeak ematen dizkion zigarroen erretzen. Amaren aurretik igaro da polizia, eta gelatik irten da. Otsonen gelatik afitzekin datoz poliziak. Lepenen eta Frantziaren kontrako afitzak dira. Esan dute ez direla legalak. Egon gelan batu dira denak, 6 poliziak, aita, idazkaria, ama, aurrak, afitzak, sakurra. Polizietako batek kartoizko kasa bat ireki du, eta han sartu ditu, anaia nagusiaren afitzak. Eta liburu batzuk ere bai. Sakurrak izatza mugitzen du, pozik dago horren beste jendearen artean. Amak kafesnea prestatu du aitarentzat. Mahai gainean paratu du, eta Gotzoni emateko esan dio. Etxea begiratu nahi duela zerbait eraman ote duten egiaztatzeko. Aitak Espainiak luzatu ditu, semeak bere aurrean jarri duen kafesneari urrupa egiteko. Idazkaria zain dauka, betaurrekoen gainetik zelatan. Lehendik, semeen eskutik jaten duten milaka aita, ikusi izan balitu bezala. Batzuek armairuak egiten dituzte, besteek ogiak edo autoentzako karrozeriak, eta beste batzuek aurren eskutik jaten duten aitak ikustea dute ofizioa, pentsatu du Xabik. Eta minutu batzuk lehenago ikuskizun hura, asmakizuna zela sentitu duena sentitzeko alegina egindu, sentimendu hartan aterpea hartzeko gogoz. Baina pareko irudiak ez dira antzerki baten gisan agertzen. Norbaitek aitaren ideak orraztu ditzan nahi luke, norbaitek aitari oinetakoak jartzea. Zergatik ez da inor horretaz arduratu? Amak entzun egindu, eskuan dakartza zapatak. Honi ba, esan du polizia buruak. Badoaz zela. Badoaz. Aitaren parean belaunikatu da ama, eta zer moduz galdetu dio AOPK. Aitak zerbait esan du, edo zerbait esan duela uste izan du, ez baitu hitz osorik esan. Espainak itxi ditu, Xabiri tristea iruditu zaion keinu batez. Badaki, arekin joango balitz, desberdina izango litzatekela, baina ezin du esan. Nola esan beharko luke? Miruk egindako txalekoa dakarramak. Eskuak askatzeko eskatu du, bestela ezingo diola ura jantzi. Eztabaida labur bat izan dute. Polizia burua galdezka hasi da, norkote dituen eskuburdinetako giltzak. Polizia handienak dauzka, goiza txantxak egiten eman duen batek. Denak begira ditu aitak jantzi denean. Aitaren bizarrak hiltzeak dira musu ematean. Badoaz. Xabi ziztuan atera zen etxetik, eskailerak 3 jauzi zituen, oianaren etxera abiatu zen lasterka. Pilotalekura iritsi zenean, munduak betikoa zirudien. Arbolak erdoiltzen eta biluzten hasiak ziren, baina eguraldi edera zegoen, udazkeneko eguzki epel atsegina. Pilotalekoan Matio ikusi zuen, eskuska ari zen teniseko pilota batekin. Ikusi orduko, oiuka hasi zitzaion, haren gor mutuen hizkuntza ezinezko hartan, ea elgarrekin jolastuko ziren. Xabik eskuarekin keinu egin zion, joan beharra zeukala, eta aurrera segitu zuen korrika. Errepidera ilegatutakoan, ogi sailtzailea ikusi zuen, Frederik, goizero utxik egin gabe auzora etortzen zena, auzoan ez baitzegoen dendarik. Bistaz ezagutzen zuen andre bat zeukan parean, eskuko txamponak zenbatzen. Gizonak, irin ez zikindutako txaleko urdina zeraman jantzita. Oiko alaitasunaz mintzo zitzaion emakumeari. Merci, pasein bon journée. Oianaren etxera horbiltzean, antxe ikusi zuen polizien autoa. Auto bakarra, Renault lau urdin bat. 2 jandarme izketan. Izan zitezkeen 2 igeltsero edo 2 atxozahar, bizilagunak, aspaldiko auzokideak, patxada azari ziren. Gelditasuna betikoa zen, endaiako baretasun eternala. Baina orduantxe ikusi zuen Tomas, oianaren aita, ura ere eskuak atzean lotuta. Xingola laranjak zituzten alboan zioazen poliziak ere. Pauso azkarrez zioazen, baina autora iristerakoan zalantza egin zuten.
Han sartuko dugu? Ez, hemen, itxaron, irekiatea. Ez, zaude, beste aldean sartuko dugu. Oiana balkoira atera zen, amarekin eta aizparekin batera. Lehen pisuan bizi ziren. Eta poliziak gizona autoaren alde batean edo bestean sartu erabekitzeko luzatzen ari zirenez, animo hitzak esaten zizkioten. Eutsi aita, gibelera begiratu zuen Tomasek, eta erran zuen, lasai, sartu barrura. Buruarekin eta sorbaldekin keinu nabarmenak egiten zituen mainguen modura. Xabiren aldamenetik pasatu zen otoa. Bazirudien eskafandra baten barruan zijoala Tomas, uraren azpian zegoela animalia bitxi edo celebre bati begira. Jakin mina zeukan begidarada ark, iribare egin zuenean. Xabik eskualtsatu zuen, aio esateko, baina berandu egizen. Tomasek biztaz galdua zeukan umea. Orduan, Xabi, korrika abiatu zen berriz. Errepidearen beste aldean zegoen muñora igo eta otoa itzulia egiten ikusi zuen. Muñoa azkar jeitsi zuen beste aldera eta korrika abiatu zen otoa ahalik eta gertuen ikusteko. Tomas ikusi zuen eta orduan bai, ark ikusteko moduan esku altsatu eta oio egin zuen. Aupa Tomas! Aitaren gatik isuri ez zituen malkoak isuri zituen. Autoa errepide nagusian desagertu zenean, bakartasunaren erdian zegoen Xabi. Pijamaz jantzita, besoa jasota. Dei andana bat jaso zuten egun hartan. Batzuek amari animoak emaiteko deitzen zuten, beste batzuek informazioa emaiteko, eta gehienek informaziorik ez zeukatela esateko. Inork ez zekien ezer. Amak telefonoa altzoan jarrita zeukan, sofan eserita zegoen, hautsontzia, tabako paketea eta txiskeroa aldamenean. Eta hamarka gareinez kontatzen ari zen goizeko pasazena. Goizeko 6etan, bai, ez ziren asko. Gero, etxe gehiagotan ere sartu dira. 100 eraman dituzte. Bai, ez du ezertxo ere ulertzen. Ez daki. Hau akabera da. Egun batetik bestera, eskualdun guziak preso zeuden, antza. Iluntzen hasi zuenean, norbaitek, atz koskorak erabiliz jo zuen atea. Etzen inor mugitu. Berriz atea jo zuten arte. Gotzonek zabaldu zuen atea. Mainu zen, aurpegia, espainak, morre zekartzan hotzaren gatik, dardara baten zegoen. Etorri dira, esan zuen? Bai, Jose Mari eraman dute. Arnasestuka zegoen mainu, haren larritasunak ikaratu egin zuen Xabi. Beste errefusiatu baten etxean omen zegoen, handik oso gertu, eta ura bakarrik eraman zuten. Ies egin duzu? Galdetu zion amak. Bai. Nola? Aspaldi esana omen zion, beste errefusiatari balkoitik behera, ies egin zezaketela erresazela. Goiko eta bereko balkoi elgarrengandik oso gertu zeudela, baina besteak bare egin zuen. Erortzat hartzen ninduen kontatu zuen. Soka batekin lotu dut azpiko balkoira alegatzea eta antxe geratu naiz zain. Goizean, emakume bat agertu zait. Nor nintzen azaldu jotanean, lasai gelditzeko esan dit. Senarra, etorri arte behintzat, ez zegoela bertan geratzeko arazorik. Antxe geratu naiz, mai azpian, geldi. Eser zaite, esan zion amak. Erripidea biztan nuen, dotzena bat patruia ikusi ditut pasruian. Akaso, neure bila bakarren bat. Senarra, eskualduna zen. Zintzo egin dit, ez nauela salatuko. Baina, iluntzerako ospa egin behar nuela, ez zuela harrikusturik hartu nahi.
Baietz esan diot eta iluntzean ona etortzea erabaki dut. Ez nekien hemen egonak ziren edo ez. Ehunka eraman dituzte, hori diakin dut, gizonak esan dit. Perico, Ramon, Mikel, Rufo, Vicente, Angel, Agustin, Manu, Txata, Batiz, Abetxuko, Kande, denak esan zuen amak. Xabik beste zerrenda bat gogoratu zuen, Arkonada, Goriz, Gajate, Zelaieta, Zatruztegi. Burua eskuen artean bildu zuen Manuk. Amak afaldu nahiote zuen galdetu zion. Beno, harrigarria eta ezustekoa zen Manu etxean izatea, pozaren zegoen Xabi. Hemen geratuko zara? Bai, hemen geratuko da, erabaki zuen amak. Galtzarbetik kartoi bat atera zuen Manuk, letra larri zidatzita zegoen beltzez. Manu nauk, hemen nagok. Kortxo bat erreta idatzi dut hau, kasa zati bat hartuta. Balkoitik behera bota dut gero, zuetakoren bat pasatuz gero ikus zezan. Ez nekien zer egin. Ahotsak dardaren egiten zion. Igual txorakeria bat egin dut. Ez nuen idatzia kale bazterean utzi behar. Egun osoa ura berreskuratzeko irrikatan igaro dut. Norbait patsatzen den balkoitzean begira geratzen zitzaion, baina ez dut inorkukitu. Baten bat makurtu da han zer jartzen zuen irakurtzeko, baina aurrera segitu du. Umeak ez dira etxetik irten egun osoan, esan zuen amak, barkamena eskatuz bezala. Noiztik bizizara hemen gertu, galdetu zion Xabik. Begira geratu zitzaion Manu, asperen egin zuen. Berdin jo. Egonaldi ezberdina izan zen Manurena, bere aurretik egondakoena baino zailagoa, guztiz eskutuan ibili behar zuelako, aurrekoek ez bezala. Aitak esanazion amari etxean inor ez hartzeko oso arriskutsua zela. Horregatik premiazkoa zen inorkez ezer ez jakitea. Asteburuetan, hegoaldera joaten baziren, etxea utzik zegoela antzetzeko ahalegin xea egiten zuten. Etxeko ateen inguruetan esponja moduko batzuk jarri zituzten, etxeko zaratak ahalik eta gehien itotzeko, eta lehioak estaltzeko oial handi bat egin zuten manta zaharrekin, baruko argiak kanpotik ikus ez zedin, naiz eta Manu linterna batekin ibiltzen zen. Ezin zuen inolako zaratarik egin, ezin zuen ez irrati, ez telebistat jarri, ezin zion komuneko kateari tira. Etxean inor ez egoteko antzerkia egin behar zuen, kasik ez egotera inokoa. Igande aratsetan, etxera ailegatzen zirenean, beti lumpetan topatzen zuten Manu, etxeari zerion tabako eta itxi usainak harrapatuta. Lehioetako mantak kentzen zituzten eta argiak eta telebista pizten zituzten Manurekin lasai jarduteko. Amak albisteak kontatzen zizkion, etaren ekintzen edo atxiloketen berri, eta baita familia kontuak ere. Luze egin zait esaten zuen Manuk, amaigaibeak dira orduak ilunpetan sartuta. Bazirudien errefusiatuek ez zutela ordura arteko bizitza inoiz gehiago izango. Galen afera amaitua zen, nunbait, baina orain Frantziako polizia zen haien atzetik zebilena. Jada, ez zuen asola rezepize madarikatua izan ala ez izan. Denak ziren gaizkileak, denak sartu behar zituzten zuruan. Eta inork ez zekien noiz amaituko zen, edo zer egingo zuten orduan errefusiatuek, besteen etxetan ilunpetan geratzea ez bazen. Jende handana zegoen etxeetan sakabanatuta, batez ere iparraldeko jendearen etxeetan.
Akaso Ego Amerikara ies egin beharko dugu denok, esaten zuen Manuk, etsipenez. Egoera muturrekoa zenez, segituan hasi ziren antzematen Manurengat lehendik ezagutzen ez zioten zakartasun bat. Bortitza izan gabe, nabardura txikietan ikusten zuten. Etxeko garbitasunean adibidez. Bazkaldu orduko platera argira eramaten ez bazuten, sutu egiten zen Manu. Baina bere ala burua besuen artean eskutatu eta bakarmena eskatzen zuen. Ondo eza beretzeko, atsedenik gabe gimnasia egiten zuen etxean. Korridorean aurrera eta atzera 2 edo 3 ordu egunero. Xabi bizkar gainean hartuta flexioak ondoren eta lurrean estanda egiten zituen besterako erikita bitxi batzuk amaitzeko. Ilea urditzen hasia zitzaion. Matrailezurak ikusten zitzaizkion azalaren azpitik. Astetik astera, ikaragarri zahartzen ari zen. Gauetan, berandura arte geratzen ziren solasean eta, une batzuetan, egoera hark betiko irango zuela pentsatzen zuen Xabik. Manu betiko beren etxean bizitzen geratuko zela mamu baten gisan, eta gauero berandutuko zirela maitasun kontuez eta marrazoez kontun kontari. Manuk esaten zituen gauza guziak baitziren baliagarriak Xabirentzat. Oianaz ari zirenean esan oizion. Esan ezaiok aurpegira, ez ezak segundu bakarra galdu. Azaltzen zion, osandia zela errefusatua sentitzearen mina bere baitan, baina errealitatean askoz ere samurragoa izango zela. Oianak ezetz esanez gero, segituan ohituko zela, eta horrek bere gogoa beste nonbait jartzeko balioko ziola, beste neska batzuengan. Xabik ordea, bazekien Oianak ez zuela inoiz maitatuko. Zu mutil txiroa zara, esango zion, mutil bakartia, asmatikoa, oea bustitzen duzu, ez zaitu inork maite, zergatik maitatuko zaitut nik. Ezingo zuen alako zori gaizto batetik inoiz onik atera. Ezin zuen arriskatu. Nolabaiteko salvazioa zen zalantzaren agonia. Tragiko egia aiz horren txikia izateko, eta ez diate zer leporatuko. Neo ere erromantiko utxa nauk, baina ikasi behar duk pitin bat praktikoagoa izaten. Begira, pilotan ezkerrez jotzen ikasi duan bezala, ala ikasi behar duk gauzak beste modu batera hartzen. Hasieran, kostatuko egingo zaik, pilota denak txapapera botako dituk, edo sasitara, baina denborarekin oitu egongo aiz, eta bi esku izango dituk jokatzeko, idea eta ikasitakoa. Baina orduan, Xabik meakulparik ez diskoko azala gogoratzen zuen, neskatilaren bular txikiaiek, zeinak Xabiren buruan Oianaren titiak baitziren. Eta etxituta sentitzen zen, titiaiek sekula guzatuko izango zituela sinetsita. Benetan tragikoa zen, nora etzen bat tragiko jarriko. Eskuz egindako panpinez inguratuta zegoen Manuren oea, eta egur eta oial txatalez. Azken aldi hartan, bitxotx eta kate horatza erabilita, arizko kometak egiten zituen, lagunei bidaltzeko. Oso serio hartzen zuen Manu etxeguen zegoela isieran gordetzeko agindua. Zer adindak hauzu? 32 urte. Ni 22 urterekin etakoa izan naiz, esan zion Xabik. Manuk bare egin zuen. 22 urterekin ibiko jaiz, neskaren baten gonaren azpian ere guka. Ikusiko duk. Gera eta maitasuna gaizki eskotzen dituk. Egidak kasu. Xabik
Gerra egitea nolako ote zen galdetzen zionian, beti erabiltzen zituen marazuen konparaketak. Xabik, bazekien zergatik zen. Ezagutzen zuen helduen kontu haiekiko diskrezioa. Gerra egitea, daur eta marazo zuri handi bat dagoela jaginik igeri egitea bezalakoa. Marazoa ez duk bere ziltzailea. Premia daukanean, baizik ez dikiltzen. Baina, erne, premia daukanean, bizkor oldatzen baita, bere begi beltz bizitzari gabeko horiekin edukuri gabe. Orduan, badakik, igeri egiteak ere ez hauelako sabatuko. Xabik, konparaketa ezola ulakzen esaten bazion, manuk labur esaten zuen. Gu baino indartsuagoa den areio baten kontra ari gaituk. Eta horrek, beti daka sufrimendu handia. Hobe, hiri alakorik tokatzen ez baitik. Gero, azalduzion, marazoak grisak direra gainitik eta zuriak azpitik, eta hori dela haien kamuflatzea. Goitik begiratzean, itxasondo ilunarekin nahasiko dituk, eta behetik begiratzean, ordea, eguzkiaren argiarekin. Eta lakosea zela boteare, egunez, gorro bataz ibiltzen zirela, bakeaz izketan, eta gauez, zikarioak bidatzen zituzela eskualdunen eizara. Ezagok boteriaren azalbiko ezan baino arma zitalagorik. Madrileko bidean edera zegoen Somoziera mendertea elurpean. Orduak, zera mazaten Isabelen autoan, eta elurrak asperura gainitik kentzeko balioko zian behintzat. Isabele, gidatzen ikustea, ala ere, gauza bikaina zen. Oroar, edo nor gidatzen ikustea zen liruratzekoa, baina Isabelek bazuen estiloa. Doiztalua balitz bezala eramaten zuen autoa. Xabik, atzeko ateko lehiokotik begiratzen zuenean, ziztuan ziuazela zirudien. Pasaiarekin urtzen zen, abiaduraren poderioz eta nahasmen hartan hipnotizatua geratzen zen. Asfaltaroen eta bazterreko bela zuriaren arteko mugak dantza egiten zuen, orain gorago, gero berago, orain gertuago, gero urrutiago. Baina itenik gabe, autoak pasaia irezten zuelako. Egun batzuk lehenago, aitaren gutuna jaso zuen, eta Xabik ezin zuen azken esaldia burutuk kendu. Recibid un abrazo de este padre que tanto os quiere y no os olvida. Ezen erraz burutik kentzekoa, aitak hitzez maitasuna azaltzen zien lehen aldia izanik. Zergatik idatziz, zergatik erdaraz, auskalo. Bazekien ez ziola galdetuko, baina buruan bueltaka zibilizkion hitzok, erluraren eta asfaltoaren mugikorari sogiten zion bitartean. Madrilen izan zela hori, kontutazion irudikatzen hasi zen hirian sartu norduko. Ezen beste munduko ezer, baina Madrid zen. Etxeak, autoak, fabrikak, txabolak, berde pixka batan, lurhori pixka bator, espaloiak eta errepideko panelak. Burgos, Zaragoza, Valencia, Cuenca, Toledo, Cáceres. Harrigarria zen zubien azpian eta fabriken inguruan zenbat txabola zegoen. Inoiz halakorik ikusi gabea zen Xabi. Txapa, egur eta plastiko txatalez eginak zeuden, handik eta hemendik hartutako zatiekin, eta haiei lotuta arropa zintzilikatzeko sokak. Txabolen inguruetan pertsonak ikusten ziren, autoetan zioa zenen begiradei ezasola, beren zereginai eta bizitzei loturik. Batzuk zigarroa erretzen, beste batzuk ekintza txikiren bat egiten,
burdinazko makila bat eskuan, kasaren bat, kubo bat, soka bat. Eta aurrak korrika, izketan, barreka edo agiren baten gainean jarrita, errepideari so. Nortzuk dira hoiek, galdetu zuen Gotzonek. Ijitoak, esan zuen Isabelek. Irira sartu ahala desagertu egin ziren txabolak, eta haien ordez edifizio dotoreak ikusten ziren, argi landuko ate eta lehioak zeuzkatenak. Zuaitzak eta plazak, iturriak eta jende apaina. Isabelek ministerioak eta halakoak erakusten zizkien. Hortxe dago Santiago Bernabeu. Bi etxeren artean arroa gerizen eraikin bitxia, hiriaren erdian jarritako balea. Xabik bere kabutan esan zuen, Santiago Bernabeu ikusi diat. Eta sentitu zuen, ura ikusi aurretik ez zeukan zerbait zeukala orain, bestei kontatzeko modukoa. Kale honetan, hementxe hil zuten Carrero Blanco. El almirante, esan zuen Gotzonek alaitasunez. Etxe hoian atzeraino egan egin zuen autoak, eta antxe geratu zen txikituta. Kale arjunta zen, lauzpabost solairuko etxe grisez betea, autoak bazterretan aparkoturik zituena. Xabik dena begin inietan gordetzeko ahalegina egin zuen. Gero, Pradoko museoa eta Ziberes iturria pasatu zituzten eta autoa aparkatu zuten. Bisoiz jantzitako emakume batekin bildu ziren, Isabelen aizparekin, eta kafetegi batera joan ziren, aurrek txokolatea eta txurroak jantzitzaten. Kazetaria zen emakumea, eta makillatutako espainak estutuz, no hai derecho, esaten zion amari, behin eta berriz. Emakumearen azazkal gorri luzeak ikusita, beltzez margotutako begi ertzak, belarritako perlazkoak, biriketaraino sartzen zen lurrin eskandaluzkoa. Xabiri ezinezkoa iruditzen zitzaion emakumeora beretakoa izaitea. Ez zuen alako emakumerik inguruan ezagutzen. Haren etxak pitin bat zapuztu zuen ordea, txikia eta ez erosoa zen. Tabako usaina zegoen, zigarrokinez betetako hautsuntziak non nahi, eta paperez eta liburuz betetako mai zabal bat egon gelan. Erdian, idaz makina. Barkatu anabasa. Arren, esan zuen amak, primeran lugingo dugu hemen. Lutsagarria da, baina ez daukat ez zertarako hastirik. Biaramunean, emakumeak joasanak ekarri zituen goxaritarako. Itxura zaharragoa zeukan makiatu gabe, txapinak eta txabusina jantzita. Berdin erretzen zuen gauez eta goizez. Eta berdin saiatzen zen etxe hau zenkan jendea ongi eta eroso sentiarazten. Joasana etzen iparaldekoen tankerakoa, gogorragoa zen eta itxatxita geratzen zen atz mamietan. Banaka hoan sartuta garbitu zituen atzamarrak Xabik, eta erretiluan geratzen zirenak begiz jo zituen bigarren baterako eskubiderik ote zeukan jakiteko. Emakumeak hartu zuen erretilutik ale bat eta Xabiren aurrean paratu zuen. Jan lasai mutikoa, paradisua zen tabako usaineko liburuz betetako etxe zahura. Behelaino baten azpian zegoen Madril Xabik, agur esateko emakumea besarkatu zuenean. Heze zegoen emakumearen animalia hilaren larru iletsua. Bide motza zen kartzelaranaikoa, ordu erditxo bat, baina luze egin zizaion Xabiri. Begira iditoak deiadar egin zuen Nagorek. Auzuneetako txabolen ondotik igaro zirenean. Andre lodi bat soineko loreduna ziantzia. Arropa jasotzen, ume bat baloia astintzen, gizon bat motorrari tripak ateratzen. Furgoneta zahar bat lokatzean laprast egiten. Amak atzera begiratu zuen eta esan zuen. Ez iezaiozue aitari esan Manu etxean dagoenik, ez ahaztu.
Mugan zegoena bezalako kaserna baten parean utzi zuten autoa. Eta pasaporteak erakutsi ondoren barneratu ziren Alkalako kartzelara. Aitarentzako arropak poltsa handi batean bilduta. Isabelek eskuaz agur egin zien esiaren beste aldetik. Izotza zegoen errepide bazterreko belarrean, baina elurrik ez. Siberia ematen du honek, esan zuen Gotzonek. Amaren esku banatatik helduta zen Xabi eta Nagore. Recibid un abrazo de este padre que tanto os quiere y no os olvida. Alambres inguratutako eraikin berri xamarra zen Alkalako kartzela. Ezen marrazki bizidunetako arrizko eraikin beldurgarria, jakarra eta xuriska besterik. Kristaleko kabinak erdian zeuzkan, egoitza handi bat zen bisita gela. Lixiba usaina zerion, horma ugerez josita zeuden arren. Presoak hormetatik oinez ibiltzen zirela zirudien, hain zegoen beltzuta. Presoak hilaran ateratzen hasi ziren urdinez jantzitako gizon batek irekitako atetik. Eta Xabik lasaitua hartu zuen aitari eskuburdinak kendu zizkiotela ikusirik. Bizar zuri luze baten atzean eskutatzen zen, eta beste kabinetan zeuden presoak agortzen sartu zen zegokion kabinan. Ez zeukan nahikoa irribarre mundu guztiarentzat. Xabik inoiz ikusitako txandal zatarrena zeraman urdina eta grisa, dirdira egiten zuen oial batez egina. Atz koskorrekin, kristalen jo eta hizketan hasi da aita. Baina inork ez du esaten duena aditzen. Amak hatza belarrian jarri du eta bururarekin ezetz adiarazi dio aitari. Leioaren azpialdean dagoen xulotxoz betetako tokia erakutsiz, hori hitz egin behar zaiola adiarazteko. Plastikozko aurkian eserida aita, eta xulotxoei hitz egin die. Oraindik ez zarete iretsi eta nik baino gehiago dakizue txirora honi buruz. Aitaren ahotsa apalduta dator, eta denak han behean ipini behar izan dute belarria. Basuegi jarritako irrati batetik albiste importanteak entzuten hariko balira bezala. Gosea pasatzen alduzue, galdetu dio Nagorek. Eta aitak ahotasunez esan die. Eskualdunak arduratzen direla sukaldeaz. Biltegiko mutilarekin, Portugaletekoa omen den ahunt batekin, tratu onak dauzkatela eta paellak egiten dituela. Xabik ez dakiz zer den txirola. Ez da zer motatako presoa izan litekeen preso ahunta. Baina postu eginda aitari jatekorik falta ezaiola jakindakoan. Valentziakoak baina gozoagoak egiten ditugu, esan zuen. Denetik botatzen dugu, oilaskoa, haragia, beste dozena bat euskaldun badagoan, eta ia denek bizarra daukatela ohartarazi dio Xabik. Bizarra egiteko aiztoak putzak baina gutxiago mozten dik, erantzun dio. Etzagok bizarrak entzerik. Sekulako azkurak pasatzen diat mataza honekin, baina errezago moztuko nikek adreilu batekin aizto hoiekin baino. Etxipen keinu txiki bat egindu aitak, eta orduan Xabik halako tristezia lauso bat sumatu du aitaren begietan.
Agian behetik gorako ari delako hizketan. Zulotxoei hitz egiten baina soa familiaren gana zuzenduta. Eta azpitik gora ari denean jende guztiari atzematen zaiolako halako aire umil bat. Hori pentsatu nahi izan du Xabik. Gainerako kabinetatik sekulako arrabotsa dator. Mundu guztiaren entzuna izateko irrikaren eskandalua. Baina kabinetara begiratu eta mundu guztia makurtuta dago. Inor ez dagoela dirudi, edo denak ari direla jaten aurrerantz okertuta. Tarteka baten batek burua altxatzen du, eta boza goratuz beste kabinako lagun bati deitzen dio, eta txantxak egiten dizkiote elkarri. Zer moduz pasa zenuen atxiloaldia, galdetu dio amak, listua irentzi ondoren. Eta begiak itxita eta eskua jasota ongi joan zela esan zuen aitak. Zer moduzko tratua eman zizuten, berdin dio, Mari Carmen. Denak isili geratu dira une batez, aita behera begira, umeak eta ama aitari begira. Atzamarra eztarri zulotik sartu zidaten, itotzearren. Aitortu du azkenik, atzamarra aho zulotik sartzeko keinua eginez. Xabiri hotzikara batek zeharkatu dio bizkarraldea. Endaian ez da inor geratzen, esan du Nagorek gai aldatzearren. Etsipenezko imintzioa egin du aitak, Nagoreri zer sentitzen duen badakiela adierazi nahian. Eta gero amari zerbait galdetu dio, kaxaren batekin zerikusia daukana, baina hitz solteak erabiliz inork ez ulertzeko moduan. Aldamenean hijito familia bat dago, denak urrezko lepokokoak jantzita, kabinaren murruan eserita. Hitzik egin gabe. Ohiko lagunkatea antolatu nahian dabilaita. Emaiozu honi, beste horrek hangoari eman diezaion eta ark. Aldameneko kabinako hijituen aurrak kristalaren kontra itxatxita dauka sudurra. Parean dituen ugartetarrek barre egin dezaten. Xabik ez dauka mutilarekin txantxetan aritzeko kemenik. Baina irribarre egin dio hala ere, eta hijituak irribarrea itzuli dio hortz zuriak agerian. Berriz zaitari so egitean, hau zutik dagoela ikusi du, eskua kristalaren kontra eta gotzoni so egiten diola. Ba aldakik hemen denek entzuten dutela ire mierda de ciudad hori? Jesus, hasieran ezin nian sinetsi, baina pixkanaka gustatzen ari zaidak. Gotzonek barre egin du, eta orduan denak hasi dira barrez, aita barne, begietatik malkoak isurtzeraino. Gotzonen musika entzutea munduko gauzarik barregarriena balitz bezala. Kristalaren atzetik mimika egiten hasi da. Dantzan hariko balitz bezala, punkien antzera, hankaltxatuz eta elkarri bultzaka. Nik ere gandorra utziko nikek, horretarako hilerik banu. Harrigarria da aita horren lasai eta maitagarri ikustea. Gartzela ote da mesede egin diona, edo senideak ikustea izango da, ziur aski, pentsatu du Xabik. Endaiako deserria utzi izanagatik pozten da inbeste. Aitak bere mimikarekin jarraitu du. Eta Nagore, noiz hain ditu hain horren beste? Kristo emakumea aiz. Eta lepoa lusatu eta sorbaldak mugitzen hasi da. Emakume pertseta bat gogorazi nahi lukeen keinuak egiten. Aspaldi handitu nintzan, erantzun dio Nagorek harrigarriki serio. Arrazoia daukan, aspaldi dun neska handia aizela. Xabiren txanda da, badaki. Zain dago, eta horregatik begiratzen du hijituen kabinara. Xabi, seguro nagok auzoko frantxute guztiak eskerreko eskuekin bakarrik txikitzeko adinekoa izela palaz.
Pala jokoa egiten ari da aita kabinan, eta Xabik ez du halako une zorionekorik oroitzen, baina ez daki zergatik, ez du irribarrerik egin nahi. Zerk ematen dio beldur, edo zer ematen dio lotza, ohitura falta agian. Joateko tenorean, kabinaz kabina ibili dira presoak, beste den senideak agurtzen. Kabinan sartu eta kristala kolpatu dituzte. Haupa familia, gor Euskadi askatuta. Presoetan garaienak, boseolari sudurra daukan batek, buruan atza bota dio aitari eta diztira ateratzeko igurtziak egin dizkio. Aitak eskukada bat emanez unatu du laguna. Alde! Etorri zen tokiti joaten ikusi zuen aita, lagunekin adar jota. Urdinez, jantzitako gizonak atea itzi aurretik, aita burua atera zuen zirrikututik eta ukabila jaso zuen. Arrebarren egunerokoa zabaldu zuen Xabik. Neska normala naiz, baino ez naiz normal sentitzen. Eta normal sentitzen ez banaiz, agia normala ez naizelako. Xabik bera idatziko zuken esaldia, gero zioen. Paiazo hiltzaileak gara, erakunde politiko-militar bateko kideak, baino ez daukagu buruzagirik ez garelako ejertzitua gerrilla baizik. Arrotasun haize batek zeharkatu zuen Xabiren bihotza, han irakurtzen ari zen arrebak ez baizik eta beste norbaitek idatzi izan balu bezala. Gerra, kazetari batek adibidez. Eta segidan. Armari gabeko lehen gerrilla gara. Zardangoak eta tirapotxokoak baino ez dauzkagu. Horri batzuk aurrerago. Sagik palaz aritu aurretik eta ondoren hartzen du dutxa, baino ez garbia delako. Maite menduta dago. Kuadernoaren espiralean sartuta zegoen boligrafoakoarekin ez, hitza ezabatu egin zuen Xabik. Leporentzat eta ere baseukan. Zertarako balio du polizia aginka egiten ez dion zakur inoso batek? Eredu izandako Bruce Lee, Superman eta Indiana Jones ezagutu zituen tokia zen horeretako reina zinema Xabirentzat. Eta ara, itzultzeak beti sortzen zion posa handia. Horregatik, Gotzonek, ara, terroresko gaua ikustera elkarrekin joateko esan zionean, ez zuen birritan pentsatu. Gainera, elurrari zuen, eta horrek are eta zoriontsuagoa sentiarazten zuen. Plan perfektua zen. Baina plana okertzen hasi zen. Zinemara iritsi eta sarrera ordaindu egin behar zela jakin zutenean. Ate aurrean jende andana bildu zen, gehiena protestaka, haietako asko jai popularra zelakoan kolektiboren batek abiatuta. Horixe, aipatu zion Gotzonek Xabiri, zinemaren atariko oihuen artean. Ezingo diago sartu ziurazki. Baina Xabik ez zuen hitz erdiri sinetxi. Ez zuen sinetxi Gotzonek zinemara ordaindu gabe sartuko zirela inoiz uste izan zuenik. Ongi baitzekien zinemara sartzeko beti ordaindu bartzetela. Asteetan aurreztutakoarekin ikusi zituztelako beren eroien azken dantzak. Bestelako luxuak litxarreria bereziki sakrifikatu ondoren. Zertara zetorren bada eskandalu hura guztia, anaia saltoka eta oiuka ikusten zuen bere lagun desorraztuekin matxinada antzesten, eta zapuztuta sentitu zen. Mutil betaurreko dun bat zegoen zinemako atezain, batzuek Jose Luis esaten ziotena, eta rebor besteek. Ateari nola edo ala eutxiz, kanpoko jendailarekin sesioan zebilen, ezinezkoa zela, ordaindu gabe ez zela inor sartuko. Nik zuen kontzertuetan ondo ordaintzen diat basarrera, aurpegiratzen zien. Eta kanpoko ez, makina bat kontzertu musutruk ikusi azuzkala Luzureaga fabrikan. Gotzonek behin baino gehiagotan aipatutako tokia zen, kontzertuetako eta biltzeko erabiltzen zen fabrika abandonatua. Itxura txarra zeukan kontuak eta segulako hoza zegoen hankanpoan. Ateko kristalaren barrualdean jende gazte mordoa ikusten zen zigarroak eskuetan hitz eta pitz. Filmak noiz hasiko zain. Tarteka baten bat etortzen zen sarrerarekin eta Jose Luis atezaina apur bat baztertzen zen sarzedin. Jendeak atzetik bultza eta bulla egiteko baliatzen zuen aukera, baina antiojodunak ez zuen etxitzen, ateari eusten zion eta ezezka segitzen zuen temati. Aurrari esaldiok
Aurrari ere ezaldio gutziko, zegen alakoa, bota zuen batek. Esan dizuet, hau ez da eskuat bat, zinema baizik. Bizkarrean, discharge, idatzia zeukan handikote bate botazion. Ez gaituk bezain intelektualak, baina zinema gustatzen zaiguk, eta bibaka hasi ziren gainerako guztiak. Arduradunak irriño bat egin zuen, atea etxi zuen eta kristalaren barrualdetik sobalda jaso zituen. Eskariari ezin erantzuteak samina sortuko balio bezala. Elurra pilatzen ari zen, eta jendea zinema atarian zain, botilak eskuetan eta saltoka, komedia tankerako protesta antzu hartan. Eta Xabi haien erdian kristalaren barrukaldekoak hautsuntzietan zigarroak itzali eta aretoan nola sartzen ziren begira. Ezker eskuan, botila bat zeukan mutil batek eskuin librearekin kristala kolpatu zuen. Ez zuen edonolako iskanbila ateratzen zartaiekin. Jose Luis Atezaina orduan bere pauso txikiekin gerturatu zen zinemaren jal zeharkatuz, kisketa zabaldu eta esan zuen. Atea botako duk, etxe kaltealakoa. Eta denakak bibaka eta atxaloka hasi ziren berriz. Kontua ez baitzen zinemara sartzea, ez bazen mutil ñañarrari adarra jotzea. Ez seguruen arren kontra ezer zeukatelako, baizik eta une hartan autoritatea gorpuzten zuelako, sistemaren aldeko joera doilor eta barkaezina. Polizia municipal, idatzia zeukan auto bat gerturatu zen atzealdetik ke odei bat eratzen. Zinema parean abiadura moteldu zuenean txistuka hasi ziren danak. Txakurrak! Senpelar kalea utzi eta Morrongileta kalean galdu zen autoa. Handi gutxira agertu zen toki beretik, goiko sirena urdinaren barruan argi txiki bat ikusten zela eta berriz moteldu zuen ibilia zinema parera iritsitakoan. Orduan, gazte sudur luze batek elurra bildu zuen zorutik, bola bat egin zuen eta autoari botazion. Berehala geratu zen autoa. Polizia bat irten zen, baina zangoetako bat autobarruan utzita, besoa autoaren sabaian gazteari zemaika. Larun bat arratsaldeko western bat zirudien. Poliki hasi zen oinez, eta hatz erakuslea gaztearen gana begira jarri zuen, gaztea kikiltzeko moduan. Gaztea, ordea, berriz makurtu zen eta adore oiuen artean berriz bildu zuen elur mokor bat. Poliziak pausoa gelditu zuen, belaunak tolestu eta jaurtiketa on baterako prestatzen ari zela zirudien mutilaren parean. Ez aurrera, ez atzera. Eta eskerrak azken unean burua giratu zuen, bolak garondoan jo baitzion poliziari, mila txirbiletan eztanda eginez, barkatu. Kokotetik izotz zatiak astindu eta etxita alde egin zuen autora. Zinemara sartzen utzi izan baliete bezala, ospatu zuten gazteek garaipena. Xabik ezin zuen txinetxi, polizia modu horretan iesean ikustea. Halako batean, zinemako atezainak burua atera eta hamabi lagunentzako tokia bazela adierazi zuen. Ea inork sartu nahi zuen. Baina gazteek saltoka jarraitzen zuten, elkarri botilak pasatzen eta kantuan. Baten batek esan zuen sartuko zela, baina gutxi batzuek baino ez. Pikota, sartuko algaituk? Entzun zuen Xabik bere atzean. Zertara? Barruan ezin da erre. Gotzon, tribukoa izan arren mutil serioa zen, eta Xabiri eskua jarri zion sorbaldan, eta aterantz bultza eginez sartu ziren barrura. Zineman eseri zenerako, nekea sentitzen hasia zen Xabi, eta hain zegoen goxo lo geratu baitzen. Esnatu denean, basurde bat ikusi du basamortu batean, odoletan, euliz inguratuta eta ahalegina eginduen arren berriz lo geratu da. Berriro piztu eta film zatiak ikusten ditu,
ahalik eta gehien irauten du esna, baina oso gutxi izaten da, apenas 4-5 segundo. Eta noizbait amaitu da basurdearen filma, eta beste baten eszenarekin esnatu da Xabi, agian jendeak bere inguruan barre edo oihu egin duelako. Antxe dago neska, burdinazko oean lotuta, larru gorritan, hankazabalik. Gorputzetik irten da, baina bizirik dakoen buru bati eusten dio gizon batek. Emakumeari izketan ari zaio burura, maite duela, ezin duela beragabe bizi, lerdea eta odola darizkiola otik. Eta neska izututa, buruari so. Gizonak burua neskaren bularrera eramandu ondoren, eta mingainaz titiak miazkatzen hasi zaio, aurrena bat eta gero bestea. Eta ura gutxi balitz, behera jaisten hasi da burua, neskaren hankatartean geratu eta mila hantzartzeko. Irrikak barruan estanda egingo diola sentitu du Xabik. Hik badakik noiz esnatu behar den, sakatu dio Gotzonek. Hura lotza. Goizeko 5 eta erdiak zirela, esan zion Gotzonek, amaitzear zegoela filma. Eta hala zen zoritxarrez. Eta amaiera arte, beste sexu eszenarik bat ere ez, gainera. Penaz geratu zen Xabi, pentsatuz filmean alako 12 bat izango zela, berak ikusi gabeak. Reanimator izena zuen filmak, eta hildakoak berpisteko txertoa asmatutako mediko zoroaren istorioa kontatu zuen. Denak ari ziren kultuzko filma izango zela aipatzen, baita Gotzon ere, zeina oharkabean zinema aditua bilakatuta baitzegoen hango jendearen artean iritziak ematen, goizerako antolakuntzak prestatutako txokolate eltzekadaren aldamenean. Eta Xabik, eltzekada hartatik, katilukada txokolate dastatzen zuen bitartean, txerto zoragarriaren ahalmenean pentsatzen ziarduen, txertoarekin txomin berpiztu ahal izango zuela alegia. Eta historiaren detailei buruz hausnarrean ari zela, familiari buruz ziardutenen multzotik aditu zuen. Nik ez niken nahi inork berpizterik, despeditu eta gero hasiadi berriz denei azaltzen munduan geratzeko aizela. Elurra zapalduz joan ziren Xabi eta Gotzon etxera, han bakarrik geratzeko baimenik etzeukatela jakinarren. Txomin berpizteko ametsaz mintzatu zitzaion Xabi. Gotzonek ordea, Xabik espero ez zuen moduan erantzun zion. Txomin gabe bizi behar badugu akordatu adibeintzat gauza honez bakarrik. Ez ezak bere heriotzan pentsatu. Baina bere heriotzaz akordatzen nauk. Bazakiat, baina gogora adibidez bere motorrean egindako txangoaz, eramanezak hori eta ez bestea. Gotzonek etzekien eta agian beste inork erez, Xabik gauza honak gordetzeko eta txarrak ahazteko egiten zuen ahalegina norainokoa zen. Eta pentsatu zuen ahalegin handia bai, baina ez zuela behar bezalako ahalegina egiten asmatzen. Beti akordatzen baitzitzaizkion gauza txar guztiak. Eta etzekien horri izkin nola egiten zitzaion. Horixe zen egia. Nola egiten duk gauza honak pentsatzeko eta ez txarrak? Hori egiteko metodoa asmatzerako hildakoak berpizteko txertoa asmatuko dik baten batek. Orduan, saiatu egin behar duk, horixe duk kontua, saiatzea, baina mundu puta honetan etzagok erraza, ez duk ire errua Xabi. Atzealdeko terrazatik sartu ziren etxera, lehioa pertsianetako batek zeukan zirrikitutik ireki ondoren. Ezetasun eta hauts usaina zerion etxeari. Beren gelan botila hutsak zeuden, hautsontziak, arropak, diskoak, nabarmena zen Gotzonek ordu asko pasatzen zituela bertan, eta haren nabarmenagoa geratzen zen hori mis eta pakiak jarrita zeuzkan ohe bakarra harena zela ikusita. Armairu batetik Xabiren oherako arropak atera zituzten eta butanozko berogailoa jarri zuten. Zigarroa piztu zuen Gotzonek lotarako.
egun sentiko argia sartzen zen pertsianaren zirrikituetatik. Ederra izan duk gaurkoa ez da, Xabi, ez aldugu ongi pasatu. Gauza handia zen oreretan egotea, gauza handiagoa zen etxean lo egitea. Isabel afaltzera etorri zen urtarrilaren 5ean errege bezperan. Aztoratuta zebilen, polizia atzetik zeukalako egun osoz. Xabik ordura arte ez bazekien ere mugertza abizeneko batekin zebilen Isabel, eta orain Frantziako poliziak zoko guztietan bilatzen zuen etako buruzagietako bat zelakoan. Sasira joan zen ordea, eta Isabelek ezin zuen ikusi. Noiz arte etzekien inork. Bazegoelako itxaropena Frantziako errefuxiatuekiko jarrera aldatuko zuela. Itzuliko zirela, han bizitzen geratzeko baimenak eta alakoak. Ez zeukaten esperantza hondirik, baina guztien buruetan zegoen. Herri indigena kolonizatu batekoa izan behar duzu, egun batetik bestera, errefuxiatu izatetik etxai publiko gorena izatera pasatzeko, esan zuen Isabelek. Guri baizik ez zaizkigu olakoak gertatzen. Etxita zegoen. Behialako grazia zimelduta, loreri gabeko zuaitz bilakatuta. Amak alegina egin zuen, mugertza hura nortzen Xabik oroitzezan. Makina bat bider aurkitu izan zuten han eta hemen. Gabi izenaz ezagutuko duzu agian, argitu zion Isabelek. Eta orduan bai, orduan gogoratu zuen Gabi izeneko bat, hanka meharrekoa, artilezko jertze beltza janzten zuena beti, inoiz pultsua botaziona eta irabazten utzi. Isabel baino gazteagoa zen, eta ezin izan zion iskin egin, haien arteko xehetasunak irudikatzeko betiko joera deserosoari. Isabel bikotekiderik gabe irudikatu zuen beti, ala behartzuen bere ustetan, baina etzen ala. Eta antxe zegoen emakumea, hile beltz luzeak motots batean bilduta, buruarekin ezetz egiten, frantziarra gora eta frantzuteak behera, sututa. Amak sarritan prestatzen zuen arroza haragi xeatuarekin jantzuten gau hartan, pimentoi askorekin. Eta afalostean, txintxonean aritu ziren giro honean. Manok pozik zirudien bisitarekin, eta aspaldiko aldarte onena erakusten zuen, egoera zaila zen arren. Xabiri, txintxonean trampak nola egin irakatsi zion. Karta hartzeko, orduan, karta sorta, estali eta gaineko hartu beharrean beko bat hartzeko. Lotarako orduan, Isabeli etxean geratzeko eskaintza egin zion amak. Ahopeka jarduntzuten. Amak, etxera bakarrik joatea txorakeria zela esaten zion. Ez zeukala zertan bakarrik ibili, arriskutsua zela. Edo zer gerta zitekela. Eta Isabelek amore mantzuen. Oheratutakoan, pozik zegoela esan zion Manuk Xabiri. Batzuetan, Ana Frank sindromea ahazten zaidak. Badakik, betiko hemen eta horrela geratzeko izua. Ana Franken kasua kontatu zion gero. Bigarren Mundu Gerran, naziengandik iesibilitako neskatila judutarra izan zela, etxezulo baten gordeta igaro zituela 2 urte, han eguneroko bat idatzi zuela eta herberetar batek salatu ondoren hil zela Auschwitzeko konzentrazio gunean. Neskak Xabiren adit bera omen zuen eta inork etzekien nola hilote zen Auschwitzen, gozez, hotzez edo nazien labeetako batean kiskalirik. Oiana eta Nagore oroitu zituen Xabik, eta esanguratsua egin zitzaion, ia zirrara sortzeraino, arrebak egunerokoa idazten zuela jakiteak. Erbesteko neska guztien joera izango zen agian. Zuloan sartuta egotea ez duk txarrena, esan zion Manuk. Txarrena duk
ez jakitea noiz aterakoa izen, edo inoiz aterakoa izen ere. Manuren kezka hura ordea, uste baino askoz ere lehenago ebatziko zen. Eta oraingoan, etzen kalez jantzitako polizia biren kontua izan. Gudar ostea zegoen, Xabiren gelan oiuek esnatu zutenean. Buruak ikusten zituen ilunpean, aurpegirantz jarrita zeukan linternaren argiak uzten zionean, eta eskopetaren ahoa berari begira. Ez mugitzeko, agintzen zioten, baina Xabik ez zeukan mugitzeko asmorik. Bi hormaren zokoan zegoen, atzerago ezin, kokoriko jarrita, handik salto batez ies egiteko gogoei eutsi ezinik. Handik metro eskasera entzuten zuen Manu, poliziari lasaitasuna eskatzen. Bere gorputza ikusten zuen gizonen artean. Eskukadak ematen, piso bat hemen, hanka batan, gizon haien korrapilotik askatzeko ahaleginak egiten. Eraz, nabarmentzen zen, zuri zegoelako beltzez jantzitako polizien artean. Arnasak entzuten zituen, eta tarteka hautsen bat, geldirik egoteko. Krak! Itxi ziren esku burdinak jadalurean zetzan Manuren eskurutetan. Zirikitu batetik ikusten zuen haren gorputz kiartsua. Mugertza ote zen galdetu zioten Manuri, eta hartantxe dena ulertu zuen Xabik. Eta ama, madarikatu zuen, Isabel etxean lotara gera zedin gonbidatu izanagatik. Baina berandu zen damutzen hasteko. Eta bere buruaren aurrean linterna ikusten segitzen zuen. Eta etzekien, Ana Frank bezala, bera ere tren batean sartu eta laberen batera eramango ote zuten? Edo han untziko zuten, bere dardarizo kontrolagaitz eta lotsagariarekin, paretari itxatxirik, ezer esateko kemenik gabe. Eta, eskopetaren ahoa berari begira, marazoaren begi mortuaren pareko, nortasunik eta erukirik gabe. Kurika bat zuen indarez bere besoari heldu zion eskua sentitu zuen bat batean, eta oetik aterazten zutela. Irten aurretik gizon bat ikusi zuen, Gabiren argazkia eskuetan. Manuri begira, buruarekin ezezka. Ez zuten asmatu. Baina saria eramango zuten ala ere. Zabaldu zen Ana Franken amairua. Trenak zain zeuden. Errege eroskoak ikusi zituen Xabik egon gelan sartu zenean. Sofa aurrean, belauniko ama. Eskuak bizkarera lotuta. Eta aldiz, Isabel, eta Nagore, eta Gotzon, aulkietan eserita. Isabelek amari esertzeko esan zion. Amak keinua egin zuen, eta poliziak egoteko lurean. Azkenean zuti zen. Eta, tirabera txiki baten ostean, amore eman zuen poliziaburu moroskoak marmarean. Zergatik lotu zuten ama. Nagoreren negar zutina entzuten ziren. Maiaren beste puntuan, Manuren eskulanekin betetako kasa. Amaitzen ari zen sorgin burua mai gainean, hortzik gabeko bare terribrea erakutsiz. Amak ez erretzeko aginduzion polizietako bati. Apague soa ahora mismo.
Poliziak haridura so egin zion lehenik. Eta gero, lepatutako hilo baten gisa egon gelan bueltaka hasi zen hautsontzi baten bila. Manu, egon gelara ekarri zuten poliziek. Ea nor zen galdetu zioten amari. Baina honek isirik iraun zuen. Umeak bakarik utzi nahiote zituen galdetu zioten gero, galdera batekin batere antzik etzeukan doinua erabiliz. No quiera dejarles sus padres. Amak, maisail barrenak, aginkatu zituen. Mucho, segitu zuen. Une batez, amak hitz egin zezan desiratu zuen Xabik. Lehenago, edo geroago, Manuren nortasuna jakingo zuten. Zer asorazioan orain esateak, printzipio kontua zen noski. Ama, atxilo eramaten ikustearen idea gainditu egiten zuen. Baina, ez zeukan itxaropenik. Ezagutzen zuen ama, eta okerago zena, ezagutzen zuen polizia. Ez zen orain komplikatua, azken batean, helduen mundura. Beti gertatzen zen okerena. Atzeko hanken gainean zutik zegoen lepo. Eroskoen usain gozoak erakarita itxatxa astintzen. Denak begira geratu zitzaizkion. Jende ura guzia txakur goxetariaren ikuskizuna gozatzera bildu izan baritz bezala. Sakura, ohartua zen denak begira zeuzkala eta inork erieta egin etzionez, are grina biziagoarekin airea milikatzen segitu zuen, milaz platera erakariko zuelako esperantzaz. Zakur gorrotagarria, kakatia, kaikua, arlotea, zikina alferra, arkakusuen paradisu likitsa. Errege bezperan afaltzera elkartutako jendea da hemen dagoena, esan zuen amak. Ez duzue horretaz aparte zera aurkituko. Kalez jantzitako polizia kirolari itxurako bat amaren parean jarri zen. Etako jendarentzat aterpe bat duzu hau, Andrea. Etxe honetan gizon bat hartu dezaketen oe, lastaira, lozago eta gainerakoak zenbatu ditut. 12 daude guztira. Lagun asko jendea gara euskaldunak. Jakina, adiskidetasuna zer den irakasteko etorri zarete Frantziara. Frantziara? Gu geure herrian gaude, zuek zarete hemen arrotzak. Ezagutzen dut kantua, Andrea, baina hau Frantziako Errepublika da. Bestetik, aurrerantzean zuek bezalako jende gutxi geratuko da hemen. Zuen herrian, bitxia. Ez da bitxia, esan zuen amak, politika da, zuen politika. Edo besateko Espainiarren politika. Hemen, guri dagokionez, zuek mertzenariak baizik ez baitzarete. Zuen errepublikan. Uste duzu Afrikara arlote horiei geure herrian agintzen utziko genikela? Nik ez dut uste, nik ikusi egiten dut. Eta ikusten dudana da polizian eure etxean, nire aurrak izutzen, hori ustea balitz hobe, baina hemen zaude eta jaina, eta nire senarra Madrien, zuek eraman da. Poliziak harridura zo egin zion amari, esatekoa bitan murtsikatu zuen. Hemen ez gaude inork agindu digulako, gaizkilea gordetzen dituzuelako baizik. Hori bai bitxia, duela 3 hilabete Espainiatik ies egindako errefuxiatu politikoak zirenak, egun batetik bestera gaizkile bilakatu dira, eta Espainiarrek ez daukate zer esanik aldaketa horretan. Hori bai bitxia. Korridorean zeukaten Manu. Ongi da, Andrea, ez dezagun denbora gal. Hori ba, oiekatu egin zuen. Gizon guztiak etxatarian pidatu ziren elkarri txantxak eginez. Joan aurretik kirolariak burua sartu zuen egongelako atetik. Ospa ezazuere honen erregegunea. Ongi pasa. Etxeko atea itxi zenean gozonek esan zuen. Entzun alduzu ez ere esan duen gorotzorrek. Ongi entzun dut? Benetan esan aldu ongi pasatzeko. Xabi errudun sentitu zen, bere amain ongi eta beraiekain motel jokatu zutelako. Ez zutelako erantzun egoki bat auskatzen asmatu. Erantzun posible bat asmatzen saiatu zen, baina zitzaion deus bururatzen. Polizia etxera joango gara, iskanbi antolatuko duguan, zuen ama askatu arte. Askatuko dute, zaudete lasai. Autoan sartu zirenean, negar egin behar zutela esan zuen Isabelek. Unkitu egin behar dituzue, ulertzen? Nik ez dut txakurren aurrean negarek egingo, esan zuen gozonek. Nahi duzuen eskatu, baina alakorik ez, favorez. Utzi duintasun kontuak beste baterako, gozon, esan zion Isabelek.
Hormigoizko eraikin zuria zen polizia etxea. Kanpoko leihoak ilunegiak izan ez balira, atearen alde banatan Frantziako banderak izan ez balitu, etxe txiki zatar eta lasai bat izan zitekeen. Dotoreziarik gabeko letrek iragartzen zuten ordea, ura polizien etxea zela, ez serorena. Itxarongelan ere sentipen bitxia izan zuen Xabik. Ura medikoaren itxarongela zela, bere alabata urdinez jantzitako emakumea agertuko zela bere izena oihukatzen. Zoruaren distirak, eraikin barruko isiltasunak eta bere sabeleko korapiloek sentiarazten zioten errealitatearekin zerikusik etzeukan hori. Baina bere ama handonbait izango zuten, ziega batean edo euskal honon, eskuak bizkarrera lotuta. Seme alabak noiz ikusiko zituen ezin jakin. Gure ama nun dagoen jakin nahi dugu, esan dio Gotzonek, Xabiri harrigarriki zehatza iruditu zaion frantses batean. Haien gana gerturatu den poliziari. Amaren izena horri batean idatzi du agenteak, eta zaratarik atera gabe joan da berriz. Xabik beste zatarkeria bat espero zuen, eta zatarkeriak amorrazteko arrazoiak emango zizkiela, eta amorrazioaren amorrazioz askatuko zutela ama. Horren ordez dena da kortesia. Oilo puta hauek esan du Gotzonek, dena irri eta dena mila esker, baina ama kartzelara. Zuen ama ez dago hemen, azaldu die agente berak. Ez gara gure ama ekarri arte hemendik mugituko, irmo esan du Nagorek. Eskuak zabaldu ditu poliziak, galdutako katuaz ari balira bezala. Zuek eraman duzue ama, argitu dio Gotzonek, Xabiren pentsamendua irakurriz. Ez ezazue orain ez jakin plantarik egin, ez gara hemendik mugituko. Xabik ukabilak estutu ditu, amorrazioz eta aldi berean, anaiak ematen dion adorea baliatuz, inoiz halakorik sentitu gabea da. Ikusiko dugu, esan eta berriz aldi egin du poliziak, eskaileretan gora. Xabik bihotza taupaka sentitzen du, ez du berak ere galeratan bukatu nahi, ez bere anaiak edo arrebak sufritzerik nahi. Izerritan ditu eskuak. Isabelek dartara batean dauka azpiko Espainia. Ama hemen dago esan du Gotzonek misterioz, badakit hemen dagola. Jakin hemen dagola, errepikatu du Isabelek. Nola izan dezakete halako ziurtasuna? Emakumezko polizia bat pasatu daien aurretik eta bonjour esan ez agurtu ditu. Bonjour erantzun dute aurrek, irakatsi dieten bezala. Eskaileretan bera datozen ahots batzuk entzun dituzte orain, gaztelaniaz ari direnak. Itxarongelan jendea dagoela ikusita, isildu egin dira bi gizonak eta zeharkaso eginez pasatu dira, baina Xabik ongi ikusi ditu besapetan daramatzaten pistolak. Korridorean aurrera jarraitu dute eta ondoan dagoen gelan sartu aurretik burua itzuli dute biek. Espainiako txakurra ziren hoiek galdetu du Gotzonek. Hala dirudi, esan du Isabelek. Txominen irudi etorri zaio Xabiri burura. Haiek kilote zuten, jendea bonjourka hartzen duten toki honetan ibiltzen ote dira asasinoak, batera eta bestera etxean bezala gaztelania hitz egiten, ezinezkoa da. Eta horrelaxe dagoela, Txominen irudia ezin burutik kendu, orduantxe ikusi du ama, polizia baten alboan korridoretik oinez datorrela. Itxura ona dauka, lasaia, tente dator, berea duen ibilera horrekin. Amatxo, oio egin du Gotzonek. Begiak malkotan dituela sentitu du Xabik, baina pozik dago. Polizia korridorearen erdian geratu delako ate baten alboan, eta ama haiengana datorrelako bakarrik eta lotu gabe. Korrika abiatu da orduan, eta ahal izan duen indar handienarekin besarkatu du. Libre zaude? Bai, goazen hemendik, azkar. Pilotalekua zeharkatu zuen Xabik leporekin. Oianaren etxeko pertsianak itxita zeuden, baina hala ere harritxintxar batzuk bildu zituen leihora botatzearren. Oianaren gelako leioan saiatu zen lehenik, gero egongelan eta etxearen aurrealdera azkenik, etzegoen. Auzoa igaro eta mendialdera abiatu zen, eiztarien postuetara. Hantxe geratu zen instant batez, definitu ezin zezaken sentimendu batek harrapatuta. Ez zuen Manu gogoratzen, etzen harengandik arduratuta sentitzera ailegatzen. Zerk batuko zituen aurrerantzean? Oraindik aldean zeraman ark egindako kometa.
Manu nahi zuen Xabik, ez bere ordezko apaingarri barregarri ura. Nola esan behar zion oianari, Manu eraman zutela. Ez baitzen zehatza Manu eraman zutela esatea. Zehatzena zen, kendu egin ziotela esatea. Eta munduari hala esango zion, baldin eta inork galdetzen bazion. Paparretik kometa kendu eta kate horratzari punta atera zion. Kateari tira eginez gerturatu zuen lepo eta horratza sartu zion bizkarrean. Txilioka hasi zen aberea. Gehiago estutu zuen horratza harik eta zakurrak eskua aginkatu zion arte. Sustoak hankaz gora bota zuen, eizapostuaren alde banatan geratu ziren biak elkarri begira. Orduan Xabik zakurra postuaren abeetako batera lotu eta ospa egin zuen. Zakurrak ies egin zuela esan zuen etxean. Ohiko galdera inozoak egin zizkioten, ea zeri begira ote zegoen bera, ea ez altzuen auzo inguruan bilatu, ea betiko galtzea nahi ote zuen. Bazter guztietatik bilatu zuela esan zuen Xabik, autoazpietan nahi zuaitz artean, pilotalekuan, iturri inguruan, errepidean. Etorriko duk, esan zuen Gotzonek. Gauean ordea, etortzen etzela ikusita, haren bila irten ziren 3 anaiarrebak. Xabik bazekien eiza postuetaraino ez zirela iritsiko, auzoan nagi antzera ibiliko zirela deika eta txistuka. Eta horretan hasi zirenean, zinez zakurra etorriko zela sinesten hasi zen. Iskina batean, itzal bat ikustean, lepo imaginatzen zuen saltoka. Bere anaiarrebekin kasik triste jarri zen zakurra inon ere agertzen etzela egiaztatu zuenean. Lotarako orduan, begiak ezin bildu ibili zen maindide artean. Gauaren erdian, Manuren ohera joan zen. Han, aztamuka hasi zen laguna horrote zegoen ikusteko. Argia piztu zuen, jantzita zegoen ohea, tapaki marroi itxusi batekin estalita. Ohean eseri eta hantxe geratu zen ezer egin gabe. Tiraderatik, portxe hori atera zuen eta tapakiaren irudi geometrikoen gainean erabili zuen. Ura, hiri bat zela imaginatuz. Igo, jendea batetik bestea eramaten zuen gizon gidari trebea zen. Eta orduantxe konturatu zen alferrik zela zakurraren begirada triste ura burutik erauzten saiatzea. Anaia esnatu zuenean, oihu txiki bat egin zuen honek. Polizia? Galdetu zuen. Xabik ezetz erantzion, ezintzuela lorik egin, zakurraren negarrak ailegatzen zitzaizkiola, edo ailegatu uste zitzaizkiola. Zeina okerrago baitzen, hobe baitzen zinez entzutea etengabe zalantzan egotea baino, isiltasunean aztamuka erne, zain. Egin ezak lo lasai, lasaitu zuen Gotzonek, bihar agertuko duk. Ez duk agertuko, mendian lotuta zeok, iezago sano. Orduan, Xabik hilabetetan entxeatutako formula hoietako bat erabili zuen, anaiari esan nahi ziona ahalik eta modurik gozonian esateko. Gauza bat esan behar diat, hasi zen, eta dena kontatu zion. Munduan sekula izan ez den kaikurik handiena aiz, esan zion Gotzonek. Segizako era, bihar goizean goiz joango baitukaren bila. Egun sentian abiatu ziren errosko zati bana hartuta. Urduri esnatu zen Xabi. Bazuen zakurra baten batek eraman zezakeelako kezka. Ehiztari ez gain, jende asko ibiltzen zenan inguruan. Artxintxaren zarata entzuten zen haien oinen azpian. Auzoa zerkatu zuten, pilotalekua atzean utzi zuten, oianaren etxea ere bai. Bere pijama arroxarekin no egongo zen, adats luzeak burukian barriatuta, bularra ziberriak pijamapean gozo. Auzoa utzi ala ohartu ziren inguru ura uste baino ilunagoa zela. Han ez baitzen farolarik, ez ezer. Baina egun argitzen ari zen, zeruaren ubel kolorean perfilaturik agertzen ziren zuaitz puntak. Piztien edo gizonen edo auskalo zeren beldur ziren. Bularreraino iristen zitzaizkien iratzeak, eskuekin zabaltzen zituzten aurrera egiteko. Kontu zor, agintzen zuen Gotzonek.
baina dardara nabari zitzaion eztarrian. Erreka txiki baten gainetik jauzi egin behar izan zuten. Gotzonek errekaren erdian zegoen harria erakutsi zion atzarekin, etzezan irristegin. Zirrinda bat entzun zuten, zelatan geratu ziren. Makina elektriko baten hotsa ere zirudien. Konstantea zen. Zuaiz baten atzean eskutatu eta zain geratu ziren. Etzen inolako mugimendurik sumatzen. Gera adi hemen, segundu bat. Irekinoak. Zertxo bain makurtuta ekin zioten. Zuaitz batzuk eskuin aldera utzi zituzten eta antxe agertu zen argindar zutoina. Zutoin puta hori, esan zuen Gotzonek. Malda txiki bat igo zuten, Xabik anaiaren oinak ikusten zituen, militarren botekin egoki jantziak. Inbidia sentitu zuen, nahi gabe okasiorako hainongi ornituta zijoalako, lapras egin gabe eta hotzik sentitu gabe. Berehala ikusi zuten iztarien postua. Hori alduk, bai. Zaunka hasi barko likek, esan zuen Gotzonek. Xabik atza belarrian sartu eta zuloa miatzen hasi zen. Urduri zegoenean hori egiteko itura zokan. Postura ailegatzean ere, etzen ezera ditu. Etzagok, esan zuen Gotzonek. Xabik eskailerak igo zituen. Postuan, botila huts batzuk zeuden eta manta zar bat. Agian, manta han zegoen bera han egon zenean ere, etzen gogoratzen. Manta hatz puntekin heldu eta altza zuenean antze topatu zuen zakurra. Bilduta eta izututa. Lepo, besoetan hartu eta musukatzen hasi zen Xabi. Hor altzagok entzuten zuen anaia behetik. Postuaren sarreratik burua atera zuen Xabik eta zakurra erakutsi zion. Goazen makaskarrez etxera. Etxerako bidean pozarren zirudien zakurrak. Xabiren aurpegia miazten zuen. Xabik ezin zuen sinetsi nondik ateratzen zuen zakurrak alako bihotz errukior eta aierrik abea. Animaliaren atzamarrak ikusten zituen bere berokiaren kontra, bere mutur beltz beti umelura, bihotza apurtzen zion. Xabik herri eta espero zuen anaiaren gatik. Gaitzespen nen bat behintzat, baina anaiak ez zuen ezer esaten. Horren ordez, zigarroa piztu eta aurrera segitu zuen mendian zigizaga. Ze tipo, dotorea. Zakurra izkina batean geratu eta popatikoa egin zuen, belarriak atzerantz jarrita. Ustekabean askatu zuten aita. Osta eman zituen hilabete batzuk eta etxera. Ikastolatik bueltan eman zien berria amak. Zirkinik egin gabe geratu ziren denak. Ura ez ustekoa. Galderak arrap lapadan zetorkion Xabiri. Zerbaiten amaiera izango tezen, iritzi zen etxera itxutzeko ordua, baina zein etxe hangoa la hemengoa. Ez altzen hemengoa ere ordurako beren etxea? Oianarik gabeko bizitza irudikatu eta korapiloa egin zitzaion zabelean. Korridoreko leiotik so egin zuen, eguraldi ederra zegoen eta pilotalekoa beti bezala utzik, aurren inoiz beteko zuten zain. Oianaren arrastorik ez, baina bazekien etxean zegoela, idazmaian txintxo ariketak egiten. Konten zegoen aita ikusiko zuelako, baina beldur, aldaketak zein bide berri eginaraziko tezion, berriz. Horeretan harrera egin zioten aitari. Felixek ekarri zuen bere autoan Madrildik. Aspaldiko uda hartan etxe aldatzeko altzariak eramaten lagundu zien lagunak. Autoa jendartean geratu zen, klasonari sakatzen,
eta jende multzoa autoaren inguruan jarri zen aldarrika. Presoa kalera amnistia osoa. Xabik bere burua deskubritu zuen oihuka ukabila jasota. Ez zen beretzat gustoko postura, jendaurrean agertzeko modukoa horietakoa, baina kemena barrutik kanpora zetorkion indar ikaragarriz. Etxafuego batek estanda egin zuen lau teilatu gainean. Aita bizar zuriarekin autotik irten zenean, elur bustia ari zuen. Xabik ez zuen kartzelako txandalura ikusi. Baina jendearen bezarkadak jasotzen ari zenean, ohartu zen jantzita zeramala, eta amorratua sentitu zen. Aita itxura horiekin ikusteagatik. Pentsamendua burutik kendu zuen eta aitaren bezarkadaren zain geratu zen, jendearen artean galduta. Aitak urtuta zekartzan begiak, adiskideak agurtzen zituen hitz egiteko gaitasunik gabe, kokotza dardara batean. Hau eta bestea bezarkatu zitun. Eta Xabiren gana ailegatu zenean geldirik geratu zen, bizkarrekoa jasotzen segitzen zuen bitartean. Bapatean, makurtu zen bezarkatzeko, baina bezarkada trauskil bat baizik ez zion eman, edo ez zioten elkarri eman, ez baitzuten asmatu. Ez da beti asmatzen bezarkadon bat ematen ohartu orduko. Biztatik galduta zeukan aita. Txistu doinoan txun zenean, jendeak utxune bat utzi zuen errepidearen erdian, eta 3 mutil elkarren aldamenean ilaran, dantzan hasi ziren aitaren aurrean. Lore sorta zeukan aitak eskuan. Dantzarietako batek mosketoia zeraman, giltza mordo bat zintzili. Txintxina ateratzen zuen dantza egitean. Kale jira moduko batez zentrora abiatu ziren gero txistularien atzetik. Aitak kasu handirik egin ez zielako kezatu zen Xabi. Zer nahioen ba, esan zion Gotzonek. Ez dakiat, beste zerudez, edo zer, este padre que tantos quiere nos olvida. Haserrez agok, esan zuen orduan Gotzonek. Manurena eskutatu geniolako. Nola dakik? Niri ezagidak kaparra da eman. Badakik zaharra nolakoa den. Etxita zegoen Xabi. Eta are gehiago etxitu zen amak. Etxera joatekoa gindu zienean. Berandu zela. Biharamunean goiz esnatuko zirela aitarekin egun pase egiteko. Urruñean ikusi zuen Xabik aita, jendartean oinez. Hotza zaiestearren burua sorbalden artean uzkur. Batekin izketan zioan, Xabik ezagutzen zuen morroitatzar batekin, denel lukin esaten zioten bat. Okina, baina eskua altzatuz, hau eta ura ere agurtu zituen. Esku gutxiegi zeukan horren beste jende agurtzeko. Oheratutakoan ezin begiri bildu geratu zen. Xabiri gauza asko pasatzen zitzaizkion burutik, baina bereziki bere laguneneko bera bezala agian Kabo Berdera iritzi orduko aitari gabe utziko zutena. Zeinen gauza importantea helduentzat, beti helduekin egotea, pentsamendu otan zebilera entzun zuen eskaratzeko atea, eta aitaren giltzen txintzin hotza berehala. Ez zegoen zalantzarik, bera zen. 1000 urte igaro eta hala ere, bere itziko luke zarata guztien artean. Zenbatetan amets egin ote zuen unearekin,
taupaka zeukan bihotza, zabaldu zen etxeko atea, antzeman zituen etxera sartzen ari ziren urratsak oholen gainean kras eginez. Begiak itxi zituen badazpada ere, logelako atea ireki zen orduan, eta isiltasunaren erdian aitaren arnazaz sentitu zuen Xabik. Oheraren aldamenean zegoen aita, alkoholaren lurrina zerion, maite haut susurlatu zuen. Hendaiara itzultzea galarazi zioten aitari, eta ondorioz familiak sorterrira itzuli beharko zuen. Hori berez ezen txarra, oiana betiko galtzeaz aparte. Txarrena zen ikasturtea amaitzeke zeukatela, eta horretarako barnetegian sartu beharko zituztela, bai behintzat bi txikienak, Xabi eta Nagore. Gotzon, aldiz zorieneko anaia zaharazti madarikatua, Isabeleren etxean geratuko zen, barnetegiaren lehotzetik libre, baina hirurei egokituko zitzaien, eta horretan ez zegoen alderik, astea etxetik urrun alderrai ematea. Horereta, Hendaia eta Kanbo bereizten zituen 80 kilometroen artean atzera eta aurrera. Xabiri buruan izu bat zebilkion, barnetegia izango zen, etxe berri hartan tokia bilatzearekin lotuta zegoena, eta arrotza izatearekin. Errukia zuen bere buruarekiko, pentsatzea ere kontua ez baitzen, ohea hemen edo beste puntan izatea, edota komuna besteekin partekatu beharra, arroz sentitzea baizik, hortzazko gonbidatu betierekoa. Baina zergatik ezin gara hemengo ikastolara joan, galdetu zion Xabik amari. Ikasturtea hasita dagoelako, hau amaitu eta urengoan ona etoriko zarete. 6 hilabete besterik ez dira. 6 hilabete pentsatu zuen Xabik bere artean. Ezin zuen ulertu zer zela eta ez zen aita horeretan bakarik geratzen, kontua ikasturtea amaitzea bazen. Eta ezin zuen ulertu nolatan onar zezakeen amak aurrak aste osoa etxetik urrun pasatu beharra. Aste osoa eman beharko zuten alde batetik bestera. Asteburua horeretan igaro ostean, igande ilutzean, Hendaiara joan beharko zuten hirurek, asteleen goizez autobusa hartu ahal izateko. Gotzenek Isabereren abaroan emango zuen gaua, elkaren ezagutzak anaiari emango zion lasaitasunarekin. Nagorek eta Xabik ordea, gurasoen lagunen kate luzeko norbaiten etxea hartu beharko zuten ostatu, edo lagunen baten adiskide baten etxean edo auskalo, etxea arotzean seguru. Xabik arantza izeneko emakume adineko batenera joan beharko zuen, zeina bakarik bizi baitzen zorionez. Postekoa izan zen emakumea beren auzo zaharean bizi zela deskrubitzea, Orion, eta behintzat oiana ikusi ahal izango zuela kurtsoa amaitu bitartean. Nagore ere handik gertu biziko zen, baina 4 seme alabako familia batean. Ederki egingo dut lo etxe hartan, esan zuen, sakuraren
urtarean edo. Xabik arebaren alde kesu egin zezakeela pentsatu zuen. Oianaren albisteak eman zion euforiatxoak bultzatuta, bere burua beste etxera joateko eskain zezakeela, baina zuhurkeria gairendu zitzaion. Igande arratsaldez, kopetilun joango ziren trenera, poltsak bizkarean hartuta, hasteak eskainiko zienari buruz jakin goxe, etxita, amarengatik eta aitarengatik gaizki esaka eta marmarean. Endaiara iritsi eta gainera, trenetik etxera oinez joatea tokatuko zitzaien, poltsa pisu eta handiegi haiekin horiorako maldapiko eta malkartsuan gora. Pisu hura, ordea, pisu harina zen, etxe berietan aurkituko zutenak sortzen zien izuaren aldean. Ordutegi biuria zeuken kanboko liseoak. Asteazken arratsaldeetan jaizenez, beren etxetetara itzultzen ziren barnetegiko aur guztiak. Asteazkeneko gau han pasatu eta ostegunean goizean goiz beriz gainerako ikaskideekin ikastorara autobusez itzultzeko. Ohitura adrebesa inondik ere. Horereta urruñegi geratzen zen. Eta ezinezkoa zen asteazkeneko ordu solte haietarako horeretara itzultzea. Endaiako beren behin-behineko etxeetan, beraz 2 gau pasatuko zituzten, igandeetakoa eta asteazkenetakoa. Sari bikoitza. Noiz eta Xabik bere aurreko bizitza lasai bereskuratu besterik desio ez zuenean. Ikastorari itxasitako eraikina zen barnetigia, solairu bakarekoa, koridore batek alderik alde zeharkatzen zuena. Gela handiak zituen, 3 ohe hartzeko modukoak eta kanpoko belar dira ematen zuten ate bana zeukaten. Burdinazko 3 ohe zeuden Xabiri egokitutako gelan, 3 ohe film zaharetan ikusten zirenak bezalakoak, xuriskak, pintura altxatutako tokietan azpiko erdoila agerian. Eta Xabiren gelako ohe berde tolesgaria 3 ohe horien oinetan jarriko zuten, zeharka, atearen aldamenean justu. Ohea tokiz kanpo egotea ere, ez zitzaion kasualitatea iruditzen. Ez zen sentimendu atsegina, baina bai aurresku garia. Baztera zen Xabiren berezkolekoa, eta oldurako pasatua zirudien istripua bainoago. Ohe toresgari berdeari begira pentsatu zuen, ura izango zela betiko bere lekua, betiko irango zuela 3 ohean baztereko leku ezegoki ark, bakartasun ark. Eta bien bitartean non zegoen ama, zaintzarik behar etzuen aitaren ondoan, ura traizioa. Silbiek, barnetegiko begiraleak, lasai pausatzeko esan zion. Lepo eharraz eukan eta begiak urduritasunez mugitzen zituen begizuluen barruan. Pausatu hitza itzultzen saiatu zen Xabi. Zer esan nahi zuen? Lasaitzeko? Ez, dudarik gabe lasai instalatzeko esan nahi zion. Baina Xabik, jende ez ezagunaren aurrean duda egiteko joera zeukan. Eta orduan, ere zutik geratu zen. Eskuak poltsan sartuta, zer egin jakin gabe eta are plastikozko poltsan gordetako garbitzeko tresnak ateratzeko asmorik gabe. Lehen begi kolpean epaitua izateko izu zen. Sikiera hortza eskuilak eta bestelakoak gordetzeko neseser txukun eta dotore horietako bat izan balu tira. Baina ezagutu berri zuen neska finaren aurrean
etzuen Carrefourreko poltsa ura azaldu nahi. Izketan jardun zuten bitartean, beraz, Xabik eskuak poltsaren barruan eduki zituen. Lastategi batean orratz baten bila jardun izan balu bezala. Poltsatik atera zituen Porsche horia, Le Grand Blanc liburu kutxuna eta Jokinek utzitako Beatlesen kaseteak eta Grundig irrati kasetea. Eta mesanotxea izango zen aulki batean ipini zuen dena. Betiko tristura gaineraz etorkiela sentitu zuen. Gotzon eduki nahiko zukeen aldamenean, bere 1000 baliabide horietako batekin zerbait esan eta sentimendu pisu hura harintzen lagunduko ziolako seguru, baina Gotzon etzegoen. Emakume mehar hura zegoen, esku meharra atearen kontra bermatuta, begi urduri jostalariekin Xabiren erraiak arakatzen. Eskolaren ondoren bere gelakideak, gelan tokia utzi ziotenak, agurtuko zituen. Zerbait zor duenaren apaltasun bortxatuarekin. Ezagunak zituen hirurak, Patin, Mauleko mediku baten seme dotorea, Antion, Donibane garazikoa, artzain familiakoa, eta xal bat, beti irakurtzen ari zen bankako mutil bakarti bat. Berehala egin zuen harremana Antionekin, behar bada Antionek Nagore gustuko zuelako, eta lehen gaua hari buruzko galderak egiten eman zuelako. Nolakoa da, zer egiten du, zer jaten du, zer du gustuko. Dena jakin behar zuen. Eta Xabik zekiena kontatu zion. Baita aluan biloak bazituela ere. Bainu gelan ikusi zizkion. Bestearen jakin mina berea balitz bezala ulertzen zuelako. Elkartasun utxagatik. Eta gela berrian tokia ahalik eta azkarren egiteko, tokiaren bila ibiltzeaz gogaituta zegoelako. Bide zidor guziak zilegi ziren, baita arrebaren intimitatea kontatu behar bazuen ere. Pailaso hiltzaileak talde armatuaz hitz egin zion, bide batez taldera sartzeko konbitea egiteko. Antionek berehala erantzun zuen baietz, eta ere serkia ikasi zuen. Ukabila altxatuta kantatzen zuten ikastolako basoan. Zulo bat egin zuten, zuaitz baten oinetan, eta han armak sartzen hasi ziren. Txardangoak ziren jaguztiak, batzuk klasikoak, Y-koa formakoak, beste batzuk plastikozko botilen mutur moztuarekin eta globoekin egindakoak. Haiei tirapotxokak esaten zieten, eta beste hainbat sofistikatuenak makila batean jarritako pintzarekin egindakoak. Azken hauek egiten zailak ziren eta ez ziren zehatzak, baina arma itxura zeukaten, eta mimo bereziz gordetzen zituzten, ahal zela plastikozko poltsetan. 20 txardango ditiagu esaten zuen Antionek, harro. Kontuan baitzuen asko pilatzea. Nagorek egin egunkariko argazkiak mozten zituen, obreroak txardangoekin borrokan agertzen ziren horiek, eta Antioni eramaten zizkion. Egiten ari zirenaren seriotasuna nabarmen ustearen. Argazkiaietako baten oinean irakurri zuen. Obrero de eskualduna se enfrenta a la polizia. Foto Alfredo Aldai. Arma horiez gain, txikiagoak ere bazituzten pailazo hiltzaileek taldean, barruak ustutako big boligrafoak, arroza, orratzak, kotoia, harri txikiak eta bestelakoak. Borroka armatuaren aferak asko unkitzen zuen Antion. Lagun gehiago nahi zuen pailazo hiltzaileen abaroan, baina ordurako Xabik galdua zuen kontu haiekiko interesa, gauza guztiekin aspertzen zen segituan, neskekin izan ezik.
Xabi beldur zen Antion ez ote zen azalduko benetako pipa batekin hain serio hartzen zuen kontua. Nola esango zion Xabik tirabeke haiekin ez egoera irautza egiterik. Luzeska eta dotorea zen arantza, Xabiren etxe berriko jabea. Adinekoa izan arren, garai bateko edertasuna gordetzen zuen. AOPK hitz egiten zuen eta ja gehienetan etxean egoiten zen irakurtzen edo musika entzuten. Begi gris tristeak zituen eta ez zuen inoiz bisita jasotzen. Baina emakumeak bere aldarteari egokitzen ez zitzaion etxea zeukan. Argia, alaia eta apaina. Inor hartzeko txoko paregabea. Baina inor hartzen ez zuena. Xabi zen salbuespena. Arantzak irakatsi zion lehen gauza mikruin labea erabiltzen izan zen. Goizean goiz, esnatzen zenez, berak prestatu beharko zuen bere goxaria eta funtsezkoa zen esnean untzegoen eta nola berotzen zen jakitea. Gero, kakaoa eta zerealak gordetzen zituen armairua erakutsi zion. Hemen dago zure goxaria, zereal hauek, aldameneko kroasanak ez dira zuretzat. Antxe zegoen Kellogg's kaxa bat eta aldamenean kroasanez betetako poltsa garden bat. Xabik ahalegina egin zuen esaldiura buruan bueltaka gera ez zekion. Arretarik ez jartzeko edo esaldiaren mezu praktikoari soilik erreparatzeko. Hau bai, hau ez, kitio. Baina ez zekien hori egiten eta eskale baten pare sentitu zen, munduko gauza goxoen domeinutik makilaka kanporatutako arlotea. Zereal eta kroasan horiek bere bizitzan mamitutako sentimendu gaiztoen ondorio eskematikoa ziren. Zer zegokion eta zer ez. Eta kondena betiereko ura sakonean justua zelako egiantza mingarria. Lotsa gehien eragin ziona, ordea, emakume argal eta lirain ark, Xabik uneren batean kroasan horiek beretzan nahi zituela irudikatu izana zen. Zeren eta egia baitzen. Txiroa eta madarikatua izanaren, Xabik bai baitzekien kroasan on baten eta zereal kaskar bat zuen arteko bereizketa egiten. Ahora sartu gabe dasta zitzakeen zera samuraiek. Eta goizean kakao esnetan bustitaz izango zuten zapore apartekoa. Antxe zekusan emakumearen esku argal zainez betea, atza zereal kutsaren gainean eta ahalegina egin zuen imintziorik ez egiteko, harri bat bezain esendoa izaiteko, emakumeak ez zezan susmatu, Xabik inoiz kroasan horiek beretzat izan zitezkeenik pentsatu zuela. Urengo goizean, Xabik armairua ireki eta kroasanak eta zerealak elkarren aldamenean ikusi zituenean, poltsa hartu eta main jarri zuen, korapiloa askatu eta deskubritu zuen 7 ale zeudela. Astakeria bat, eta emakumeak ez zuela alea hartu zuenik inoiz asmatuko. Abisua emanda ziurtzat joko zuela, Xabik agindua beteko zuela. Kroasanak usaindu zuen eta horragoa izan zen, akatsik gabe sentitu zuelako gurinaren gozo sarkora bere sudur zuloetan barna kilimak egiten. Eta ia pentsatu gabe oska egin zion. Etxera ailegatu zen asteazken batez. Gozetan egiten zuen zarataz mintzatu zitzaion Xabiri. Zarata gehiegi egiten omen zuen.
arazo larri batez hariko balitz bezala hitz egin zion. Eta inoiz ez bezala lotxatuta sentitu zen Xabi. Berak mutil prestu eta txintxoa izateko ahalegin nekagarriak egiten zituelako. Etxe hartan, zoretan ez sentitzearen, naiz eta bazekien hori kasik ezinezkoa zela. Gau hartan, etxeko ateak ganoraz eta delikatuki isten irakatzi zion Arantzak Xabiri. Ez baita gauza bera, esan zion Arantzak. Ateak istea eta ateak delikatuki istea. Ateak ez baditu delikatuki isten, aipatu zuen. Zarata egin dezakezu, eta zaratak jendea iratzartzen du, baita iratzari naiz ez duenean ere. Hatz ezurtsuekin atearen heldulekua hartu zuen. Eta poliki bultzatu zuen atea. Eskutura doiokertu ondoren. Ez duzu atea klik egin dezan utzi behar. Klik ez egitea ora gakoa. Zorion ororen gakoa, Arantzaren azalpenaren doinuaren arabera. Eta gero, esan zuen, dutxa hartu behar baduzu, har ezazu orain. Eta arazoi berberagatik zen, zaratak saiestearen. Alkatsofak zeukaten afaltzeko. Hitza etzun orduko urduritu egin zen Xabi. Alkatsofak. Bere buruan dozena bat bider errepikatu zuen hitza. Kirol poltsa handia desegiten zuen bitartean. Alako izeneko jakiak izango zuen zaporearen espero beldurgarian. Eta maira eseritakoan ez zuen zaputzik hartu. Alkatsofak bere izenak ongi iragartzen zuen bezala. Nekez ahorratu eta lan ikaragarriz irentzi zitekeen jakia baitzen. Onak aldaude, Xabier, oso onak, posten naiz. Barazkiak, sardezka eta labana baliatuz, jan zitezkera ikasi zuen gau hartan Xabik. Klik, klak, labana eta ora. Arantzak, matrailezurrak mugitu gabe murtsikatzen zuen. Aurrera begira isiltasun. Afalostean, bere burua eskaini zuen Xabik harikoa egiteko. Ba aldakizu ba? Beno, ba egin ezazu nahi baduzu. Amaitu zuenean, Arantzak hitzeder batzuk oparitu zizkion. Zer mutil azkara den Mari Carmenen semea. Oeratzean, Arantzarako ote zitzazkion kalkulatu zuen, 70 bat. Eta biharamunean klik egin gabe atea ireki eta isteko gai izango ote zen galdetu zion bere buruari. Asma laria gotzen hasi zitzaion kasik oharkabean. Ia beti goizetan izaten zen, edo goizaldean, lauretatik edo bostetatik aurrera. Et zeukan berarekin gau belain geratuko zen ama. Eta beraz, ohean geratzen zen etzanda, bere gauzetan petsatzen. Goizean goiz, Antioni esaten zion etzela ikastolara igoko, esan ziezaiola irakasleari ohean gaixo zegola. Handik gutxira Silbi etortzen bere keinu urduriekin
eta asma zinez egiazkoa ote zen jakiteko galderak egiten zion. Hanka etxigarria. Gelan bakarrik geratzen zenean halako tristezia batek harrapatzen zuen. Bai batzekien bere erreskatean etzela inor azalduko goiz osoan. Eta orduan mundua gorroto zuen, eta bere buruari esaten zion berdin zitzaiola. Gainera, mundu guztiarekiko gertutasun urruneko bat izaten ikasi zuen, eta jada ez zitzaiona sola urkoa epaitzea. Eta urkoak bera epaitzen bazuen ere, ardura gutxi. Zinez maite zuen jendea zenbatzen hasten zenean. Harrituta geratzen zen zeinen zerrenda motza zeukan. Ama, Gotson, Nagore, Txomin, Manu, Jokin eta batzuetan aita. Ez beti, zerrendara gehitu zezakeen Antion, burkidea zuelako, baina bazekien ikasurtea amaitu orduko etzera itzuliko zirela. Urte gutxi lehenago bezala lagunak ahaztu beharko zituztela, eta nahiago zuen maitasunaren ursakonetan ez sartzea. Beste gauza bat ziren neskatilak, baina neskatilak ere egun batetik bestera ahaztu zitezkeela ikasi zuen. Naiz eta maitasunaren erdi-erdian zegoenean ikuspegi hori lanbrotzen zitzaion. Goiz hartan arnaza zen burua zeukan gauza bakarra. Hain kostata iristen zitzaion haizea biriketara, non apenas pentsa zezakeen beste ezertan. Kanpo bronkioak eta zinezgaitza iruditzen zitzaion ezintasun hura. Zergatik? Zergatik izten zitzaizkion bronkioak berari, horretarako ezer berezia edo txarrik egin gabe? Ama aldamenean zegoenean ezberdina zen, bere presentziaren kontsolamendua aurkitzen zuen, gaixotasunaren bidez bereganatutako arretaren ezoikotasun gozoa. Baina barnetegiko ohe hartan bakardadea eta asma biak egiten zitzaizkion jasangaitzak. Ondoezeko uneetan Jokinek oparitutako Beatlesen kasetek baitzik ez zioten balio. Bere baitatik musikaren 14 konpresura joaten zen, eta handik irtetzen zen berriz musikan murgildurik zenbat denbora zeraman asmatu ezinik. Beatlesen kanten mundu misterioso eta hipnotikoa gainberan etorritako zirku bateko mundua bezalakoa. Orditutako eta zoratutako jendea ikusten zuen kanta haietan. Abere burua zeukan jendea, hegazti hankak zeuskatenak, edota kaletik erregez eta bufoiez jantzita zijoazenak. Ordenari gabeko mundu batera jauzi egiten zuen, baina kaos hartan ezustean unkitzen zuten melodiak aurkitzen zituen. Ez bakarrik ahotsetan, baizik eta gitarretan edo haizezko edo arizko instrumentoetan. The Fool on the Hill kantak Tom Sawyerren abenturak gogorarazten zizkion. Agian harmonikagatik, eta Tom Sawyerrek bere adina zeukanez, kanta berari buruz ziarduela irudikatzen zuen. Eta gustuko zuen kanta berari ari zitzaiola sentitzea, nolabait bere barruko bakarrizketa, eteteko balio ziolako, kanpora ateratzeko. Yesterdayk ez zeukan beste kanta askoren misterioa, zuzena eta gardena zen. Bihotza erasotzen zizun zuzenean, txiri bueltarik eta itxakiari gabe. Lehendabiziko gitarra notekin hasten zen Xabi negarrez, eta kanta amaitu arte irauten zion larrialdiak. Larrialdi gozoak, esan dezagun,
ez baita urik ateratzen putzu lehorretik. Eta Xabiren negar egiteko gogoak kanta entzun aurretikoak izaten ziren seguruen. Kantak bere defentsa mekanismo guztiak antzu bilakatzen zituen bapatean. Alferrik zen haiei eusten saiatzea, eta defentsa mekanismorik gabe Xabik halako bake bat aurkitzen zuen. Noiz edo noiz sartzen zen norbait, normalean Silvi, eta galdetuko zion zerbait behar ote zuen. Emadazu musu bat, esan nahi ziokeen Xabik. Beste batzuetan, Nagore zen bere gelan sartzen zena, ohean eseri eta zer esanez zekiela geratzen zena, ahoa arrainak bezala zabalik etzanda ikusten zuena anaiari so. Eskua bularrean paratuko zion arrebak, medikoak estetoskopioa nola, eta ahopeka esango zion, laster amaituko da ikastuztea. Baitzekien, Xabirentzat ia asma bera baino gogorragoa zela, amarik eta aitarik gabeko bakartasun eternalura. Asmak kasik gauero kuku egiten zionez, lehen klase orduak askotan huts egiten zituen, baina inor ez zen berezirik kesu. Arraroa zen. Eta inoiz behaino gehiago izan zuen munduan bakarrik zegoelako sinesmen osoa. Goiza ohean igarro eta gero askotan osatu egiten zen. Nola osatzen zen, horixe zen ongi ikertu behar zuena. Asmaren bide esendra apetatsuen misterioa. Zer zen aldatzen zena? Xabik ez baitzuen ezer berezirik egiten. Bolada batean, The Long and Winding Road kantak sendatzen zuela sinetsi zuen. Edo zehazkiago esatearen kantak zeuzkan korda instrumentauek. Ze horiek entzuten zituen bizirik baleude bezala, bere zainetarik sartu eta bronkioak irekiko balizkiote bezala. Nagoeri kantuak esaten zuena itzultzeko eskatu zion, eta orduan teoria horrek zentzu handiago hartu zuen, hain zuzen kanta hark oiana eta bere arteko historio ezinezkoari buruz ziardoelako. Zure atera naraman bide luze eta bihurria ez da inoiz desagertuko. Askotan ikusi dut bide hori, beti nakarrona zure atera. Ezin zen zehatzago esan. Benetan hori aldio ikusi. Ledzek esan nahi du gidatu, esplikatu zion arrebak. Eta tuio durek esan nahi du zure atera, egeza da. Jakintzaren bedeinkazioa arrebak zeukana. Kantu hura zen, beraz, sendatzeari giltza. Ehunka molde frogatuta zeuzkan ordura arte. Oean, eserita egotea, ura frango edatea, esnekirik ez jatea, oe inguruko hautsak seiki garbitzea, ehun arte zenbatzea, bereun arte zenbatzea, baina erremedio guztiak zien utxalak. Kantaren eraginean sinetsi zuen, baina ez oran beste zentzuzkoa zirudielako, baizik eta zerbaitetan sinetsi naizuelako. Eta kantak ere huts egin zion goiz batean. Asmak burdinazko bere atzaparretan harrapatu zuen eta ez zuen askatu nahi. Ezin izan zuen oetik ia mugitu ere egin. Let It Be diskoa bilatu zuen aldameneko aulkian, irrati kasetearen aldamenean. Kasetearen behalde ipini zuen, hain batzegoen Let It Be, eta bazekien kantaren arintasunak on egingo ziola.
The Long and Winding Road entzutean, sudurik sakon hartu zuen arnasa, musikan kontzentratu zen, baina kanta bukaturakoan oxigenorik gabeko burbuila infernuzkoan segitzen zuen gatibu. Ez zegoen zer eginik, botika hura ere sasikoa zen. Baina zer sentitzen duk galdetzen zioten gelako kideek, asmak sortzen zion itolarriari tamaina hartu nahian. Ezindiak arnasarik hartu, besterik ez, ze putada. Hau zabalik hartzen zuen arnasa batzuetan, bularreko txilioak eta txistuak kanpotik ongi adizitzen zitezen, eta lagunek haua estaltzen zuten ariduraz, soinu hura guztia bere barrutik atera zitekeelako liluratuta. Urazpian egotea bezalakoa da? Hanbeste ez, urazpian ezinduk arnasarik hartu, nik zirrikitu bat bazaukat behintzat. Amarraunaren ari fina bezalakoa. Maiterekin harremana berreskuratu zuen barnetegian, behin nola bere parean esertzen zen neskatila panposarekin, zeina kasualki patinen maitea baitzen. Eta harekin ideia eroak izaten zituen. Reanimator ikusiz geroztik, behin eta berriz etortzen zitzaizkion ideiak, bi elementu elkarlotzen zituztenak ezinbestean, mihia eta bularrak. Patin gelakidearen maitea izatea besterik etzen arazoa. Edo ez zirudien arazo handiegia, maitek nola begiratzen zion eta nola hitz egiten zion ikusirik, batik bat barnetegian elkar ikusiz geroztik. Lastiman ubioa dudan, botazion, erronka doinuz. Gezurretan ari zen ordea, patin eragozpena zela esaten zuenean. Hori esan, eta segituan bibiek barnetegitik goiko estaira ies egiten baitzuten, bakarrik egotearen. Maite etzen neska erabea, hori bazekien Xabik aldez aurretik ere. Baina nekez sinetxiko zukeen arekin bakarka egon orduko musuka hasiko zitzaiola, horretarako baimena eskatu gabe eta alferrikako hitzak gurutzatu gabe. Eta itxi eta musuka hasi. Kitxo. Zer raza zen? Patin irudikatzen zuen Xabik bere maitearen bila ara eta ona eta bastapiztiaren pareko sentitzen zen. Baina oianaren atzetik, mendeak eman eta gero, ez zegoen ez esateko. Zein ezberdinak pilotalekuko ordu galdu haiek guztiak, lehiopeko elkarrizketa debekatu eta azaleko haiek eta maiteren musu pasioz beteak. Gelara itzultzen zenean laguna negar batean aurkitzen zuen batzuetan. Bazter guztietan maite bilatu, baina ez zuelako aurkitu. Xabik bere burua ikusten zuen malko haietan islatuta. Eta ezin zuen mukiz betetako aurpegi hura arratoi zikin baten pareko sentitu gabe ikusi. Baina maiteren begi urdin burges gaiztoaiek leialtasunaren ideia oro suntsitzen zuten. Neskarekin, patinan izena aipatu orduko gainera, barre egiten zuen neskak bere maiteari giza gaixo deituz. Eskutik helduta hizketan pasatu nahi ditut arratsaldeak, erotuta dago, kesatzen zen. Ez da nahikoa gizon. Nolako arrotasuna sentitzen zuen Xabik ura entzutean. Eta laguna kontsolatu zuen Xabik. Halakoak dituk neskak, batzuetan alboan izaten ditiagu eta besteetan urrundu egiten dituk ustekabean. Haiekin ez zagok jakiterik, baina segurunagok maite hauela. Neskarekin zeukan hartu eman sasiko ura utziko zukean, baina maitek eskolako mai gainean jarrita, gerria hankekin inguratzen zion musu ematean, eskua bularretan ipintzen uzten zion, eta gauzak esaten zizkion belarira 13 urteko ezpain dilainekin. Reanimatorreko buru moztu berpiztuaren irudia akorduan, maiteri behin egiteko baimena eskatu zion. Algara egin zuen maitek eta bi bular txiki aziberriak agerian utziz elastiko altxatu zuen. Hil egingo zela uste zuen Xabik, baina etzen hil. Baina etzen hil. Horren ordez, bizitzak eskaintzen zion aukera hori baliotuko zuen. Azkena balitz bezala.
Uste diat beste norbait egin da behiela, esan zion Patine gero. Logelan deskubrimentua egin duenaren doinuaz. Bai zera, saiatu zen Xabi lagunaren burutik mamua goxatzen. Irekin badago, irekin bakarrik egon nahi duelako duk. Ikuste? Seguru. Igaiz laguna, Ugarte. Bizitzatik espero zezakeen guztia, Maiteren titiaiek zirela sindetxita zegoen Xabi. Baina igandarratsalde batez, ideia hori betiko burutik kenduko zion gauza bat gertatu zitzaion. Arantzaren etxetik irten zen, pala zaritzeko asmoz. Pilotarekurua iritsi orduko euria hasi zuen. Ez zegoen aterperik. Baina euria zeharka erortzen zenez, hormaren kontra paratu eta zain geratu zen. Gero eta indar handiagorekin ari zuen, ordea, eta arantzarenera itzultzera erabaki zuen. Txirrina sakatu du eta arantzak larrugorritan ireki dio atea. Klik. Musika jarrita doka. Xabik ezagutzen ez duen zerbait, lasaia. Emakumea larruzko sofara joan eta auspez etzan da. Xabik kuadernoak atera ditu kirol poltsatik. Zeregin franko dauka eta lanak egitera sartu da sukaldean. Liburuen aurrean eseri da, baina badaki alferrik izango dela. Atea ireki eta sofan etzateko emakumearekin irudiak dantzan dauzka buruan. Arantzaren gerri fina, ipurmasail zuri biribilak, ibilera tentea. Aitzakiaren batekin, sukaldetik irteteko irrika. Barkatu. Intriga bizka sortzea rentzan, Aitzakiarekin, batekin, sukaldetik irteteko irrikatan dago. Atera, begiratu azkar bat bota. Horixe nahi du, istan batez begiratu. Akaso lehen ikuskizunaren larridura desagerraraziko zaiolakoan. Eta ausartu da. Eta antxe ikusi du emakumea, sofan luze etzanik. Zarata aditziaz batera zabaldu ditu begiak, gris sarkorrak horiek. Eta lotxari gabe so egin dio mutilari. Besoak aurpegiaren erdialdera estaltzen dio. Besoak aurpegiaren erdialdea estaltzen dio. Sudur zati bat eta begi bakarra ikusten dio. Eta bizkar luze hori, amaieran uzkurtu eta berriz zabaltzen dena ipurdia osatzeko. Xabi komunian sartu da presaka. Konketan eseri da, eta bere buruari esan dio, sofan dagoena ez dela haragia, ez daukala haragiarekin zerrikusirik. Haragizkotasunaren muga guztiak larriki gainditzen ditu, eta asaldatuta itzuli da sukaldera. Baina egongelatik pasatzean, arantza ez dagoan. Gero azaldu da, jantzita. Eta afaria egingo duela iragarri du, ahotsean inolako kezkarik erakutsi gabe. Egun hartan, patatapurea eta saltxitxak afaldu zituzten. Arantzak beti bezala afaldu zuen. Murtxikatu gabe, begiak platerean ainguratuta. Ohean ezin zituen begiak bildu. Bapatean atea ireki eta arantza berarekin oheratuko zela imaginatzen zuen Xabik. Edo egongelara joango zela, emakumea han egongo zela bere gizontasuna frogatzeko zain. Hurbiltzen ikustean, irri egingo ziola. Zangoak zabalduko zituela, haragiaren enkontrua errazteko. Ipurmasaileen azal hotza, sentizezakeen bere aldaketan, mugimentu ikasiak, iaioak, arantzarenean igaro beharreko gauak zenbatu zituen. 25, ez ziren horren beste. Anaiari eskatutako txiskeroaren argiarekin aurkitzen zuen sukaldeko bidea. Barnetikiko korredora zeharkatu eta irakasleen gelatik igaro behar zuen, eta ikastolaren jola atzean utzi eta ikasgeletara eramaten zuten eskailerak jaitsi. Sukaldean argia piztu zezakeen, lurpean zegoen, baina bada ezpada ere ez zuen pizten. Hozkailuaren atea zabaltzen zuen, hark argitzen zuen sukalde osoa. Aldamenean jartzen zen, lurrean, eta han txokolatea jaten gelditzen zen. Eriotzak harrapatu behar bazuen, harrapaz ezala txokolatea jaten.
Baten batek txokolatea legez kanpo jaten zuela zabalduko zen ordea. Denak zaunka hasiko ziren horrekin, baina ordu txikietan ezen inor zaintza egiten geratuko. Bazekien. Eta nahi adina jango zuen aurrerantzean. Txokolate merkea zen. Bilduki moreko milkarekin zerikusi gutxi, baina ez dago txokolate txarrik. Sukaldeak bobeda forma zeukan, luzea zen, mahai handi bat zegoen erdian. Hormak eta sabaia kolore berdinarekin margotuta zeuden, halako horiska triste bat. Han ondoan leiho handi bat, burdinazko barroteak, kanpoan, galeratan bezalakoak. Xabik ez zeukan beldurrik, baina ezin esan lasai zegoenik. Eta terrorezko gauean ikusitako bururik gabeko gizona agertuko balitz, ez ziokeen ezer egingo. Burua eskuetan bazeraman nola egingo zion ezer. Baina ikusteak larritzen zuen, pantailan ikusitako ura benetako izan zitekelako izuak. Begiak isten bazituen, lasaiago sentitzen zen. Txokolate eskasaren zapore gogozoegia dastazezakeen eta munstroak ahaztu. Gelarako bueltan maiterekin topo egingo zuela imaginatzen zuen. Elkarren aldamenean eseriko zirela eskaileretan, kontuak esango zizkiotela elkarri. Esango zion, Garatek, soinketako irakasleak esan dit, asmatikoa ez banintz oso nintzatekela lasterka. Asma izan arren, gelako 3. denbora ukandut 2 kilometrokoan. Edo bestela, nahi alduzu pailazo hiltzaileetakoa izan, armak gordetzen ditugu basoan. Edo akaso, musuka hasiko ziren ikastolako eskaileretan, eta goizaldean ikaskideek bertan topatuko zituzten lurrean etzanda larrugorritan. Beste batzuetan imaginatzen zuen atea zabaldu, hartxintxarrezko bidea zeharkatu, errepidera irten eta oin esasten zela horeretaraino. Han, amarekin eta aitarekin ohean sartuko zen, haien ohe gogor erraldoi zerrautsu saineko hartan. Han ez zuen asmarik izango, hori bazekien, eta etortzen bazen amarekin eseriko zen terrazan, izarrei begira, ez erresateko premiari gabe, epaitua izateko kezkari gabe. Horren beste denbora ematen zuen imaginatzen, harritu egiten baitzen hozkailuaren aldamenean lurrean eserita zegoela ohartzean, eta sikiera une batez duda egiten zuen, zinez ura edo hau otezen imaginatzen ari zena, zeren izan zitekeen horeretan egotea eta hozkailu aldameneko txoko ura akordu txar bat besterik ez izatea, amesgaizto bat. Arratsalde batean arreba aurkitu du Orioko pilotalekuan, armailetan eserita, galtza motzez jantzita. Badaki, esan egin diolako, ez dagoela pozik egokitzen zaion etxean. Baina Xabik ez dio Nagoreri ulertzen. Haren etxean behintzat 3 haur daude, eta igande gauetan Realaren golak ikusten uzten diote, eta ez du astirik bakarrik sentitzeko. Arrebarekin topo egiteak gogaitu egiten du. Beti ari zaiolako ezaten ez duela hain segitu nahi. Ezin ditu haren kesoak eraman. Zer iruditzen zaizu proposatzen jo Nagorek gaua gure etxean igarotzea? Nora sartuko gara? Bai ditut giltzak? Bai zera. Nagorek giltzak atera ditu patrikatik. Atzerakustean sintxirik utzi ditu. Nondik atera dituzu? Amatxoren bezanutxetik? Eta zer afalduko dugu? Izango da zerbait, menga, oazen. Arrebaren premia gogaitzen du, baina ez du ezetz izateko adoririk aurkitzen. Etxeko atea zabardutakoan usainez sentitu du Xabik lehenik. Bere etxekoa delako, baina jada hartaz azten hasia. Sakura bere oinetara noiz etoriko zen dago, baina badaki zindola etori, ura ere horretan baitago. Agian gurasoen oie eraldoi zerautzu zainekoan. Nagorekorik ajonda egon gerara eta telebista piztu du. Badabil. Koridoreko afitxarizo egin jo Xabik. Che Guevaren irudia. Jokinen beniola ipina, txintxeta erdolduetanik zintzirik. Haren azpian, hasta la victoria siempre. Eskuz bezala idatzia. Zabera terezaio afitxari erozen azia da. Txeren urria juridituta agirida
horman, duintasunerik gabe. Nagorek eta Xabik tratu egin dute, egokitu zaizken etxetara dituko dute, bat besteraren etxean geratuko direla esateko. Xabik badaki inor ez dela larituko. Inork ez dela galderarik egingo, baina Arantzaren jarrerak aritu egindu, pen hartu izan baru bezala. Baina nolatan geratuko zara hain, gilegi dira, dardara doka Xabik ez zarian, atzakerik prestatu gabe zegoen. Telefono aurrean ikus dezaken Arantza, ezkerako eskua eskuineko bezuaren ukondoriz utziz, matrailezurak ez dututa, beren duen ziortasun horrekin. Bereiek ezkan jatik aritzia, ezin izan dute ezetzezan, ongi da, datoren azezkenaren arte. Biltegian bekiratu dute, utzik dago, baina antxoaz betitako olibani poto bat orkitu dute ireki gabea. Oskailuan beriz, Nutella poto bat, barrukon aspaldi gogoartoa duena. Antxoak jatera baki dute, Nutellarekin arriskoak ez hartzea. 12 botoi ditu telebista, bi jarretan banatuak. Kate bat zakatukatakoan, zenbaken argigori txiki bat pizten zaio goian. Katez hasi da Xabi eta halako batean Luis de Funesen aurpegi agertu denean oiko hasi zaio Nagorez, usteko eta usteko. Martetarez jantzita dago Luis de Funes eta beti bezala beste bati purustak botatzen ari zaio. Begiak asko zabalduz, korputza inorosiz, hitz egitarrekoan Espainiak kanporatuz. Berreala hasi dira barez anaiarrebak. Xabi seguro dago, aitemen balego, ura ere barez egingo zatekela. Negar malkotan, algaraz eztulka, amaitu arte. Kasu egiten, bazenion eskua altxatuko zuen, zaude, eta antxe geratuko zen eskua altxatuta, telebistarik begiak ezin kendu. Eta harako batean Luis de Funes txiklez betitako ontzi batera erori da, eta Nagorek zukaletik janbiar ez zuten, baina azkenean jango duten Nutella potoa ekarri du, eta poteko iskinak arrazkatzeko labaina. Zein handia dagoen arreba, ia emakumea da. Hain ikusi du Xabik emakumetuta, konturatu baita bere arreba ez duela zinez inoiz ikusi. Zergatik ikusten ditugu pertsona batzuk eta besteak ez? Xabik badaki zer den ez ikusia izatea, eta intsektu baten pare sentitu da arrebari hori egin diolako. Urteetan. Barkamena eskatu beharko lioke? Duela 4 urte topoz Hendaiara eskutik emanda etorriz geroztik, arrebaz ahaztu da Xabi. Ez daki ezer hari buruz. Esan egin behar lioke miserable bat izan naiz, bakarrik utzi zaitut. Baina esan dio, zein ongi gure etxera etorri garela. Arrebak berezkoa duen keinu xalo horrekin so egin dio, hau ertzak Nutelaz beterik, eta irribarre egin dio. Esan nahiko lioke, zeinen pozik nagoen zurekin. Benetan zoriontsu sentitzen naiz, aspaldi ez bezala, baina esan dio, emaidazu Nutella pixka bat. Eta Nutella ahora eraman du, naiz eta azken hilabeteetan, bere dieta kasik bakar bilakatu den txokolateaz naskatuta dagoen. Gogorra dago, pixka bat mikaztuta, baina irentsi egin du alare. Luis de Funes txiklez betetako ontzitik atera da. Burdinazko eskailerak jaitsi ditu eta laprast eginez hasi da oinez. Biak barrez ari dira. Gaizkile batzuen gandik iesean dabil txikle fabrikan galduta. Pausoak ematean oinetatik txikle burbuilak ateratzen zaizkio. Lastima, mendazko txiklea den, esan du Nagorek. Eta Xabik esan dio, elkarrekin lo egingo dugu? Arrebak baietz egin du buruarekin, eta gero esan du,
seguru ez dela txiklea, espinaka purea dela. Komunera joateko zutitu da Xabi, korridorea ikusi du ilunpetan. Manu ara eta ona zebilen garaiak oroitu ditu, badirudi 1000 urte igaro direla. Orain, Karabantxel izeneko kartzela batean omen dago, beste euskaldun batzuekin. Etxean zegoenean argaldu egin behar zuela sartu zitzaion derrepente kaskezurrean, eta korridorean ara eta ona ibiltzen hasi zen. Orduak ematen zituen horrela, gero arrotuta esango zuen, 10 kilometro egin ditiat, 1000 itzuli. Gelara sartzean lanpara falta dela ohartu da Xabi, ezin du argia piztu. Maindire gabe dago bere ohea. Eta Manuren ohe tolesgarria noski ez dago, barnetegian berak erabiltzen duena baita. Lurrean zerbaitek dirdir egiten duela ikusi du. Ahaztua zeukan, Audi 4 txikia da. Esku aurrean ibilarazi du, atea zabaldu dio gero. Aurpegi aurrean jarri du eta alde batera eta bestera biratu du, autoa bere osotasunean ikusteko. Xabi! Egongelatik deika ari zaio arreba. Telebistan Luis de Funes ikusi du berriz. Ez dago txikle arrastorik. Kuadrozko traje batez jantzita dago. Telebistan segundo batetik bestera garbitzen dira, denetik daukate, jantzteko, arropa zarrak eta berriak. Kantuan xelebre egiten zuen txori batek esnatzen zuen Xabi goizero. Ez txio eta ez pio. Ez kuleto gixako zerbait ateratzen zitzaion eztarritik. Usoen eztarriko soinu bustia zen, baina kasik hitz egiten zuen, kexaka bezala. Goiz hartan entzun zunean. Ohartu zen han, bere etxean bakarrik entzuten zuela egazti hura. Lehiora urbildu zenean. Manuk erradiadorean lotutako soka deskubritu zuen. Ez zekien antzegoenik bordinasko zeraren atzean eskutaturik baitzegoen. Soka berde piztua zen, hondartzan sarri ikusten diren horietakoa. Muturra bilatu eta handik atera zuen. Zirara batean. Une bat izan baru, minutu bat ihes egingo zukeen. Baina oharkabean iritzi ziren poliziak nola irtengo zen oren azkar. Gogoan zuen, gainera polizietako bat lehiora urbildu zela eta errezela baztertuta keinuka hasi zela. Atz lodia ateraz. Han kanpoan zeudenei dena ongi zioala adierazteko. Manu galtzontziotan orman beharra agertu izan balitz. Tiroz josiko zuketen agian. Auskalo. Goseak amoratuta zegoen Xabi. Arreba esnatu zuen. Zukaldean zokomiran harritu ziren ondoren, zer gozaldua bilatzearen. Baina arropa garbitzeko xaboia besterik ez zuten aurkitu. Arrantzaren etxeko zerealak oroitzean, are eta handiagoa sentitu zuen sabeleko zuloa. Horiotik geltokira ordu erdia izango zuten oinez. Udaberriko airea zegoen, eta etxepareko aparkaleku erdi utza zeharkatuz abiatu ziren. Goiz hartan horretaraino joateko moduko sasoian sentitzen zen. Zer zen ordu erdi zistrin bat? Zalatariren batek pailaso hiltzailean zuloa deskubritu zuen. Bazekiten zalatariren bat izan zela. Irakasleak
ez baitziren baso hartara arrimatzen. Ikasleak alean bildu zituzten. Manesek mahai batean erakusgai jarri zituen txardangoak, tirapotiokak, boligrafoen odiak, harriak, egunkarrietako errekorteak eta bestelakoak. Ez aro, ez izu, ura guztia beste norbaitena balitz bezala sentitu zen Xabi. Manesek armategia hitza erabili zuenean. Barrez lehertu zen al osoa. Denak salbu eta irakasleak zeinak grabetasunaren komedia antzesten ziarduten. Maite ere barrez ari zen, baina bere modura besteen barrearen uberan gogorik gabe diru dunen gizara. Inoiz neska harrekin andredatu izana damutu zitzaion Xabiri. Xasi hiri horrek bere honetik ateratzen zuen. Zergaitik egin barrerako gogorik gabe. Espainiak dardara egiten zion Manes irakasleari. Inork zinez, inor hil izan balu bezala. Sumina zen oro haren keinuetan. Armategi honen esan zuen beriz Manesek, eta beriz barreka hasi ziren ikasle guztiak. Iso! Baina ez zekien esaldia nola amaitu. Ez zuen bere erdeinua azaltzeko hitzik aurkitzen. Zein handia erdeinua eta zein txikia aurrean erabiltzen zen hizkuntza. Armategi honen jabeak akabatu egingo nituzke. Esan nahiko zukeen, baina armategia hitzarekin trabatuta geratzen zen totelak bezala. Bere joma, oinetakoen etiketan Made in Spain irakurri zuen Xabik, eta bere buruari galdetu zion zergatik ote zeukaten Made in Korea idatzita zeukatenek ospe obea. Zer egiten zieten oinetakoei obeak izan zitezen Korean? Nun zegoen sekretua. Pailaso hitzaileak esan zuen Manesek. Violentzia ez da pailasokeria. Zuetako askok ongi dakizuenez. Lekok sportif batzuk zeramatzan Antonek. Bandera frantziraren kolorekoak. Urdina oinetakoaren oiala, gorria eta zuria sola. Etiketari so egin zion, Made in France irakurri zuen. Michel Platini oroitu zuen munduko kopan huts egindako penalti hura, zeinak balio izan zion Xabiri ohartzeko futbolak zenbat sentimendu pizten zituen jendearengan. Telebistako esatariaren nahi gabea, aitaren eta Brasilgo jarraitzaileen poza. Platini simpatikoa egiten zitzaion ala ere. Jator itxura zeukalako langile tankerako hile kizkur horiekin. Lehenago edo geroago, egan zuen Manesek, armategiaren jabeak nor diren jakingo dugu. Baina ordurako barreak etenda zeuden. Denak hizketan ari ziren arretarik jarri gabe. Beti gertatzen zen berdin. Jakin minak gutxi irauten zuen ikasleen artean. Lehen 5 minutuetan bale, baina hortik aurrera ahaztu. Eta gogaitzearekin batera iristen zen zarata eta irakasleen oihu gero eta amogatuagoak. Aski!
Aski! Alferrik. Batzara amaitutzat eman zutenean, Manesek poltsa batean bildu zituen armak eta Xabiri otu zitzaion agian bere seme alabei emango zizkiela, beren etxean txori eizan ibil zitezen. Orduan, Manuk kontatutako agurearen eta itsasoaren istorioaz oroitu zen. Arrantzale zaharrak, ezpatagaina harrapatzeko libratutako dema, piztiak amuari hozka egin ondoren zaharrak egunetan ontzira ekartzeko egindako ahalegin desesperatuak, eta nola ura bentzututa, againa haundiegia izaki, atoian eraman behar izan zuen kostaraino, eta zahararen ustegabekoa bidean magazoek againa osorik jantzutela ikusita, salbu eta burua hangeratu zena iseka eginez bezala. Arrantzale txikiak, harrapakin txikiak behar ditik eraman, erantzion Manuk. Antionek, sorbaldatik heldu zion. Armak kenduko zizkigutek, baina ez ideiak. Zein serio hartzen zuen mutilak irautza. Xabik bazekien ez zutela ezer egingo, ikasturtea amaitzeak zela eta dena amaitu zela ordurako. Ez arma eta ez Kristo. Etxera itzultzea zen buruan zerabilen gauza bakarra. Maiatzeko lehen igandean ikastoaren festa izango zen, herri urrats. Irratietan transmititzeko iragarkia grabatzeko eskaria egin zieten Xabiri eta Nagoreri, ez hitz egiteko gaitasun berezia zeukatelako, baizik eta 3 hizkuntzetan jardun zezaketelako, frantsesez, euskaraz eta gaztelaniaz. Etxe bizitza zahar bat zen gure irratia deitzen, Baionako parte zaharrean. Ilea alde batera ugazten zuen gizon bat zen, hango arduraduna, barnealdeko doinua zeukana, kafea eskaini zien. Coca-Cola edango nuke, erantzion Xabik. Hemen ez dugu edari imperialistarik. Paper batzuetan idatzia zeukaten gidoia. Baldakik aurki herri urrats izango dela? Herri urrats, zer duk ba, herri urrats. Ez alhaiz enteratu, iparaldeko ikastoren aldeko festa duk, eta abar. Xabi ohartua zegoen ikastola etzela eskola huts bat. Etzela ikasteko toki bat bakarrik. Ikastola utzitakoan ere, ikastola beren bizitzan presente egongo zen kontua zen, eta ez etxeko lanengatik bakarrik. Baizik eta kalean ere ikastolaren aldeko hatsa nabarmena zelako. Eta ikastolaren kontrakoa ere bai. Baina Xabi sinetxita zegoen mundua ikastolaren alde zegoela. Mundu guztiak parte hartzen zuela kantaldietan, edo bono, edo egutegi, edo pegatina salmentan, eta mundu guzia ikurrinez betetako festa haietan biltzen zela. Mundua giro hura zela alegia. Naiz eta konturatzen hasia zen inguruko jende asko, bereziki Orioko auzokideak ez zirela ezertaz konturatzen. Baina zaila zen benetan proportzio ez jabetzea. Non zegoen bere eta besteen munduen arteko muga? Zenbat lagun bizi zen mundu bakoitzaren barruan? Baionara prefetaren egoitzaren aurrean protesta egitera joan ziren, egunean jabetu zen 2 munduen arteko oreka ez zela agian berakuste zuena. Ikastolaren aldeko pankartan 2 dozena ikasle eta 45 irakasle baizik ez zeudelako, eta Baionako hiritar guztiak igarotzen zirelako beren sombreiru dotoreekin pankartari so ere egin gabe. Ikasleek eskuetan eusten zuten pankarta bera, baina handiagoa zen prefetaren balkoian masta batetik zintzilik zegoen bandera frantziarra. Xabi zegoen tokitik 3 koloreen arteko juntak josita zeudela ikusezaken, hain zen handia oial ura. Eta Xabik bere txikitasuna sentitu zuen, ez berea, baizik eta bere komunitatearena,
bizitzan lehen aldiz. Bere mundu txiki hark ordea bazuen sendotasun bat edo formaltasun bat, lehenik eta behin bere inguruko pertsona heldu guztiek sostengatzen zutelako. Baina sendotasunura ezen arriskoa, biguna zen eta mugitu egiten zen Xabiren bizipenen aurrean. Baionako prefetaren egoitzaren aurreko manifestazioaren egunean, sendimendu hori areagotu zitzaion. Inondik ere, poliziak manifestari txikien aurrean paratu eta eskutuekin bultza eginez aurrak plazatik bortxaz aldentzen hasi zirenean. Harrigarria izan zen irakasleak poliziekin hitz egiteko aleginetan ikustea, eta poliziak bere kaskoen azpian gotorturik irakasleei aurpegira soere egiten ezietela egiaztatzea. Eta hori ikusita aurrakan geratzeko imintzioa egin zutenean, poliziari ez obeditzea, eta polizia nola oldartu zen gaz madarikatuarekin, eta nola erretzen zitzaizkion Xabiri begiak, eta nola egiten zuten denek lasterka errepidearen beste aldeko arkupeetara denak negarrez. Aita kateaz lotuta ikustea baino, ia harrigarriagoa izan zen Xabirentzat, polizia irakasleen aurka ekiten ikustea. Uki ezina zen giza taldea baitzen irakasleena Xabiren ezagutza mugatuan. Horregatik, irratirako iragarkia grabatzeko eskatu ziotenean, Xabik baietz esan zuen. Jakin mina zeukalako irrati bat barrenetik ikusteko, eta gainera hori egin nahi zuelako, ez bakarri bere alde, baizik eta bere komunitatearen alde. Sentimentu berria eta ederra zen beretzat, eta bere galtzerdien, jertzearen, zapaten eta galtzen, betiko kezkatik aldantzen zuena tupustean. Arreba alboan sekuzan. Es una fiesta en favor de las ikastolas de Iparralde, eta bere arrapostua. Pero, ¿habrá marcha? Por supuesto que habrá marcha. La solidaridad no está reñida con la fiesta. Isabeleren autoan, amaren eta anai arreben alboan zijoala, irratian iragarkia eman zezatela erregutzen zuen. Zein gauza ederra izango zen bat-batean bere ahotsa aditzea. Baina bidaia osoan ezen bere ahotsa entzun. Eta nahi gabe, absentzia ura irratiaren txirotasunarekin lotu zuen Xabik. Lehendik ere egona zen zenpereko lakuan. Urte hartako 3. edizioa zen, baina urte hartan inoizko jendetza handiena topatu zuten. Jendea ara eta ona, ikurrinaren kolorez apaindutako herri urrats zioen txanoa apainduta, zahatoa bezapean zintzilik, aurrak eskuetatik helduta, elkarri diosal egiten. Gogaikarria eta aldi berean etxekoa zen giro ura Xabirentzat. Txistularien eta txarangan hotza, jendearen dantza improvisatuak, pitxiak saltzeko postuak, dena zen prekarioa eta naturala. Orduan ikusi zuen Xabik parrilla. Parrilla bat, kedarrak belztua, orain kea gorantz isurtzen ari dena. Baina Xabik badaki txominek egindakoa dela, eta ez edozein parrilla. Badaki burdinazko oin astun horiek dituelako, torloiu handiekin egoki lotuak, eta oinen garaiera aldatzeko halako tximeletak dauzkalako alboetan. Txominek bereziki pentsatutakoak, eremu malkartsua denean parrilla ez dadin maldan bera edo erren geratu. Alkandoraren botoiak lertzear dauzka parrillan txorizoak erretzen diarduen gizon bibotedunak, eta zapi bat lepoan lotua. Beste gizon bat etorri zaio albora, eta zerbait esan dio belarrira. Biak hasi dira barrez. Gero, pauso batzuk aldendu da, eta berriz itzuli da sagardo botila bat eskuetan hartuta. Basoa ia belaunetan jarriz isuri du likidoa.
Osta urrezkoari bat basoaren ipurdiaren kontra txinpartaka, eta barrura sartzea kostatu zaion arren, bete du basoa erdiraino, eta txorizua erretzen diharduen lagunari eman dio. Nor da ordea Txomin izan zitekeen, baina Txominen kopia kaskar bat dirudien gizona? Txomin izan zitekeen, Txomini zegokion lekuan dagoelako. Baina tripa zahar horrekin ezingo luke inoiz Txomin izan. Kaxa utxik ikusten duen oparia zabaldutako aurra bezala sentitu da Xabi. Traizionaturik, engainaturik. Zenpereko lakuaren bazterrean dago, pago baten gerizpean, iruzurgileari zo. Errukia eta amorrua biak nazi zaskio. Nahi luke bezarkatu, nahi luke akabatu. Zein zoriontsu dagoen gizona, bere tripa gizen eta guzti urrupa batez basoa ustu eta gero. Hain dago zoriontsu, ezen Xabiri berari kutsatu baitzaio zoriona. Oianarekin topo egitea besterik ezaio falta, eguna perfektua izan dadin. Oiana ez zuen egun hartan ikusi, egun batzuk geroago baizik, jakin gabe ura izango zela azken aldia, eta azken aldia kontzeptu abstraktuegiaren esanaiaz jabetzeke zegoela artean. Orio auzora sartzeko telefono kabinaren aldamenean eman zuen arratsalde osoa zain. Han parean bazen bila bat, arrosa kolorekoa, gizon bat karraskilak mosten guraize handi batzuekin galtza motzetan. Tarteka Xabiren aldamenean jartzen zen, zuzenari ote zen egiaztatzearren, eta ondoren berriz ekiten zion adorez. Tarteka kabinan sartu eta Xabik etxera hots egiten zion Oianari, baina haren amak hartzen zion eta eskegi egiten zuen, izututa edo lotxatuta edo biak. Segituan bereizi zuen Oianaren Peugeot motorraren soinua. Tente jarri eta esku azkeinu egin zion. Sudurra gorrituta zekarren neskak, beste mundu batetik ailegatzen denaren keinu sofistikatua kaskoa eranzteko orduan. Listua irintzi zuen, ura azken eguna zela oroitarazteko hitzak ahoskatu aurretik. Ez zuen solemne, agertu nahi, noski. Baina sola gabe agertzea akabera izango zen, agur betiko. Zer izara hemen, deitzen, nori, amari, bizikletaren parrilan eraman zuen pilotalekura. Han, beti bezala, ezer berezirik egin gabe eman zuten denbora. Pailazo hiltzaileen armategiaren amaieraz hitz egin zion Xabik, baina gogori gabe. Neskaren izterrak bere izterren kontra disimuluz elkartzeko aleginean baitzebilen. Erre egiten zuten hankek elkarru unkitzen zutenean. Azken eguna dut gaur Arantxaren etxean, ostiraren kurtsoa amaituko dugu. Ezin izan zuen Oianaren keinua ikusi. Ura lurrera begira zegoen, ileak aurpegi astaltzen, baina zin egingo luke galera jasangarria egingo zitzaiola azaldu zuela. Pozik altzaude hegoaldera itzuliko zaretelako. Ez asko, zergatik, ez dakit. Azal ederrura ikusteak zeina debekuaren poderioz makurra eta lakarra bilakatzen baitzen, irrikaz eta etxipenez bete zuen. Hari musu emateko manera desberdinak irudikatu zituen. Eskutik heldu, erakarri, musu txiki bat eman, azailean, musu zuzena, neurtua, edo begirenoaren kontzertuan neska punkiak eman zizkion gisakoak, ezeak eta listu zaporekoak. Hondamendia zen ez bata ez bestea ezin ematea. Ezin lastan txiki batekin agurtu, baina gehiegi maite zuen.
maitasuna adirazi alizateko. Zer modu zaita? Galdetu zion Oianak, soa lurretik jasoz. Bege arruntak ziren, baina neskaren betazalen azpian lo egiteko sortea zeukaten. Neskaren bizitzaren igarotzea ikusteko privilegioa. Neskaren apetei segitzeko lan errutinazkoa eta aldi berean misteriotsua. Edertasunaren eta ertainkeriaren logikaz aparte zeuden. Gaztaina koloreko begi elezin haiek orain Xabiri zo egiten ziotenak. Aitaren berri jakiteko irrika esan diegiz. Eta zeurea, ongi. Maite nauzu? Horixe zen jakin nahi zuen gauza bakarra. Ahoa ireki eta bitan pentsatu gabe bota zezakeen galdera. Marrazuen ur sakonetan sartu eta haiekin igeri egiten saiatzea bezalakoa izan zitekeen. Marrazuen aginei zo egin gabe. Haien inguruan eraikitako historio basa eta pasadizo gaizto guztiak ahaztuta. Keinu batek dena betiko akaba dezakeela jakin arren. Jakiteko irrika utxagatik. Bat batean argia joan zen pilotalekuan. Ia osoa zen ilunpea. Oztan aberi zen argi beilegi batan, zeru ertzean. Xabik Oianaren gorputza sentitu zuen berearen kontra, babeseske. Eta orduan txeo hartu zen etziola ezertxo ere esango. Kontua etzela hitzak topatzea, gorputzak zirela hitz egiten ari zirenak, eta biek gauza ezberdinak esaten zituztela. Bere irrikak ez zuela islarik aurkitzen eskatilaren gorputz urrunekoan, eta ez zuela aurkituko. Eskerrak iluntzegoen, begiak malkoz bete zitzaizkiola ohartuko zen bestela Oiana. Tren geltukirako bidean, ez zekien zergatik pasatu zen Txomiren etxe aurretik. Baina, senpereko gizon bizardunaren ikuskizunak piztutako sua zen seguru, bere begi propiokin amatuta behar zuena, iruzurgilea eta oroitzapeneko Txomin biak ezberdintzeko. Iratzeak baztertuz etxeari buelta eman zion, auto zahar baten zati erdoilduen artean, eta atzeko atakatik sartu zen. Gotzonen eta Maideren maitasunerako aterpe izandako biltegi aurretik igaroz, leiotik so egiteko keinua egin zuen, poliki, deskubrituta izateko beldurez. Hortxe dago Ainara, kolakau basokada betea, gaietak parean, dorre perfektua osatzen edalotziaren aldamenean, eta marrazki bizidunak telebistan. Garzon erara moztutako neskaren burua dakusa atzetik, goiko aldean puntan azten zaizkion hileak, alkandora amarraduna, eta orain bururantz urreratzen den eskua, atzamarrez azka egiten diona belarriari, berriz maia gainean pausatzeko. Burua ezkerrera biratu du, sukaldeko atetik sartzen ari den amari begiratzeko, eta amaren espainak zerbait esanez, amaitu ezazu lehen bailen. Naiz eta den orduagatik, seguruen ez durena inora joan behar izango. Amak kartazal bat darama eskuan. Sukaldeko armarioan zutik jarri duena metalezko poto baten kontra. Eta eskua handaukala baliatuz, lore zimel bat daukan kristalezko ontzia hartu du. Atz mamiekin ukitu du lorea, eta beste aldera abiatu da, zakarrontzia ireki eta lore idora ara botatzeko. Ez daki zergatik gizon bizardunaren zain dago Xabi.
eta oin puntetan egoteagatik hankak nekatzen ari zaizkionaren, eternitatea iraungo luke antzain. Anaiarekin batera marrazki bizidunei begira, tarteka gaieta bat kolakau esnetan busti eta aurra eramaten. Topoan sartu zenean, familia baten ondoan eseri zen. Frantsesak ziren, erras atzematen zitzaien. Amak espainak pintatua zerramatzan. Aitak, ilea alde batera horaztuta, galtzerdiak zango zagarrak etzailtzera ino igota, eta bi umeak, hotzan ez isil eserita, arretatsu. Poltsa zango artean utzi zuen Xabik, eta bere portxea atera zuen handik. Leioak amaiera aldera zeukan kurba baliatu zuen arrampa bezala. Goialdetik askatzean, leioaren markoan iristatzen zen. Trena martxa jarri eta gutxira, aldamenean zioan aitak txalo egin zuen. Voilà, nous sommes arrivés à l'Espagne. Denak leioetarik begira hasi ziren. Frantziaren aldean Espaina zinez ezberdina ote zen egiaztatzearen. Xabik zeharkaso egin zion gizonari. Berna biluztu horistak, belaunetaraino igotako galtzerdiez estaliak, eta eskualerian zeudela oiu egiteko gogoa irentzin zuen. Kirol poltsaz zabaldu zuen nazioarteko zubian, Alkandoraren botoiak eta galtztako brageta lerokatu gabe zeukan polizia batek arakaz ezan. Bietatik zein oker zegoena. Alkandora seguruen. Presaka jantzi izaganatik behar bada. Baina akats ark uniformerik gabeko bere gizatasunaren itzultzen zuen, eta arrekiko beldura eramangarri bilakatzen zuen. ¿A dónde vas? A casa. ¿De dónde vienes? De la escuela. ¿Y tus padres? En casa. ¿Y tú vas solo en el topo? Sí. Pues no deberías. Se lo dices a tus padres de mi parte. Poliziak poltsa arakatzen jarraitu zuen, harik eta enekok oparitutako burdinazko auto zatiarekin topo egin zuen arte. ¿Y esto? Galetu zion. Enekoren etxe aldameneko surf dendako neska irribarretsuaren akordua etorri zitzaion Xabiri, kristalez esalitako haren irribarrea. Eta beltzaren argazki zuri beltzezkoa, ohol bustien eta sasien artean ibaian behera zedorrena. Eta txominen soslai klarionaz margotua. Salto batean etxeratzeko aleginean, azken atxean izu. Poliziaren soari erreparatu zion. Gai izango altzen burdina zatiura berak eta bere lagunek estandarazitako autoaren zati kiskalia zela ohartarazteko. Ez zeukan azti itxurarik gizonak, baina Xabik ezin zuen segur egon, eta ez zuen gezurretan harrapatzeri nahi. Antxe geratuko zen soari so eginez, noizbait gizona nekatuko zen esperantzaz, ezin hitzik ahoskatu. Harrituta zegoen, zein itxura ez deusa zeukan burdina zati txikiak, eta aldi berean zein itxura beldurgarria zuen biloz betetako esku gizen hartan. Ten cuidado, atera zuen poliziak bere gogoetatik, te puedes hacer daño. Trenera itzulitakoan, poliziaren esaldia buruan bueltaka darama oraindik Xabik. Orduan ikusi du, bera baino pitxin bat aurrerago eserita doan bikote gaztea, elkar besarkaturik. Publikoki maitatzen dute elkar, baina ez maitasuna erakusteko xedez. Ezaxola doaz, amodioaren maskorrean ezkutatuta. Aldameneko eserlekuan doan gizonak tarteka begiz jotzen ditu. Agian, Xabik berak sentitzen duen inbidiarekin. Nahikoa pinpirina dia, bi gazteak eta euskaraz ari dira. Neskak, inoiz geldoki batean ahaztuta utzitako motxila bati buruz.
eskua ahoan jarrita ematen dizkio azalpenak mutilari, irriz. Orduko tragedia txikia, gaurko txantxa bilakatua. Elkar apur bat maitekiroago besarkatzeko aitzakia. Trenaren ibili lotia sentitu nahi luke Xabik, etxerako bidea lozorroan ematearren, ahalik eta azkarren ailegatzeko, azkenean. Bueno, egun zoragarria izan da gaurkoa, arratsaldeko irakurraldia benetan esperimentu arraro izan da, zuen ahotsean liburua entzutea, eta oso ondo sentiarazi nauzue, mi esker Akelarrekoei, urtero bezala antolatzeagatik ekimen xume baino politau, eta segi izazu irakurtzen. Eta esker mila zuri, zure liburuari ere bai, zure lan ona. Eta nahi dugu eskertu, Akelarren izenean, zure afitxa, plastifikatua, ez antzeko. Eta hori bai, emateko zure bulegoan, bai janean, eta hori, etxian, edateko, etxian, hori, Akelarren pastez. Eta lan lagunak pastez. Kristina, Koldo, Gema, Miren, Xefa. Ezagutzen hau. Nik agur bat bialina nioan Blankiri ere, denek dakizue, behin da berriz liburuan azaltzen den Txomin, bere Peruren omenezko zela. Eki. Guai, badugu aperitifa antolatu behar du.